Hildo horren helburua izango da, 2023 urte hontatik aurrera, gizarte zerbitzuen arloan lan egiten dezuen profesionalentzat formakuntza eta prestakuntza tresna berri bat sortzea eta espazio bat garatzea jakintzaren, sortzen den jakintzaren elkarbanaketarako. Buenos días, decía que... Esaten ari nintzen, egun on eman nahi dizuegula, gaur hemen bildu zareten guztiei, esalan aretuan zaudeten guztiei, 120 bat lagun ditugu ere streaming bidez jarraitzen, eskerrik asko zuen parte hartzeagatik, zuen interesagatik, izlariei ere eskerrik asko. Gainera, eskerrak eman nahi dizkiogu tokiko erakundei, udaletxei eta beste erakunde sozial batzuei. Informazioa bidali diguzuelako martxan dauden ekimenaren inguruan, bakardadeak detektatzeko eta esku hartzeko esparruan. Eta eskerrak eman noski berdintasun eta justizia eta politika sozialen sailari. Guretzat lehen topaketa honek garrantzi berezia du, ze hasierako momentu bada indartu nahi den lerro batean, zerbitzu sozialen sailaren bitartez. Hau topaketa batzuk antolatu nahi ditugu prestakuntza arloan ezagutza partekatzeko, eta gainera gune bat sortu nahi dugu ikaskuntza kolaboratiboa ere bultzatzeko. Hau izango litzateke lehen topaketa, eta espero dugu datozen urteetan ere horrelako topaketak egingo ditugula aldian behin. Eta besterik gabe, esan nahi nizuen, topaketa honetan eta hurrengoetan gure asmoa da, eduki guztiak eta bideo guztiak eta sortzen diren material guztiak beatuz.euseko web horrian eskuragarri jarriko ditugu, zuek ondoren kontsultatu ahal izateko. Ez naiz programan geldituko orain, baduzue programa eskura, eta hitza emango diot lehen ekarpenari. Eta bera dugu Lide Amilibia Eusko Jaurlaritzako gizarte politiketako sailburu ordea. Hitza duzu nahi duzunean. Egunon. Egunon, denoi. Eta Nerea Melgoza sailburuaren izenean, gerotxo etorriko da bera, orain ezin izan da hasiera hontan egon, baina gerotxo etorriko da eta hitz egingo du. Baita ere gizarte politiketako sailburu ordetzako taldearen izenean, eta nola ez, behatokiaren izenean, ongi etorriak guztiak. Eta benetan eskerrak eman nahi dizkizuet, zuen interesagaitik eta parte hartzeko prest egoteagaitik. Eta bereziki, nola ez, egiten dezuten lanagaitik. Egunero egiten dezuten lanagaitik, nahi ez diren bakardade horiek ekiditzen eta aurre egiten, ez? Vuestro trabajo para responder al... Hau da, nahi ez diren bakardadei aurre egiteko lana, estrategiak eta proiektuekin oinarritzen dira eta martxan daude horietako batzuk ekimen batzuk aipatuko ditut, gero ezagutuko ditugunak sakonago. Baina pixka bat gure burua ukatzeko uste dut interesgarria dela esaldi pare bat ematea. Araba apunto. Arabako Foru Aldundiaren ekimen bada. Estrategia kolektibo bat bultzatzeko, adineko pertsonen naigabeko bakardaderi lankidetzan eta tokian bertan aurre egiteko. Ariak, bakardadeen aurreko Gipuzkoako estrategia, Gipuzkoako Foru Aldundiaren adin berri fundazioak bultzatuta. Pertsona guztiek bakardade egoeratan gaitasun eta baliabide pertsonal gehiago izan ditzaten. Bartzelonako udalak ere aspalite garatzen duen estrategia bakardadeen erronkari aurre egiteko bere aniztasun osoa. Eta, adibidez, Bizkaiko Foru Aldundiaren etxetik bezalako ekimenak etxean jarraitzea eta mendekotasuna duten pertsonen eta haien zaintzaileen bizikalitatea hobetzea bilatzen duena. Eta baita ere, ingurune horretatik bakardadea ere lantzen dute. Eusko Jaurlaritzatik nahi gabeko bakardadeen esku hartzea landu dugu ere agenda nagusia. Adinekoekin elkarlaneko gobernantza publiko sozialeko gune bat da, beste bakardadei heldu diena.
eta baita ere Euskadi Lagunkoia sustraietatik. Euskadiko udalek sailarekin batera bultzatzen dituzten adinekoekin lagunkoiak diren hirien programa bultzatzeko. Eta gogoratu, gainera, Euskadi Lagunkoiaren hamarkada bete zenean, berariaz erakusketa ibiltari bajarri genuela abian, bakardaderen inguruan, eta baita ere hemen gida batzuk landu genituela bakardadeari aurre egiteko. Hainbat proiektutan gauzatzen da bakardadea eta zaurgarritasun funtzionala eta soziala detektatu eta jorratzeko. Gizarte ekimena protagonista dela. Ejemplos de estos proyectos de iniciativa social. Eta horrelako egoerak detektatzeko eta esku hartzeko beste adibide batzuk hauek dira. Begirada adia, gizarte hauskortasun egoeran dauden adinekoei erantzun integratua, preventiboa eta proaktiboa ematea proposatzen duena. Bizkaia saretu, bakardadearen prebentziorako eskola, ikuspegi komunitari batekin bakardadearen aurkako eragileen sare bat sortzea bultzatzen duena. Bakardadeak eskolak, Araba apuntoren barruan nahi ez den bakardaderen aurka borrokatzeko prebentzioaren ikuspegitik. Teknoadineko, hauskortasun egoerei eta nahi ez den bakardadeari erantzuteko estrategia proposatzen duena. Eta zilarrezko aria. Telefono bidezko doako laguntza zerbitzua nahi ez den bakardadean dauden adinekoentzat. Ikusiko duzuen bezala, ekimen ugari daude jadanik martxan, uste dut horrelako topaketa bat beharrezkoa zela elkar ezagutzeko eta ekimen batetik eta bestetik ikasteko eta Arantxak esan duena ere egia dela. Ekimen ugari daudela, udaletxetatik abian jarri direnak, bakoitzak bere espezifizitateekin eta haiek oso hurbiletik ezagutzen baitute zein den bere udalerrietako egoera. Gizarte arazo garrantzitsu honekiko duzuen konpromisua eta dedikazioa. Zuei, hemen saretonei eta noski lanean bakoitza bere lekutikan dabiltzan guztiei. Esperientzia horiek behatuz webgunean eskuragarri egongo den mapa batean biltzen ari gara. Eta parte hartzera animatzen zaituztet. Behatokiko taldearekin harremanetan jarrita. Arantxa, Ainoa, behatuzeko web horria ezagutzen ez duzunontzat, egia esan oso horri interesgarria da. Eta gaurtik aurrera han jarriko ditugu ekimen guztiak eta sortuko diren berri guztiak ere bai. Ezagutuko duzue, segurenez, baina bazpare, behatuz gizarte zerbitzuen eremuan esku hartzen duen eragile guztien zerbitzura dagoen tresna da. Gizarte zerbitzuen euskal behatokia eta indartu egin dugu gainera legealdi honetan. Esperientziak aztertzeko, trukatzeko eta ikasteko tresna partekatua da. Esku hartzen, evidentzian eta etengabeko hobekuntzan oinarrituz politikak diseinatu eta ebaluatzeko. Con ese espíritu hemos planteado... Espiritu horrekin planteatu dugu eta eskaintzen dizuegu topaketa hau Arantxak esan duen bezala, 200 pertsona inguru parte hartzen ari garen topaketa aurrez aurre eta online ere bai. Euskal gizarteak gai honi ematen dion garrantzia erakusten du nire ustez. Bakardade nahi ez den bakardaderen arloa. Gainera partekatu egiten duguna Europako batzordearekin eta bereziki Europako batzordearekin parte hartzera animatzen zaituztet. Usten dut, probetxagarria izateko, zuen ekarpenak ere ongi etorriak izango direla eta guztien artean ikasteko gaude eta aurrera pausoak ere emateko. Y os dejo ya con Elisabet. Usten zaituztet Elisabet Casabiancarekin. Elisabet Casabianca Europako Batasunako ikerketa zentro bateratuko kide da. Eta babes zientifikoa eman nahi die politika hauei. Gau hemen laburpen bat aurkeztuko digu bakardaderen aurkako ikerketa zentro bateraturen analisiaren gaurdainoko laburpen eta ondorio nagusiak. Elisabet, atsegin handia da zu hemen egotea, eskerrik asko hemen egoteagatik eta zure ekarpenagatik. Eskerrik asko guztiei.
slides. So yes, good morning everyone. Egunon, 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 ikerketa zentro bateratuaren taldearen izenean. Eta gustatuko litzaidake eskerrak ematea antolatzaileei, gonbidatu nautelako, eta gainera aukera eman baitigute ikuspegi orokor bat, eta IZB-ren bakardaderen arloko eskuhartzei buruz egin dugun azterketaren gaur arteko ondorio nagusiak aurkezteko. Eta ezagutzen ez duzuen ontzat gure erakundea, labur-labur esango dizuet, ikerketa zentro komuna, Europako batzordearen barneko ikerketa zentroa dela. Eta probetan oinarritutako aholkularitza zientifikoa eta Europar Batasunaren politika babesten ditu. Gaur ekitaldi honetan, zientzialari sozial gisa parte hartzen dut, gaurko eztabaidari dagozkion elementuen berri emateko. Hona hemen nire aurkezpenaren gai zerrenda. Lehenik eta behin, labur-labur aurkeztuko dut gure zentroak bakardadeari buruz egin duen proiektua. Uste dut oso interesgarria izango dela entzuleentzat, gaur hemen bildu diren entzuleentzat. Ondoren bakardaderen aurkako esku hartzei buruzko gure zentroaren azterketaren elementu nagusiei buruz hitz egingo dut. Orain arteko zenbait ondorio barne, noski. Eta gainera nire hitzaldia amaitzeko, etorkizun hurbilean zer datorkigun o zer etorriko den aipatuko dut. Bueno, gauza asko benetan emozionanteak eta ziur nago interesgarriak izango direla hemen elkartu zareten guztiontzat. Bueno, lehenik eta behin denok orrialde berean egon gaitezen eta puntu berean egon gaitezen, utzidazue lehenik eta behin bakardadearen kontzeptua definitzen, mundu guztia ados egon dadin eta gaizki ulertuak saihesteko. Bakardadea sentimendu subjektibo ikaragarria eta deserosoa da. Eta gizarte interakzioaren kalitatean eta kantitatean asebete gabeko premia gisa definitzen da. Hori dela eta batzuetan zaila da bakardadean neurtzea, naiz eta inkestetako galderetan oinarritutako eskalak egon daude. Beraz, horrela definituko genuke bakardadea. Inork galderari badu honen inguruan, noski planteatu ditzakezue eta saiatuko nintzateke auzi hauetan gehiago sakontzen, baina orain besterik gabe aurkezpen laburtu bat egin nahi dut. Beraz, beste alde batetik, sensazio hori esperimentatu dezakegu baita ere isolatuta ez gaudenean fisikoki. Beraz, garrantzitsua da nabarmentzea bakardadea senti daitekela isolatuta ez dagoenean ere, hortik dator bakardaderen eta isolamendu sozialaren arteko aldea. Gainera, bakardadea unibertsala da, edozein pertsonari eragin diezaioke, adina, sexua, estatus sozioekonomikoa eta bar gora bera. Eta gainera, garrantzitsua da azpimarratzea, karga badela, bakardadea osasun eta gizarte karga handia da, izan ere ikerketak erakusten duenez, bakardadeak ondorio ugari ditu norbanakoaren osasunean, baina baita gizarte kohesioari eta komunitatearen konfiantzari ere eragiten die. Eta, beraz, garatzen ari gara proiektu bat, bakardaderen inguruan, gure zentroaren barruan, ikerketa zentro bateraturen barruan, eta ondoren azalduko dut. Beraz, gure zentroaren txosten baten araberan, 2021an argitaratu zena, 2020ko lehen hilabetean, Europarren 25% adierazi zuten bakarrik sentitzen zirela denboraren erdia baino gehiago. Zifra hori 2016koarekin alderatzen bada, orduan Europar Batasuneko herritarren 12% bakarrik sentitzen zen bakarrik denbora erdia baina gehiagoan. No jakina, COVID-19 pandemian izandako urruntze sozialak eta itxialdeek lehendik zegoen arazoa areagotu besterik ez dute egin. Naiz eta denok sentitu garen bakarrik gure bizitzako uneren batean,
erregistratu ditugun bakardade mail hauek benetan kezkagarriak dira. Zergatik axola behar digu honek bakardadeak? Zergatik hartu barko genituzke kontuan zifra hauek? Ikerketak erakusten du, arrazoi asko daudela bakardadeak arduradun politikoen arreta merezi izateko. Beraz, kontutan hartu beharreko auzia iruditzen zaigu bakardadea, gainera hainbat osasun arazorekin lotzen da, eta horren ondorioz, pertsona gizartearekiko loturarik gabe senti daiteke, eta ez dira hain motibatuta egoten jarduera zibikoetan parte hartzeko. Zer egin daiteke Europako politikaren esparruan 2021ko udan, Europako Parlamentuaren ekimenez, gure zentroak enplegu gizartegai eta gizarteratze zuzendaritzan nagusiarekin lankidetzan, Europar Batasuneko bakardaderen jarraipena egiteko proiektu berri bat jarri zuen abian. Helburua proba eta ezagutza gehiago biltzea da. Bakardadea bultzatzen duten faktoreak hobeto ulertu ahal izateko. Baita hoiek osasunean eta gizartean dituzten ondorioak ere bakardadeari eta gizarte isolamenduari buruzko erabakiak hartzen laguntzeko. Suika lehendakari ordeak berak gertutik jarraitzen du proiektua berak esaten duen bezala eta hitzez hitz aipatzen du bakardadearen eta gizarte isolamenduaren arazo konplexu eraginkortasunez heltzeko lehenik eta behin erabat ulertu behar ditugu. Proiektuak hainbat jarduera biltzen ditu, eta berela itzuliko gara horretara aurrerago. Eta aurrera ikusia dago 2024an amaituko direla. Beraz, zeintzuk dira proiektuaren elementu nagusiak? Bueno, asko dira, beraz, hasiko gara esaten, hau dela Europar Batasuneko osoko bakardadeari buruzko lehen datu bilketa. Landa lana 2022aren amaieran egintzen. Emaitzak laister argitaratuko dira. Eta aurrerago ere gustatuko litzaidake xetasunen bat ematea honen inguruan. Gainera aipatu nahi dut, bakardaderen jarraipena egiteko web plataforma bat sortu dela Europar Batasunaren barruan. Eta gainera aipatu nahi nuke, bakardaderi buruzko analisi bibliografikoak, txosten politikoak, eta ikerketa dokumentuak argitaratu ditugula eta argitaratzen jarraitzeko asmoa dugula. Gainera, gai honen inguruan ere sentsibilizatzen eta sustatzen dugu lankidetza. Adibidez web mintegiak antolatzen ditugu, esku hartzen eraginkortasunari buruzko aditu nabarmenekin. Gainera aldizkako bilerak alderdi interesdu nagusiekin, adibidez OMS-erekin, GILC-erekin, bakardadari eta konexiori buruzko ekimen globalarekin, eta baita ere prestatuta dugu konferentzia goi mailako bat, bakardaderen inguruan, enpleguaren zuzendaritza nagusiak antolatua 2023ko ekainaren 6an aurten. Informazio gehiago emango dut honi buruz aurrera xeago. Eta gainera aipatu nahi dut, bakardaderen aurkako esku hartzei buruzko ikerketa horixe izango baita nire hurrengo diapositiben gai nagusia. Eta nola nahi ere, informazio gehiago lortzeko eta horrekin lotutako argitalpenak eskuratzeko web orria kontsulta dezakezue. Xet, hago arkituko dituzue. Ondoren, ze esku hartze egiten diren aipatuko ditut. Bakardadearen esku hartzen barruan 3 jarduera nagusi dira hain zuzen ere aterki horren azpian daudenak. Alde batetik, jadanik komentatu dudan bezala, bakardaderen aurkako esku hartzen eraginkortasunari buruzko berrikuspen bibliografikoa argitaratu dugu. Hain zuzen ere errebisio hau argitaratuta dugu gure web horrean. Gainera, bigarren elementua bakardaderen aurko esku hartzen kartografia edo mapa izan da. Eta hirugarren elementua esku hartzetan adituekin egindako elkarrizketak izan dira. 3 elementuak konektatuta daude eta baten analisiak eta emaitzek beste biak elikatzen dituzte. Sakondu dezagun orain elementu hauetan banan.
Hasiko gara bakardadearen aurkako esku hartzen eraginkortasunari buruzko bibliografia berrikuspenarekin. Ederki ba. Hauxe egin genuen bakardadearen aurkako esku hartzen eraginkortasunari buruzko bibliografia berrikusi genuen. Horretarako lan hori Bochumeko Ruhr Unibertsitateko Alin Beckerskesekin eta Koloniako Kirolaren Alemaniako Unibertsitateko Susan Bucherekin lankidetzan egin zen. Ikuspegi zientifiko bat eman nahi geniolako ikerketa honi. Hain zuzen ere bakardaderen garrantzia eta isolamendu sozialaren inpaktua aztertzeko. Eta baita ere, esan dudan bezala, Alin Beckerskekin parte hartu zuen. Guztia aurkitu dezakezue gure web horrian. Eta nahi izan ez gero, jeitsi. Gainera, galdera funtsezko bat zegoen erantzun nahi genuena berrikuspen bibliografiako hau egiterakoan. Hau da, ea benetan eraginkorrak diren esku hartzeak bakardadea murrizteko eta baiezkoa bazen erantzuna zemotatakoak ziren. Horregatik, berrikuspen orokor bat egitea erabaki genuen lotutako literaturaren sintesi mailarik altuena. Beraz, zeuden probak aztertzen ari gara, eta ia berrikuspen sistematikoren eta meta-analiziren emaitzak labur bildu ditugu diapositiban erakusten den triangeluan bezala. Hori izan zen ikuspegia eta erabili genuen metodologia. Garrantzitsua da, esku hartzea hitz egiten dugunean, ulertzea zer den esku hartze bat. Eta zentzu horretan, harrigarria bada ere, azterlan batek ere ez zuen esplizituki definitu bakardadearen aurkako esku hartzea zer den. Harrigarria badare esan dudan bezala. Ondorioz, hauxe egin genuen pertsona bakartiei zuzendutako neurrien eraginkortasuna ebaluatu zuten azterlanetan zentratu ginen. Bakardadea arinduz haien ongizatea eta haien bizikalitatea hobetzeko bakardaderi aurre eginez. Halare batzuetan biztanleri hartzailea ez dago argi. Ez dakigu norentza den eta horrek prebentzio eta arintze estrategiak konbinatzea ekartzen du. Eta bigarren urrats gisa baliagarria da ulertzea ze esku hartze mota dauden bakardadearen aurka. Hainbat esku hartze mota proposatzen dira bibliografia zientifikoan, eta zenbait azterlanek hoien eraginkortasuna aztertu egin dute. Bakardade egoera hoiek arintze aldera. Diapositibako kuadroak hainbat egilek proposatutako esku hartze moten kategorizazioak laburbiltzen ditu. Hau da, arlo akademikoko proposamenak dira, baina adibide ezagunenetako batzu baino ez ditut erakusten, baina ez dira datu exhaustiboak edo guztiz zehatzak, beste kategorizazio batzuk ere proposatu baitira torren inguruan ikertzen jarraitzen baita, beraz besterik gabe adibide ezagunenak jarri dizkizuet. Gainera bakardaderi aurre egiteko esku hartzeak polifazetekoak izaten dira, eta hainbat mailatan gertatzen dira, kategoria desberdinetakoak eta hoien faseartekoak izan daitezkelarik. Nabarmendu nahi nuke gure azterketarako ez dugula esku hartzearen kategorizazio espezifikorik erabiltzen. Bibliografia laburbildu genuen eta esku hartzen eraginkortasuna aztertu genuen talde hartzaile eta esku hartze mota desberdinentzat. Adibidez, gure lanean komunitatean oinarritutako esku hartzeak aurkitu ditugu, bakardadeari heltzeko ikuspegi zabalagoa eta integratuagoa dutenak. Hala ere, oinarri komunitarioko esku hartzeen kasuan, ebaluazioa zailagoa da. Eta horregatik, ikerketa diseinatzeko egokiak diren esku hartze espezifikoetan mugatu eta gotan oinarritzen dira azterlan asko. Kasu honetan, ikerketaren eta errealitatearen arteko nolabaiteko dekalaxea edo
deskonexioa ikusi dugu. Zail delako ebaluatzea esku hartze mota batzuk. Hirugarren urrats gisa gure lanean garrantzitsua izan zen jakitea nola neurtzen den esku hartzen eraginkortasuna. Eraginkortasuna neurtzeko nazioarteko arauak ditugu, nazioarteko estandarrak hala ere ez dira aplikatzen bakardadearen aurkako esku hartzei buruzko egungo ikerketan. Beraz, izan badira, baina praktikan eraginkortasuna hainbat ikerketa diseinuren bidez ebaluatzen da. Eta horregatik izan ditezke bai kualitatiboak, adibidez, parte hartzaileen arteko galdetegia izan daiteke, baita ere kuantitatiboak, adibidez esku hartzearen aurretik eta ondoren talde bakar baten emaitzak alderatu daitezke, horrela egin daiteke. Eta gure berrikuspen bibliografikoan eraginkortasuna ebaluatzeko ikuspegi kualitatibo eta kuantitatiboa aplikatzen zuten azterlanak sartu genituen. Hau da, eraginkortasuna neurtzeko orduan. Eta gure irismena ikerketa diseinu espezifiko bat aplikatzen duten azterlanetara mugatzeak egungo literaturatik sortzen diren funtsezko ikuspegiak galtzera eramango gintuzke. Horrela, bakardadea murrizteko eta norentzat funtzionatzen duen ulermena mugatuz, horregatik kontutan hartu genituen ikerketa diseinuak. Gainera, kontutan hartu behar dugu ausazko saiakuntza kontrolatuak, gehiegi simplifikatuz esku hartzearen eraginpean dagoen talde baten emaitza eta esku hartzearen eraginpean ez dagoen talde baten alderatzen dira, eta esku hartzen eraginkortasuna egiaztatzeko urrezko patroia izaten dira. Baina oso azterlan gutxik aplikatzen dute tresnau, entsegu eta errore ausazkoen proba. Zer ikasi dugu berrikuspen honetatik bakardadearen aurkako esku hartzen eraginkortasun orokorrari dagokionez? Ara, lehenik eta behin, berrikuspen sistematikoetan eta meta-analisietan esku hartze gehienek bakardadearen murrizketen berri eman zuten eta eraginkorrak izan ziren bakardade sentipen hori uxatzeko. Albistea pozgarria da, bai zerbitzu hornitzaileentzat, bai erabiltzaileentzat eta noski finantzatzaileentzat. Hala ere, ondorioak oso heterogeneoak dira talde hartzailearen eta esku hartze motaren arabera. Oraindik ez dakigu ze esku hartze diren eraginkorrenak, ez da norentzat ere diren eraginkorrenak. Eta hori gertatzen da informazioa oraindik ez dugulako osorik. Zeintzuk dira emaitza nagusiak hartzailei dagokionez? Aztertutako azterlan gehienek adineko helduei buruzkoak dira. Hau da, helduen ingurukoak eta ondorioztatu dugu esku hartze gehienak eraginkorrak direla bakardadean murrizteko orduan adineko pertsonengan. Adin talde horrentzat, ikerketa berrienek teknologian oinarritutako esku hartzeetan oinarritzen dira. Esate baterako tabletak erabiliz, sare sozialak, nolabaiteko konexioa sortzeko, harremanak eragiteko, kontaktuak berrartzeko adiskidetasunekin, kontaktuan egoteko familiarekin. Ikusten dugu, hala ere, emaitza desberdinak, eraginkortasunari dagokionez teknologia erabiltzeko moduren arabera. Adibidez, komunikabide sozialek bakardadea murriztu dezakete dauden harremanak hobetzeko eta sare sozialak zabaltzeko erabiltzen direnean, hau da pertsonak jadanik sare batuenean. Baina bestalde, ingurune sozialak bakardade maila handiagoarekin lotzen dira mundu errealeko jardueretara leku aldatzen direnean, nolabait esateko. Hau da, ordezkatu egiten direnean kalean egin ditzakegun jarduera gure etxetik ateratzen garenean. Orduan, ematen du denbora gehiago pasatzen dugula pantailaren aurrean. Eta ikusten dugu ere beste talde hartzaile batzuk ez daudela ondo ordezkatuta bibliografia. Adibidez, oso azterketa gutxi egin dira haur eta nerabeen inguruan. Adintalde horretarako eskura dagoen bibliografiak erakusten du esku hartze mota desberdinak
eraginkorrak direla. Baina, diodan bezala bibliografia oso urria da, kasu honetan, haurretan erabeen inguruan. Eta esku hartze motari dagokionez, zeintzuk diren emaitza nagusiak berrikusitako literaturaren arabera, badirudi tratamendu psikologikoko esku hartzeak, badibidez entrenamendu kognitibo soziala, eta gizarte laguntzako esku hartzeak, adibidez kontaktu erregularrak, arreta edo konpainia eskaintzea, etorkizun handia duten ikuspegiak dira adin taldeetan bakardadea murrizteko. Sare sozialen erabilerak eta jarduera sozialen estimulazioak ere bakardadearen murrizketan eragina dutela erakusten dute. Naiz eta inpaktua edo eragina txikiagoa izan. Ez dugu alderik aurkitu ingurune individualen eraginkortasuna globalean, talde ingurunen aldean edo haiekin konparatuz. Hau da, esku hartzea pertsona individual bati zuzentzen zaionean edo talde bati zuzentzen zaionean. Hala ere, berrikusitako literaturatik abiatuta, ezin da esku hartze mota baten nagusitasuna identifikatu. Hau da, eraginkorren den bat besteekin konparatuz. Lehen komentatu dudan bezala esku hartzeari buruzko informazio asko falta da. Eta horrek eragotzi egiten du eraginkortasuna ote dagoen bera bat ulertzea. Hala ere, bai atera ditugula ikaskuntza batzuk, ondorio nagusi batzuk eta haien berri eman nahi dizkizuet. Berrikuspen honen kasuan hainbat hutsune identifikatu genituen ikerketan. Batez ere bakardaderen aurkako esku hartze gehienak banakako eta harremanezko esku hartzeetan oinarritzen zirela ikusi genuen. Eta gutxiago dakigula ze eraginkortasun dagoen maila komunitarioan, gizarte mailako esku hartzen eraginkortasunean, bai eta inguru espezifikoei buruz ere eskolan adibidez. Baita ere berrikuspenearen barruan bakardadearen eta haren eraginkortasunaren aurkako esku hartzeak ikertzen dituzten argitalpenetan eskuragarri egon beharko luketen elementuen zerrenda proposatzen dugu. Gure ustez gehienak falta dira. Eta horregatik, ebaluazioak hobetzeko, hauxe behar dugu ikerketa sistematikoagoa eta kalitate handiagokoa. Eta helburu horretarako, ebaluazioetarako jarraibide espezifikoak ezartzeak ze esku hartzen mota diren eraginkorrak eta norentza diren hobeto ulertzen lagunduko liguke. Beharrezkoa da epe luzerako jarraipena egitea eta hobeto ulertzea bakardadearen aurkako esku hartzen iraunkortasuna. Adibidez, ekimen bat jartzen da eta urtebetera ebaluatu dezakegu ze gertatu den. Ze aldatu den? Zer aldatu den oinarrian esku hartzeetan pertsona hauengan, bakardadego erantzeuden pertsona hauetan garrantzitsua da epe luzea ere sartzea, garrantzitsua da ere eskalatzea ikustea zer ari den funtzionatzen. Eta horretarako beharrezkoa da informazioa trukatzea, zerbitzu hornitzaileen eta erabiltzaileen artean, baita ikertzaileen eta arduradun politikoen artean ere bai, jakina. Eta azterlanetatik ondorioztatzen da hainbat inplikazio politiko badaudela. Berrikusitako literaturan oinarrituta, gure iradokizuna da herrialdeei egiten diegun atalase txikiko ikuspegi sorta bat eskaintzea. Talde hartzaileen beharretara eta sarbide bide simplifikatuak dituzten egoeretara egokitzeko. Bakardadea pairatzen duten pertsonen parte hartzea sustatzeko eta aldi berean estigmatizazioa saihesteko. Gainera, epe luzerako planteamenduak hobetsi egin behar dira unean uneko neurri puntualak baino. Nazio maila estatalean, nazio mailan, eskualde mailan ikuspegiak faktore kulturala kontuan hartu behar dituzte. Hau da, herrialde batean funtzionatzen duenak beste batean ez funtzionatzea gerta daiteke.
baita arrisku talde espezifikoei zuzendutako esku hartzeak ere. Eta zehatzei ere. Azkenik, baina ez horregatik garrantzi gutxiagokoa, funtsezkoa da ebaluazio sistematikoa bultzatzea. Funtsezkoa iruditzen zaigu, jakin behar dugu esku hartzeak funtzionatu duen edo ez. Berrikuspenak literatura akademikoaren ikuspegi orokorra eskaintzen du esku hartzen eraginkortasunari buruz. Baina jakin eta ulertu nahi genuena zen, zer ari zen gertatzen tokian bertan bakardadeari aurre egiteko orduan. Horregatik, Europar Batasunean bakardaderen aurka dauden esku hartzen inventarioa edo zerrenda egitea erabaki genuen. Eta nik aurkeztuko dudana orain degustazio txiki bat besterik ez da. Izka-mizka batzuk besterik ez dira. Garrantzitsua da ezagutzea nola aurre egiten zaion bakardadeari Europar Batasunean, garrantzitsua da. Baina mapa honek ere profesionalekin praktika partekatu eta esku hartzeak diseinatzen eta gauzatzen lagundu nahi du. Beste arrazoietako bada ulertzea nola zer ari den funtzionatzen eta nola bakardadeari aurkako borrokan eta baita ere egon daitezken hutsuneak antzematea da. Azken helburua izanik politikak egitea. Politika informatuak hain zuzen ere. Nola egin dugu mapa hau bakardaderen aurkako ekimenetan? Batez ere interneteko ikerketa dokumental bat egin dugu. Horretarako webetan oinarritu gara. Hasieran herrialdeko hizkuntzan gako hitzak erabiltzen ditugu. Eta hurrengo urrats gisa esku hartze batek bestera eramaten zuenez, txosten garrantzitsu batek zenbait esku hartzea aipa zitzake. Esan dezakegu sormen maila altua izan genuela adimena nahiko irekia ikerketa lan hau egin ahal izateko. Eta hemen azpimarratu nahi dut esku hartzearen definizioa eta berrikuspen bibliografikoan aplikatutakoa desberdinak direla. Guk bakardadari heltzeko helburu espezifikoa duten esku hartzeak kontuan hartu genituen. Adibidez, COVID-19 pandemiarekin lotutako esku hartze puntualak ez dira mapa honetan sartzen. Eta gainera osasun mentaleko eta sozialeko gaia jorratzen dituzten eta esku hartzeak sartzen dira. Bakardadean inplizituki eragina dutenak, adibidez zahartze aktiboko ekimenak. Izan ere, erakundek estrategikoki aukera dezakete bakardade terminoa erabiltzea saiestea, estigmatizazioa saiestu ahal izateko, hori kontuan hartu behar izan genuen. Eta gainera oso kontuan izan genuen ekimen horiek baztertzeak bakardaderi heltzeko praktikei buruzko funtsezko informazioa galtzea ekar lezakelako. Eta mapa honetan ez daukagu zerrenda osoa egiten diren esku hartze guztien zerrenda zehatza ezinezkoa litzateke. Baina horietako kopuru adierazgarri bat sartu dugu. Aurrego ikusiko ditugu. Eta gainea badakit gaur goizean bertan bakardaderen aurkako esku hartze gehiagoren berri izango dugula. Eta pozik gehituko ditugula datu basea eguneratzen dugun bitartean. Noski. Eta esku hartze gehigarriren bat baduzue, eta nahi baduzue gure datu basean sartzea, gure mapan, jar zaitezte gurekin harremanetan, helbide elektroniko batean, eta horrela guk sartu ahal izango dugu hurrengo eguneratzean. Ederki, egindako lan honetan repositorioa online dago eskuragarri, errepositorio hori bizia da eta horrek esan nahi du aldian eguneratu egiten dugula. Eta identifikatutako esku hartze guztien zerrenda jasotzen du. Bai herrialdeka, talde hartzaileka, esku hartze mota ere bai, erakunde mailak egin duen,
zeinek jarri duen martxan programa, eta klik egiten dugunean interbentzio batean, informazio gehiago agertuko da eskuinean, hemen ikus daiteke eskuinaldean. Eta baita ere, esteka bat agertzen da web horri ofizialera, esku hartzearen gain klik egiteko, edo erabilgarri dauden beste baliabide batzuen berri izateko. Gainera, estatistika deskribatzaile erraz batzuk ere baditugu. Adibidez, 328 ekimen ditugu mapeatuta. 297 agenteren eskutik, eragilenen eskutik, eta esate dudan bezala, errepositorio hau ez da erabateko, ez da zehatza oztopo linguistikoak argitu ditugu, noski, webean oinarritutako ikerketarekin identifikatutako zailak diren eskala txikiko ekimenak ere daude, eta berriz ere aipatu nahi dut, ikusi dugula esku hartze gehienak adineko helduei zuzentzen zaizkiela. Hau da, identifikatutako esku hartzen 10% baina gutxiago gaztei zuzenduta daude. Horrek kezkagarria da gazteen bakardaderi buruzko ikerketa eta horrek nerabentzat epe luzera dituen ondorioak kontutan hartzen badira. Eta gainera, erakunde motari dagokionez aipatu nahiko nuke esku hartze gehienak gobernuz kanpoko erakundek egiten dituztela. Pertsonak harremanetan jartzen dituzte esku hartze mota ezagunekin eta ondoren baita ere ikusten dugu, hainbat aldiz esan dudan bezala, adineko helduei zuzenduta zeuden eta bakardadea eta gizarte isolamendua oso lotuta dauden egoera horietan. Eta gainera ikusi genuen pertsona konektatzea esku hartze askoren elementua izan zela. Beste talde hartzaile batzuei zuzenduta. Askotan oso zaila zen kategoria bakar bat esleitzea esku hartze batin. Gainera, esku hartzen hainbat adibide ditugu, mapeatu ditugunak, hemen ditugu adibide batzuk pantailan. Adibidez, Frantzian Pobeko hiriak bere plana du bakardadearen aurka. Eta adibide ona da bakardadeari nola heldakioken udal mailan, komunitateri eskaintzen zaizkion zerbitzu publikoen ikuspegi integratzaile baten bidez. Adibidez, Bartzelonan, bakardaderi aurre egiteko beste udal estrategia bat jarri dute abian, ekintza plan batekin eta epe jakin batzuekin. Bueno, ez dut horri buruz xehetasun handirik emango, badaki delako Bartzelonako ordezkariak gurekin daudela gaur. Eta hiriaren bakardaderen estrategia hitz egiten zingo dikutelako urrengo panelean. Eta gero dugu adibidez ekimen bat Finlandian, Helsinki misio du izena, banakako ingurunean bakarrik dauden pertsonei laguntza psikologikoa eskaintzeko. Gobernu erakunde bada, gobernuz kanpoko erakunde bada, ere beretan Joinas, gazteen bakardaderean lokoko borroka egiten duen GKE bat da, talde ikuspegia erabiliz eta parte hartzaileen gizarte trebetasunak indartuz Danimarkan, Bolberg online foro bat dugu, non erabiltzaileek interes komunetan oinarritutako harreman sozial eta komunitate berriak sor ditzakete. Eta gero dugu abian dagoen proiektu bat, Recetas du izena, helburua bakardadea murriztea da naturan oinarritutako gizarte preskripzioa aplikatuz. Hainbat herrialdetan daramate aurrera. Zer ikasi dugu orain arte gure mapatze ariketatik jakin dugu Europar Batasunean askotariko esku hartzeak daudela bakardaderen aurka. Gehienak adinekoei zuzendutakoak eta gehienetan gobernuz kanpoko erakundek egindakoak. Eskala txikiko esku hartze asko dira identifikatzen zailak direnak eta gainera oztopo linguistikoak egoten dira, gainditu ezin ditugunak, esku hartzea konplexuak eta polifazetekoak dira. Kategoria desberdinetan sailka daitezkenak. Gainera, gaztei zuzendutako esku hartze gutxiago daude. Eta gainera ikusi dugu, ekimen batzuek parte hartzaileen artean bakardadean murrizteko orduan duten eraginkortasuna ebaluatzen dutela. Metodo kualitatiboen edo kuantitatiboen bidez. Eta gero gaina ikusi dugu, GKEei interesatzen zaiela esku hartzeak ebaluatzea. Baina kasu batzuetan finantzaketarik ez dagoenez hori ez da posible izan. Eta gustatuko litzai guke berriz ere azpimarratzea ze garrantzitsua den ebaluazioa sartzea gure politika barruan. Eta gure azken elementua
eskuartze analizi honen barruan, bakardaderen aurkako bakarren aurkako eskuartzen gure azterketaren 3. eta azken elementua adituekin egindako elkarrizketak dira. Elkarrizketa hauek 2022ko udan egin ziren, 26 adituri egin genizki. Zergatik erabaki genuen elkarrizketak hauek egitea adituekin? Bibliografian oinarrituta, oraindik ere zalantza asko daudelako, eta probak egiteko lekua gelditzen dela uste dugulako oraindik. Gainera egunero bakarrik lan egiten duten aditu batzuekin hitz egin ondoren, konturatu ginen balio erantsia eman zezaketela tokian bertan iritziak eta esperientziak zuzenak biltzeak. Enaiz orain xehetasunetan sartuko metodologiaren inguruan, baina lehenik eta ben esan nahi nuke definizio bat egin nahi izan genuela aditua definitzeko. Beraz, gure aditu definizioa bakardaderen aurkako eskuartzeak diseinatzen edo gauzatzen dituzten sektore guztietako profesionalak dira. Hau da, beraz, bakardaderen aurkako eskuartzeetan tokian bertan lan egiten duten pertsonak dira. Online egin ziren elkarrizketa erdi egituratuak eta gure azterketa metoda gaikako analisia izan zen. Datu kualitatiboen barruan esanai ereduak identifikatu aztertu eta interpretatzeko aukera ematen duena. Eta zer jakin nahi genuen elkarrizketa hauen bitartez? Bueno, alde batetik nahi genuen pertsona hauen iritzia jakin, eskuartzetan parte hartzen duten pertsona hauen iritzia, ze faktore izan ditezken garrantzitsuak. Eta gainera interesatzen zaigun jakitea ze erronkaekin erkutzen dituzten, nola gainditzen dituzten, eta jakin elkarrizketek aukera eman zuten norberaren eskuartzeak hobeto ezagutzeko. Eta horietako asko mapatze ariketaren bidez bilduta genituenak. Eta elkarrizketatutako pertsonei dagokienez, laginan 26 pertsona zeuden, Europar Batasuna osoan, baina ez estatukide guztietakoak. Europar Batasuneko estatu batzuetan ez genituen elkarrizketak egin. 18 emakumeak ziren eta 8 gizonezko. Eta gure helburua etzen lagin zehatz bat izatea, baizik eta ezagutza sakonak biltzea eskuartzearen arrakastari laguntzen zioten ezaugarriak ulertu ahal izateko. Elkarrizketatuak hautatzeko gure planteamendua eskuartzearen hartzailea zen taldean oinarritu zen. Eta pertsona gehienak, aditu gehienek eskuarte hartzetan lan egin zuten, baina beti adinekoekin. Eta lan eraginkor bat egin genuen gazteken eskuartzek egiten zituztenekin ere elkarrizketatzeko. Eta informazio asko bildu genuen oso interesgarria, oraindik ere lanean ari gara jasotako informazio guztia aztertzen. Berroen orrialde inguru ditugu, transkripzioa eginda ditugu, ikuspegi interesgarri askorekin transkripzioak egin baititugu. Eta barkatu baina konexioa galdu dugu. Itzuli da, izlaria. Bi gai ditugu, garrantzitsu eta identifikatu ditugunak, behin eta berriz aipatu zirenak elkarrizketa hauetan, eraginkortasunari buruz hitz egiten zenean eskuartzean. Alde batetik, hitz egiten zen konexioaz, ze garrantzitsua zen erabiltzailearentzat entzuna izatea, laguntza jasotzea, hau da pertenentzia sentimendu bat sortzea, jakitea, ez zeudela bakarrik beren bakardadea. Eta baita ere azpimarratu behar da inklusibotasuna, hau da inklusibitatea, ze garrantzitsua den estigmatizazioa saihestea, eta ze garrantzitsua den komunikazio inklusibo bat egitea, eta programa jarraitzeko erraza izan behar duela, eta guztiontzat doakoa izatea noski. Bada beste arlo bat, asko eztabaidatu zena, adituen aldetik eta zerikusia zuen norberak bere kontu egiten zuen lanari buruz. Hau da parte hartzaileak zer egin dezakeen bere kabuz. Hori funtsezkoa da. Zehaztea ze eraginkortasun lortzen dugun esku hartze batean. Horretarako erabiltzaileak
prest egon beharko luke bere bakardade egoera onartzeko, prest egon behar du gainera laguntza hori jasotzeko, emozioak prozesatzeko, esperientzia zailak kudeatzeko, beste funtsezko gai bat izan zen konfiantza sortzea. Hau da, esku hartzean konfiantza sortzea, ekimen puntualen ordez eperuzerako koherentzia eta ikuspegiak izatea, esku hartzean norbanakoen beharretara egokitzea, eta bideratzaileen zergina ere. Horiek dira elementu batzuk azpimarratu ahal izan ditugunak, ekimenen barruan, ekimen eraginkorren barruan, baina lan hau egiten jarraitu nahi dugu, aztertzen jarraitu nahi dugu informazio guztia nolabait aztertzeko. Eta garrantzitsua da gainera informazio hau lortzea, oinarrizko eta oinarritutako informazioa gure esku hartzetan erabili ahal izateko eta benetan eraginkorrak izan daitezen. Garrantzitsua da gainera elementu kuantitatibo eta kualitatiboak izatea. Adibidez, konfiantza sortzea eta pertenentziaren sentimentua ere areagotzea. Hau da, zailagoak izan litezken ebaluazio kuantitatiboagoetan iristeko. Eta horrek lagundu zigun ulertzen ze bakardade egoerak egon daitezken gure inguruan, adibidez adineko pertsonekin lan egiten duten profesional gehiago nabarmendu zuten harreman sozialak eraginkortasunerako duten garrantzia. Gazteekin lan egiten du profesionalek berriz gizarte trebetasunak eta bakardadearen beste arrazoi batzuk landu zituzten kontaktu sozialetik harago doazenak. Garrantzitsua izan da baita ere hainbat herrialdetako informazioa jaso ahal izan duguna eta gainera ikusi ahal izan dugu kultur faktoreak inpaktua duela eta horrela definitu ahal izateko gure interbentzioak. Gainera kasu guztietan azpimarratu egintzen esku hartzea koordinatuta egon behar dutela, kolaborazio barruan egin behar dela. Hori oso lotuta dago esku hartzearen arrakastarekin, baina baita bakarrik dauden pertsonen artean konfiantza sortzearekin ere. Gainera asko ikasi genuen ebaluazioan inguruko ikuspuntu eta esperientziai buruz. Esku hartzea batzuek ebaluazio metodo oso zorrotzak erabiltzen zituzten. Eta beste batzuek berriz aldaketak ikusten zituzten parte hartzaileen portaeran edo zuzeneko informazioa jasotzen zuten. Beraz, hori guztia kontuan hartzekoa. Lan horrek aurrera jarraituko du eta herrikaz gaude aurrerago zuekin emaitzak gehiago partekatzeko. Esan dudan bezala lehen ekainaren 6an Europako Batzordeko Enplegu Gizarte Gai eta Gizarteratze Zuzendaritza Nagusiak goi mailako konferentzia bat egingo du Bruselan. Konferentzia online izango da ere bai eta amaiera emango dio Europako Parlamentuaren bakardadeari buruzko proiektu pilotuari eta Europako Batzordearen ikerketa zentro bateratuarekin batera gauzatutakoari. Eta beraz, emaitzak eta ondorioak emango ditugu bertan, parte hartzera gonbidatzen zaituztegu, ekitaldiak formatu hibridoa izango du esan dudan bezala, eta beraz, hemengo helbide honetan izena emateko aukera izango duzue. Eta konferentzia honetan adituak izango ditugu, akademikoak izango ditugu, goi mailakoak, hainbat disiplinatakoak, bakardaden ingurakoak, baita ere arduradun politikoak izango ditugu, baita ere saio bat izango dugu esku hartzeetan lan egiten duten profesionalak aurrera eramango dutena, baita ere saio paraleloak egingo ditugu, bakardadearen inguruan, sare sozialak ere bertan egongo dira, eta gainera, esaten dudan bezala, saio paraleloak egongo dira oso interesgarriak beti ere bakardaderen inguruko gaien inguruan. Ni batez ere azpimarratu nahi dut, osasunari buruz hitz egingo dela, gizarteaz, eta sare sozialen inguruan. Hau da, nik uste dut hiru arloiek oso garrantzitsuak direla bakardaderi buruz hitz egiten dugunan gaur egun. Hau da, gure talde zoragarria bikaina, gure zentroan dagona, esmaken dagoena, eta gure web horrian sar zaitezkete informazio gehiago nahi balin baduzue aurrera jarraitzeko, gure lana ezagutzeko. Eskerrik asko zuen arretagatik eta noski zuen esku nago edozen galdera balin badago. Eskerrik asko. Elizabeth, benetan interesgarria izan da eta oso erabilgarria izango da gure lanarentzat. Abrimos ahora un turno de... Orain, txanda
galdera txanda bat iriko dugu bai aretoan eta baita online, YouTube bitartez, norbaitek nahi bali baduzu, lehenbizi aretoko bertaratuei emango diegu txanda, parte har dezaten, bestela. Ez badago galderarik, uste dut YouTubeen, Ainhoa, Jaione, badago galderarik? No hay ninguna, bueno. Ez dago galderarik? Bueno, aretoan ere ez? Bueno, oso denboraz ez gabiltza oso ondo, beraz, Ainhoa, bai edo ez? Galderarik badago? Barkatu, Azkenean, bueno, aldaketa bat dago eta sailburua orain ez da iritsiko da berandugo. Beraz, aurreratuko dugu maila, gure maila, lehenbiziko maila, eta gero hitz egingo du sailburuak. Ondo iruditzen badizue, horrela egingo dugu. Vale, pues despedimos entonces a... Bueno, orduan agur esaten diogu Elizabezi, eskerrik asko zure hitzaldiagatik, eta aurrera jarraituko dugu, harremanetan jarraituko dugu noski Elizabez, laster arte. Eta orduan orain lehen maila izango dugu. Ez dakite Elizabezek entzuten didan, Elizabezek? Ez, ematen du ez, Pedro? Entzuten dit, Elizabezek? Ez, bueno, orduan moztu egin beharko dugu konexioa Elizabezekin. Sentitzen dut, ez dit entzuten. Ez, bueno, sentitzen dut. Eta beraz lehenengo mai ingurua jarriko dugu martxan. Eta dakizuenez, saiatzen ari gara estrategiak biltzen eta politikak biltzen, eta beste alde batetik esperientzia aurratuagoak tokian bertan. Lehen mai honetan estrategietan oinarrituko gara. Elizabethek esan duen bezala, gurekin ditugu bakardari aurre egiteko estrategietako arduraduna, Bartzelonako arduraduna dugu, eta gero gure lurraldeetako estrategiak ere izango ditugu. Hitza emango diot Ainhoa Karkabilari, berak moderatuko baitu mai inguru hau. Eta beraz mikrofonoa jarriko dizkiegu. Izango ditugu gurekin aurkezpenetarako badator Ainhoa. Bueno, entzuten zait, ezta? Bale. Falta zaizkit. Azkenean aldaketatxo hauek azkeneko momentukoak, baina, bueno, adaptatzen gera. Kaixo guztioi, después de estas interbentzio hain inspiragarria hauen ondoren, orain lehen maira joango gara, orain lurreratu egingo gara pixka bat, eta estrategiak landuko ditugu orain. Atsegin handia da, privilegio handia da, gure artean izatea hainbat erakundeetako ordezkariak, estrategiak dituzenak bakardadaren inguruan eta ekimenak. Eta horrela, partekatu ahal izango dugu horrela, esperientzia eta ikaskuntza nagusiak saio honen helburua dena. Creo que lo de los micros se está alargando un poco. Bueno, la dinámica consistirá en... Dinamika izango da hauxe. Hau da, 3 galderei erantzungo diegu, eta parte hartzaile bakoitzak erantzungo die galdera. Alde batetik deskribatu egingo dira labur zeintzuk diren ekimenak eta ze estrategiak dauden erabiltzeko zein den markoa, esparrua, azpimarratu zeintzuk diren funtsezko elementuak, eta bestalde ze erronka identifikatu diren bere garapenean eta bere implantazioan ere bai. Eta demorarik balego ez dut uste, orduan egingo nituzke beste galdera batzuk, bai hemen eta baita ere kanpokoek ere aukera izango lukete. Bueno, si ya las que tengáis el micro, si queréis podéis ir pasando. Sí. Karma Pollino nos acompaña. Karma Pollino dugu gurekin. Haurtzaro, adineko eta gazten teknikaria. Magda, dago berarekin ere, Magda Orozko, zuzendaria. Eta benetan eskerrak ematen dizkiegu onaino etorri direlako, Patricia Andres ere dugu gurekin. Gizarte ongizateko
arduraduna, Arabatik dator bera. Eta gurekin izango ditugu ere Lourdes Urbano Beasko etxea, iraupen luzeko planen arduraduna, Bizkaiko Foru Aldunditik. Eta ia denak prest, bai? Sí, vale. Y ya por Eta azkenik gurekin dugu Raquel San Sebastián. y ya. Vale. Raquel San Sebastián, que es directora general de Adinberri Fundazioko zuzendari nagusia, Gipuzkoako Foru Aldunditik dator. Ainhoa Becerra ere dator, fundazio beretik. Eta ongi etorria ematen dizuegu guztioi. Dinamika aurkeztu dudanez, iruditzen zait orain aproposena dela galderekin hastea. Ea, Magda. Karma barkatu. Zurekin hasiko naiz. Bartzelonako udalak 2020an estrategia bat jarri zuen martxan. Nola sortu zen, nori dago zuzenduta eta zein da misioa. Egunon guztioi. Creo que como ha surgido también en otros lugares, ¿no? Al darnos cuenta. Beste leku batzuetan gertatu den bezala, ikusi genuen ongizatari ezagokionez edo gaizki izatari ezagokionez arazo berri bat sortzen ari zela, ez genekela oso ongi nola identifikatu, eta batzuetan pixka bat ezkutuan geratzen zela, ez da, beste problematika batzuekin, baina azkenean ikusi genuen bakardadea zare ginela eta COVID-arekin, beste gauza askorekin gertatu zen bezala, agerian geratu zen, ez da? Eta, hasi ginen gure buruari galdetzen nola heldu honi, nola egin aurre gaizki sentitzea eragiten digun egoera honi. Eta ikusi genuen, erresuma batuan, bazutela 2018an sortutako bakardade ministerioa, eta etxetik barrurare begiratu genuen, eta ikusi genuen nola, oharkabean bazen ere Bartzelonan urtea genera matzan, gauzak egiten bakardadari aurre egiteko programa askorekin, zerbitzu askorekin, eta kasu askotan ez zuten bakardade izen hori, baina bai ari zirela bakardarekin beraz, konturatu ginen, barnea hausnarketa horren ondorioz, ari ginela zerbait egiten, eta azkenean, lortu genuen identifikatzea ez, bakardade gisa, eta horrela ginen, datu bilaketa horretan, eta aztertzen zer gertatzen zen bakardadearekin Bartzelonan. 70.000 pertsona baino gehiagok esan egin zuten bakarrik zaudela. Beste kontua da, esatea, ez, hor estigma hori dagoelako, eta jende askok ez duelako onartzen, gaizki dagoela edo bakarri dagoela, beraz, 70.000 adierazi zuten bakarrik sentitzen zirela maiz edo oso maiz. Bartzelonan ikusi genuen beraz, bakarrik sentitzen ziren pertsona asko zaudela, ez zirela soilik adinekoak, gazteak ere bazaudela, eta gehienak izan ere 16 urte bitarteko pertsona gaztea zirela, hori zirela bakarrik gehiago sentitzen zirenak. Eta bizi zikloen ikuspegi hori txertatu genuen bakardadea landu ahal izateko. Eta gure asmoa zen hori ikuspegi orokor batekin landu ahal izatea. Bakardadea gure hiri eremuan, hiri arazoa delako, eta gertatzen da, lehen mundu deritzogun horietako arazo bat, eta gure helburua zen epe luzearekin heltzea arazoari 2020-2030 aldi hori ezarri genuen, zerbitzuak ezarri ahal izateko. Eskerrik asko, primeran gainera denbora betetzen, zehazki 2 minutu, eskerrik asko, Patricia. Araba, punto, nola sortu zen, zen izan zen misioa, pixka bat errepikatu egingo du berak esandakoa, ez? Eta
Elizabethek bere hitzaldian aipatutako asko ere. Arabako Foru Aldundiaren kasuan, 2019an helburu estrategikoen artean, nahi ezen bakardaren kasuan, eta Arabako Foru Aldundiak gizarte politiketako sailaren bidez, helburu estrategiko gisa ezarri zuen nahi ezen bakardari aurre egitea eta lurralde estrategia bat egiteko prozesuari ekin zitzaion. Gero eta handiago zen arazo horri heltzeko 2020ko urtea behin eta berriz aterako zaigu, ez da? Gai honetan behin eta berriro aipatuko dugu, azken batean agerian jarri zuelako, ez da? Jada aurretik zegoen erronka hori bakardarekin lotutakoa. Arabanen kasuan, laudatu aipatuko ditut, azken 18 urteetan 106 igo da bakarrik bizi den biztanleria. Ia 53.000 pertsona bizi dira bakarrik. Horietatik, 138, 64 urtetik gorakoak dira, eta adinean aurrera ginala, ikusten dugu batez ere emakumeak direla bakarrik bizi direnak. 85 urtetik gorakoei erreparatuz gero, ia 9 dira, bai? Eta hor berriro agertzen da bakardadaren zeharkakotasuna. Alderdi hau ez da berezia adintarte baterako, ez da berezia adinekoentzako. Eta gure diskurtsamen eta berriz aipatzen dugu zerkakotasuna, baina benetan garrantzitsua iruditzen zaigulako, ez da? Badakigu berez, bakarrik bizitzak ez duela zertan ekarri bakarrik sentitzea, edo bakardadeaz ohartzea, eta aipatu da estigmatizazioa, egia da, askotan zaila dela detektatzea bakardadea, ez da gauza erraza, Elizabethek ere aipatu du, konplexua da, eta detektatze hutsa, ja, zaila da, ez da. Araba puntuaren kasuan, lurralderen moari dagokionez, landa inguruneari eta herriei jarri diegu arreta hiri eremuan jada ekimen asko egiten ari direlako udalak, bestelako entitateak, hainbat ekintza daude jada martxan, beraz aldundiak erabaki du beste lurralde eremu horretara jotzea berez konplexua da, Arabaren ezaugarriak direla eta, bere biztanleen banaketa dela eta hori da, ez, gero ere aipatuko dugun erronka nagusi horietako bat, ez da? Erronka bat da, gure banaketa demografikoa. Eta ez gara utxetik hasten, Foru Aldundian, jada gauzak egiten ari zirelako, aspaldianik hasia ziren, esku hartzak egiten, detektatzeko jarduerak aurrera eramaten, eta gure kasuan asmoa zen, elkarrekin eraikitzeko metodologia bat erabiltzea, sareak sortzea, eta ekimen guztia pixkat uztartzea edo elkarren ezagutza hori izatea, sinergiak sortu ahal izateko, eta lankidetzaren bitartez konexio maila areagotzeko, zer helbururekin, esku hartzen inpaktua areagotzeko helburuarekin, eraginkortasun handiagoa izan dezaten, berrikuntza egin ahal izan dezagun, hobekuntzak egin ahal izan ditzagun, eta Araba punto gure estrategiak dauka artilea logo gisa, ez? Eta horregatik hitz egiten dugu asko, harilkatzeaz, zeuntzeaz, sarez, badelako, gure lan egiteko modua, banako arduraren eta aktibazioaren bidez lan egiten dugu, eta baita ere elkartasun komunitarioaren ikuspegitik. Beti ulertzen dugu, noski, garapen komunitario egon behar dela, baina zerbitzu publikoak eman behar diola babesa horri. Eta zuk ibilbidea aipatu duzunean, zuk 10 urte aipatu dituzu zuen eperako, ez da? Guk ere, hasiera batean, epe luzeko begirada hori jarri nahi izan genuen, 4 urterekin hasi ginen, baina helburua da gure plan eta ekintza guztietan berme bat ezarri izatea, gehiago iraundezan. Eta uste dut adierazten ari zarela, denbora hanbaitu zaidala, ez da? Badaukazu ere zuen webgunea, ez da? Eskerrik asko. Ahora aquí... Eta, denbora ez dugu sobera, Lourdes, etxetik zerbitzua nola sortu zen, zein da irismena?
Bueno, nik bai aipatu nahiko nuke etxetikeki buruz hitz egingo dugula. Iraupen luzeko zainketekin lan egiten dugu, eta zentzu horretan bada pixka esparru zabalagokoa. Baina, zati oso handi bat zaintzaileen bakardadeari buruzkoa da, eta hori askotan ez aipatzen. Nola sortu zen etxetik? Bueno, hau ere 2008an sortu zen, denok aipatu dugu da 2008, ez da? 2008an erronka bat jarri genion gure buruari, eta erronka horren arabera, eguneko zentro tradizional horiek eraldatu egin nahi genituen. Bestelako arreta eredu bat eskaini nahi genuen, eta zentroaren inguruan bizi diren pertsonetako asko, genekien etxean zainduak izaten direla, eta ikusi genuen teknologia baliatuz eta referentziazko zentro bat eskainiz, luzatu genezakela etxean zaintzeko aukera hori. Horrela hasi ginen, eta genuen erronka, baina ez konponbidea, beraz, kontsulta prozesu bat ekin genion, irtenbide berritzaileak nahi genituelako, eta ikusten genuelako, ez zegoela enpresa zehatz bat, edo gauza zehatz bat, erantzun bat emango ziguna, baizik eta asko izan zitezkeela, 30 enpresa aurkeztu ziren, guztira, enbat ere mutakoak. Zeuden enpresa, ertain eta txikia mikro, enpresa oso handiak, enpresa teknologikoak, era guztietakoak. Eta egin genuena zen, bultzatu elkarrezagutza hori, eta irtenbidea proposatzen zituzten norbere aldetik, eta horrela lehen kontratu publikoa egin genuen lehenengo zentroaren esleipena egiteko. Zentro batekin hasi ginen, eta hartu genituen sortu ziren ideia hori guztiak, enpresek proposatu zizkigutenak, eta esan genuen, guazen aplikatzera ikasiko dugu, noski biztan da ez, horrela ikasten dela eginez. Etxetik zentroa Bilbon ezarri genuen, lehenengoa etxean izen, hasi ginen, hiri ingurune batean hasi nahi genuen, bazeudelako adineko bizanle asko gertu. Eta enpresen batasun bat edo elkarte bat izan zen esleipenduna, eta osatzen ziren zaintzen adituak zirenak, datuen tratamenduan adituak zirenak, kudeaketan adituak zirenak, eta etxetik zerbitzu bat azken batean, zerbitzu bat doakoa, eta helburua da prebentzioa eta arreta eskaintzea. Etxean dauden pertsonentzat eta zentrora joaten direnentzat ere. Doakoa da, zerbitzua, beste zerbitzu guztia bezala, eta hemen gertatzen dena da, badaudela, batetik, mendekotasuna duten pertsonentzako alderdi bat, baina badago ere zaintzaileentzako beste alderdi bat. Hori sartzen da etxetiken barruan. Eta pertsonalizazioa ere bereziki zaintzen dugu. Ekosistema osoan izan nahi dugu eragin bat, eta kontuan hartzen dugu, gero ere aipatuko dugun bezala, zaintzailearen irudia, zer beldur izan dezakeen, nola sentitu daitekeen bakarrik, deskonektatuta, zaintzen duen pertsonaz, bizi kalitatea ere, bada gure helburuetako bat, nahi gabe, jendea erakundeetara iristea saiestu nahi dugu. Eta baita ere, zaintzaileen gehiagizko lankarga saiestu nahiko genuke. Hasi ginen etxean izen, etxe berrin jarraitu genuen, Txurdinagako eremu horretara iristen da, bere irismena, enkarterrietarako ere beste bat hasiko dugu, landa eremuari helduz, eta badaude ere, Basaurikoa eta Mungiakoa prozesuan, abian daude. Eta ideia da, 2008ko lehen zeilerako lurraldaren 50 estalita izatea. Gero kontatuko dizuet gehiago, bai? Seguro, gain ditu dela denbora. ¿Cómo surge? Y Ariak también nos ha recordado, ¿no? Nola sortu zen, berak ere aipatu du ez, artile hori. Bueno, Gipuzkoako Foru Aldundiaren kasuan eta adin berriketik, Ariak sortu zen bakardadeak azterlan horren ondorioz Matia Institutuak sustatu zuen 2018ko adin berri estrategiaren arira. Eta Gipuzkoako argazki bat genuen azterlan horretan, eta guretzat benetan kezkagarria zen.
gure adinekoen 29,5, 55 urtetik gorakoa, bakarrik sentitzen ziren, baina soilik 5 aitortzen zuen. En esas cifras, ¿no? Zifra horietan gaude, eta Danimarka adibidez 2,6 dauden errekonozimendu horretan, edo Grezian 13an. Erreferentzia gisa argi dago fenomeno horri aurre egin behar geniola, estigma bat zegoela zentzu horretan. Helburu nagusia ariak estrategian da lurraldeko herritar guztiek eskura izan ditzaten tresnak, baliabideak, pertsonak, jarduerak eta ekimenak, prebentzio eta abordaje edo aurre egin dezaioten bakardadari lotura afektiboak izan ditzaten, parte hartzeko aukerak eta baita ere binkulazio soziala. Eta irismenari dagokionez eta norentzat den, foko nagusia adineko pertsonak dira adin berri barruan. Hori delako gure ikuspegi nagusia eta sartze prozesuetan oinarritzen da, baina azken batean gizarte osoarentzat da. Belaunaldi arteko elkartasuna ikuste dugu funtsezkoa dela. Eta ruraldetasunari dagokionez, Gipuzkoako parte batean, noski, baina Euskadi barruan ere bagaude, Eusko Jaurlaritzaren bitartez, nazioarteko proiektzioa ere badugu, Interreken ere parte hartzen ari gara. Ezagutu nahi ditugulako beste lurralde batzuetako praktikak. Laburra izango naiz, noski, itxoin Ainhoa, baina azpimarratu nahi dut ze ibilbide, ze bide horri izan dugun estrategia honetan. Hau da, kopartzaidetua izan dela eta horrela eraiki zen. Azterlan batetik hasi ginen, baina otsailean, pandemia, baina pixata aurrera xago, 2020an, talde motor bat jarri genuen martxan eta oinarrizko dokumentu bat sortu genuen eta balioan jarri genituen jadanik abian zeuden ekimenak lurraldean. 2021an prozesu oso zabala egin zen parte hartzeari dagokionez eta martxan jarri zen Gipuzkoako 10 eskualdeetan. Non 98 udalerritatekan 77 parte hartu zuten, 98 tokiko erakundek 6 osakidetzatik eta baita ere enpresa eta zentro teknologikoak ere bai. Beraz, estrategia oso partaidetua izan da eta jasotako ekarpenei esker, estrategia landu zen erabat. Gainera, ziz egon da gurekin lanean prozesu osoan, oso modu aktiboan. Estrategia hau, etorkizuna erekitzen barruan dago, 2030 Gipuzkoako agendaren barruan, eta baita ere adineko pertsonekin egiten den estrategiaren barruan Eusko Jaurlaritzatik, eta baita ere lerrokatuta dago Europarekin, ikusi ditugun ondorio askotan, lehen ikusi dugun bezala 2022an, estrategiaren ondoren, egin genuen komunikazio prozesu eta edapen prozesu bat 2 helburu zituena. Hau da, udaletxe oiei, teknikari oiei, eragile oiei berriro devoluzio bat egitea, baina baita ere ezagutzera eman nahi egin nuen estrategia herritarren aurrean. Beraz, prozesu bat izan zen eskualde maila, 10 ekitaldi egin ziren udalerri horietan, eta jarduera plana jarri zen martxan. Agenda eta estrategiaren jarduera plana aurkeztu zen. Eta orain, 2023an, abian jarri dugu Arian Hub izeneko zerbitzu bat. Hau da, idazkaritza teknikoa eskaintzen du, zerbitzu tekniko bat, aditu talde bat, eta gogoeta talde bat. Eta horrek babesa emango die sortuko diren proiektu traktorei eskualde mailan estrategia hau aurrera eramateko. Eta gero esan baita ere abian jarriko dela aurten bakardadearen behatokia, ze adin berrik badu ere tresna bat azia izena duena, adimen sistema aurreratua, kofinantzatu egiten du Eusko Jaurlaritzak, eta hor ere, tarte bat egin nahi diogu bakardadeari oso modu berezian. Eskerrik asko Raquel, hainbat gauza esan dira. Jadanik, baina orain, oinarritu nahiko genuke elementu funtsezkoetan. Hau da, zure kasuan karma udal estrategiaren barruan zer azpimarratuko zenuke. Oinarrian zeharkakotasuna eta gero simplifikazioa baita ere. Konturatuko zarenez, bakardadea landu egin behar da,
edozien ikuspegitatik. Beraz, konturatu ginen ere Bartzelonako udaletxean hori horrela zela. Eta beraz, hasi ginen sail guztietatik lanean konplizitate tekniko eta politikoak bilatuz, eta baita ere kanpoko konplizitateak erakunde sozialetan eta baita ere lanean ari ziren erakunde edo eragile teknikoekin. Askotan bakardadearekin lanean ari ziren konturatu gabe. Zeharkakotasun hori beraz eta horrela landu genuen estrategia eta lanean jarraitzen dugu oraindik ere. 5 lan arlo oinarrizko ditugu. Bat akademikoa, aholkularitza kontseilu zientifiko akademikoa sortu genuen, 18 aditurekin, akademiarekin lotuta, eta eremu sozialetan, zientzu sozialetan, antropologia, soziologia arlokoak, artikuluak idatzitzaten. Bueno, hemen duzue guk editatu dugun liburua, aholkularitza kontseiluarekin, bueno, ezakit ikusten duzuen, bakardadeak du izena, gogoeta, kausak eta efektuak, artikulu sorta bat da, batzorde zientifikoak idatzia, bakardadeari buruz hitz egiten duena. Eta oso interesgarria da, ze konturatzen hasi ginen, gainera bakardadea landu egin birtzela ez bakarrik alderdi kuantitatibotik, baita ere kualitatibotik. Horregatik hitz egiten dugu bakardadeez. Ze gu herritar gisa oso modu desberdinean bizi dugu. Eta gainera mota askotako bakardadeak daude, batzuk kanpoko faktoreak dituzte, beste batzuk barnekoak dira, nola sentitzen garen gu une oro, ea erabilgarri ikusten dugun gure bizitza, helbururik dugun, edo ez, hau da, mota askotako bakardadeak daude. Gero arlo esfera akademikoa dago, baita ere barneko maila teknikari talde bat sortu genuen, sailetako buruak, udaletxearen barruan, hain zuzen ere ikuspegi zeharkako bat emateko. Eta alde guztietatik landu ahal izateko bakardadea. Eta beste arlo bat, diagnostikoa eta analisia, gauza jakin behar ditugu bakardaderi buruz. Non dago bakardadea? Ze bakardade nitxo daude Bartzelonan? Aurkitu bai. Ze gertatzen da ere gazteekin? Adinekoak, bale, baina ze gertatzen da aurrekin, erabekin? Askotan ezin dituzte inkestak egin, baina oso bakarrik sentitzen direla badakigu. Baita ere diagnostikoa bigarren esferan, hirugarren esferan, hau da guk estrategia bat egin behar badugu pertsonen bakardadeari aurre egiteko jakin behar genuen pertsonak nola sentitzen diren bakardadeari dagokionez. Beraz, herritar talde desberdinak aurkitu genituen eta badugu udaletxean Decidin plataforma bat non pertsonek parte har dezakete udaletxek egiten duen guztia. Eta baita ere nazioarteko esfera. Hau da, Erresuma Batua, adibidez, aztertu genuen, Japoniak ere ministerio bat sortu zuen, iparraldeko herrialdeetan ikaragarrizko arazoa dute bakardadearekin aspaldidanik. Beraz, lotura kanpokoak eta barrukoak sortu genuen zeharkakotasun beharrezkoa, argitasuna, jendeak benetan sinestea, horretan ari garela lanean. Hau da, udaletxea horren honekin jarri da eta moda hutsa da, ez, hori landu egin behar da, jendeak sinetxe egin behar du. Argiak izan behar dugu, beraz, 4 hildo estrategiko handi ditugu. Lehenik informatu, edatu, jakintza banatu, partekatu, horretarako web horri bat sortu genuen, buletin bat, behatoki bat dugu ere, eta hor jartzen ditugu, aurkitzen ditugun gauza guztiak bakardadeari buruz, komunikazio kanpaina bat egin genuen ere, birkonekta gaitezen, ze azkenean hori da. Gure burua birkonektatzea, loturak sortzea, eta berriro konektatzea ingurunearekin. Eta bigarren lerro bat, komunikazioaz gainera, zerbitzuak eskaintzea. Hor, bagenituen jadanik 300 bat programa. Batzuk auzotan, beste batzuk barrutietan, beste batzuk hirietan, bakardadea lantzen zutena. Batzuk bultzatu egin behar ziren, bai ala bai. Baina ez genituen zerbitzuak bikoiztuko. 3. lerroa, hiria berregituratu,
hirigintza oso garrantzitsua da. Nola diseinatzen ditugu hiriak? Nola joaten gara batetik bestera? Bankuak nola jartzen ditugu parkeetan? Jendeak hobeto hitz egiteko, edo ez ea lerroka jartzen ditugun, edo bata bestearen aurrean. Ekipamenduak ere birregituratu, hobeto detektatzeko ara iristen diren pertsonak, bakardadea sentitzen dutenak batzuetan, beste arazo batzuen mozorroa izan dezakete. Eta laugarren lerro bat, barnekoa, udalean egokitu egin behar genuen bakardadearen erronka guztien aurrean, baina etengabe gainera ze bakardadea aldakorra da. Eta barne mailan ere bai udaletxeko langile gisa pertsona gara bakarrik sentitu gaitezke momentu askotan. Udaletxera iristen garenean, bakarre gurasoak bihurtzen garenean, maite dugun norbait hiltzen denean, bikotekidearekin hausten dugunean, beraz, barne programak ere baditugu gu langile gisa gure buru laguntzeko, bakarri sentitzea bali magara, eta laguntza behar badugu. Beraz, hori da, argi jokatuz lortzen ari gara entitate askok parte hartzea hiri mailan estrategia bat sortzeko. Ez dugu udal estrategia soil bat egin nahi dugu hiri osokoa izan dadin. Erakundeek sinestea eta bat egitea gurekin, pixka luzea eta bizkor hitz egin dut, baina bai, oso interesgarria esaten ari zareten guztia. Patrizia, Araba apuntokoa, zeintzuk dira elementu funtsezkoak? Estratégicos, ¿vale? Vamos a decirnos... Estrategia bat dugu, noski lau urteren buruan landu duguna. Urtez urte azalduko dut zer egin dugun, baina kontinumon bada azken batean. Helburu estrategiko bakoitzak badu bere ekintza plana eta gero gauzatu egiten jarduera proposamen batean. Lehen, ardetzetako bat izango litzateke, babes soziala indartzea araba.sarea, errepikatuko du nire burua, baina konstrukzio kolektiboaren metodologia lantzea, sentiberatzea, ezagutzera ematea ze baliabide ditugun laguntzeko, eta indartzea babes komunitarioa. Ze ekintza eraman ditugun aurrera ardatz estrategiko honen barruan, talde motor bat ere bat sortu da, 2021ko martxotik aurrera, eta 40 pertsonak gorak parte hartzen dugu. Bai, elkartetik datorren jendea, enpresetatik, administrazio publikoetatik, voluntario elkartetatik ere bat. Gustatuko litzaideke aipatzea, ze uste dut ikusi behar dela ere talde motorrak ze indarra duen. Gurutze gorriak, azkunean, nagusi lanek batenik, bihurkon boz propia landaguneko emakumeak, pentsio dunak, eta baita ere erizaintzako elkarteak, ubikare, baita ere Aialako kuadrilla, Llodioko udaletxea, profesional, foru mailako profesionalak, prebentzio teknikariak, langile sozialak, landaguneko erroa dutenak, animazio irakasleak, talde motor hori lanean ari da ordudanik, hilean behin biltzen gara, modu kolektiboan lan egin dugu, ekintza plan komunitario bat sortzeko. 12 ekimen zituen hasiera batean. Aurten, aiteko 2 egingo ditugu, araba.eguna da bat, ospakizunerako egun bat, irailean egingo duguna, irailaren 23an egingo dugu Laudion, eta beste alde batetik, Obilos, Mataza, Ari Matazaren proiektua bakardade egoerak detektatzeko. Beste alde batetik, tresna bat landu dugu, tresna teknologiko bat, gida digitala, arabat.umu, urrian aurkeztuko dugu, eta ekimen profesionalagoak biltzen ditu. Hobeto ezagutu alizateko ze ekimen eramaten diren aurrera Arabako lurralde historikoan eta esaten ari naizen bezala 70 bat bildu ditugu dagoeneko eta eskuragarri daude. Beti ere araba.ko web orrialdean. Eta berriki oso garrantzitsua mugarri bat da Arabako foroa, udalerrien foroa, nahi ez den bakardaderen inguruan. 37 udalerri eta alkate jaun Andre bildu dira, Araban eta atxikipen adierazpen bat sinatu dute, araba.on. Konpromiso bat ere badago, konpromisoa 7 ekintza jarduera ardatzetan, prebentzioa, sentiberatzea, detekzioa,
ingurune inklusibo eta deiskidetsuak sortzea, informatzea ze baliabide dauden, profesionalen prestakuntza, eta profil profesionalak berriro lantzea, adibidez, ehungileak ere aipatuko ditudanak aurrerago, ikusteko ze behar dauden eta ze baliabide dauden udalerrietan. Bigarren ardatz estrategikoa, ez nahi gehiagik sartuko honetan, ze hurrengo mailan horri buruz hitz egingo dute. Hau da, gaitasun sozialak handitzea bakardade eskolen bitartez, horretarako 2 bakardade eskola sortu ditugu, Laudion eta bestea Labastidan, irekizena abenduan, martxan daudenak, eta prebentzioan egiten dute batez ere bakardadearen prebentzioan. Hau da, arriskua saiheste aldera. Eta eskola hauen sorreran jarraitutasun bat eman nahi diegu, horretarako gida bat sortuko da, eta horrela babestu egingo dira udalak, udalerriak, eskola hauek ezarri alizateko beren udalerrietan, eta bestalde, eta zeharkakotasun hori berriro aipatuz, kontua ez da bakarrik adinekoak daudela arazo honen erdigunean, eta horretarako unitate didaktiko bat egin nahi dugu, bigarren hezkuntzako ikasleentzat, eta pixka bat lantzeko zer den sentiberatzea. Baina baita ere prebentzioa lantzeko noski, eta bestetik profesional sozio-sanitarioak ezteko. Adibidez ehungile komunitarioak jadanik aipatu ditudanak. Eta hirugarren ardatza izango litzateke interakzio soziala handitzea, araba inklusiboa bat lortzeko. Hor, ahotsa eman nahi diegu adineko pertsonei parte har dezaten, ekintza, belaunaldien arteko ekintzak sortzeko, ingurune dizkidetsuak, arrakala digitalari ere aurre egiteko, besteak beste, errekonozimendua sortzeko, adina saria sortzea, jardunbide egokiak sustatzea, bizikidetza belaunaldien artean, eta komunikabideekin ere lan egitea zentzu honetan. Eta laugarren ardatza izango litzateke ikerketa bultzatzea, berrikuntza bultzatzea, Innova.du izena, eta izenburuak dioen bezala, ikerketa bultzatu nahi da, eta zerbitzuak eta produktuak bakardadea, nahi ez den bakardade honri aurre egiteko. Azoka bat ere antolatu nahi dugu, beka batzuk ere sortu nahi dugu, Innova beka batzuk. Eskerrik asko, Patrizia. Lourdes, bai, saiatuko naiz ere bizkor azaltzen. Bai, mugatu egingo dugu pixkat denbora. Etxetik zerbitzua, bai, pixkat oinarrituko naiz. Hasieran komentatu dudan horren lanketan edo horren esku hartzean, hau da zaintzailearen bakardadea hain zuzen ere aipatu dituen egoera horiek harremanak murriztu egiten dira, ez dago zaintzen den pertsonarekin harremana ere gutxitu egiten da, dementzia bat baldin badago tartean, beldurra dagoelako ere gauzak gaizki aterako ote diren, beraz zaintzaileak ere beldur horiek dituzte. Zeintzuk dira elementu funtsezkoak bizkor. Plan bat egiten da zaintzaileak kontuan hartuz, plan horretan zaitasun hauek guztiak landu daitezke, teknologia bitarteko bada ere noski konektatuta egoteko, babes bada, laguntza zaintza plan bat egiteko orduan esate baterako. Gero kuestio bat asko baloratzen dutena da beti dagoela pertsona bat beste aldean. Hau da beti da pertsona berbera deitu egiten dietena, kontaktatu egiten dute eta sentitzen dute pertsona horri denetatik alde die zaioketera, naiz eta profesional talde bat egon gero ere kontsultan. Eta bada gauza oso garrantzitsua babes taldeak, tailerrak ere egiten direnak zaintzaileentzat, eta tailerretan joan daitezke batzuk tailerretara, edo zen jarduera egitea, eta horri esker sortu egiten da parekoen komunitate bat, zaintzaileekin egin den tailerretan asko baloratu da hori ze, sentitzen dute bere egoeran dauden beste pertsona batzuk daudela, batzuek okerrago egon daitezke gainera, eta horrek lagundu egiten die. Eta informazioa eta prestakuntza horrek beldurra kentzen dizkiete, eta askoz ere hobeto landu dezakete egoera. Eta gainera,
egon daiteke, atxeden hartzeko ordu batzuk, bere planaren barruan izan dezakete, haize hartze edo aire hartze edo egoera hori beste pertsona batzuekin konektatu ahal izateko. Eta gero, erreferentziako zentro bada, komunitatean dagoena, gainerako eragileekin batera dagoena, oinarrizko gizarte zerbitzuekin, elkarteekin, eta zentro bakoitzak egiten du alduena egin dezakeen lana osasungintza zerbitzuarekin ere bai. Martxan egon zen zentroa lehenengo urte horretan, jendeak pixkanaka sartuz joan da, eta zaintzaileak, gauza bat garrantzitsua iruditzen zait arlo honetan. Etxeen 80%ak teknologia erabiltzen du, ez da beharrezkoa tableta izatea horretarako, izan daiteke telefonoz edo bertara joanez, baina etxeen 80%ak bai erabiltzen dutela tableta eta erakutsi egiten diegu nola erabili. Laguntzaileen parte handi batek horrela pentsatzen du, informazio gehiago dutela, prestatuago daudela, seguruago sentitzen dira. Eta aseago edo pozik daude jasotako zerbitzuaz 80%tik gora badute nora jo, zerbait gaizki baldin badoa, dei dezakete, aurki dezakete pertsona bat, eta 75% uste du zaintzaile hobeak direla honi esker. Horrek, gogobetetasuna sortzen die, eta segurtasuna ere bai eskerrik asko Lourdes. Ariak, ¿cuáles son sus elementos clave? Ariak zein dira zuen funtsezko elementuak? Ariak, estrategiak, hainbat printzipio ditu. Bakar batzuk azpimarratu nahiko nituzke. Alde batetik ikusten dugu bakardadeak erronka kolektiboa dela. Eta horregatik estrategia misto bada. Inplikatu egiten ditu administrazio publikoak, hirugarren sektorea eta erakunde pribatuak eta publikoak, eta horrela ikusi dugu kokreazio unean eta betere jarduera planan. Ikuspegi pribatu publiko komunitarioa elkartuz. Estrategia orientatzailea da, baina betere ekintzari begira dagoena. Hau da, estrategiak hainbat gomendio jasotzen ditu eta zuzentarau jasotzen ditu edo nolabaiteko biderako biltzen ditu epe ertain eta luzerako, baina oinarri gisa ere erabiltzen da proiektu traktore horiek lantzeko eraldatzaileak izango direnak etorkizunean. Eta bakar batzuk aipatzearren, ikuspegi zeharkakoa du ere begirada honek, ez? Bakardadearen begirada, etxe lagun proiektua dugu esate baterako, Euskal Herriko Unibertsitatearekin edo kale lagun hirigintzari lotuagoa, baita ere soluzio habitazionalak, alternatiboak, co-housing belaunaldi artekoa adibidez, kulturan ere egin dugu akordio bat Euskadiko abesbatzen elkarteekin, ze topagune bat badira eta bizikidetza leku bat badira eta nola baita bakardadeari aurre egiten diete. Beste printzipio bada atxikipen voluntarioa. Hau da, proiektuaz ari gara, eragilez ari gara, baina herritar gisa zer egin dezakegu. Eta hemen azpimarratzen ari gara, begira aldatu egin behar dela, mugimendu honekin bat egin behar dela, horretarako estrategian dekalogo bat jasotzen da, 10 baieztapen biltzen dituena. Eta zer da atxikitzea? Partekatzea balio horiek eta ikuspegi humanista eta empatiko hori. Eta aplikatu eguneroko lanean, gure eguneroko ohituretan. Guk bakardade egoera horiek identifika ditzagun eta lagun dezagun harreman interpertsonal horietan, gero pertsonalizazioa ere badago hasieran esan den bezala. Aipatu dira bakardadeak pluralean, oso subjektiboak dira eta bakoitzarenak noski. Beraz, kontuan izan behar da, jarduera horiek diseinatzerakoan norberaren bizi proiektua eta autonomia eta ahalduntzea bultzatzea. Ikuspegi komunitarioa ere hor dago eta komunitate batek kide izatea, pertenentzia. Hau da, lehen mailako harremanei buruz ari gara, familian inguruko harremanei, auzoko edoekin ditugun harremanei, beraz komunitate inklusiboak sortu berritugu irekiak. Eta horrela pertenentzia zentzu hori bultzatzeko. Beraz, tokiko ikuspegia oso garrantzitsua da, prozesuan ere ikusi dugu udaletxek eginkizun funtsezkoa dute. Guk egin dugun mapatzean 600 ekimen, baina gehiago daude 77 udalerrietan. Eta jarduera horiek oso hurbilekoak izan behar dute, pertsonarenkiko oso hurbilak.
Ikuspegia komunitarioa da, eta baita ere estrategia hau prebentziari begira dago. Zentzu horretan, badakigu, ariaken bitartez, ez dela bakardadea desagerraraziko erabat, baina nahi dugu nolabait modu hautemangarri batean faktore horiei aurka egin bakardadearekin ez dezaten. Eta estrategia intersektoriala eta zerkakoa da ere bai. Hau da bakardari aurre egitea gizartearen arlo askotatik egin bertzaio, hirigintza, etxebizitza, aisia tartean daude. Lan guneetan, espazio publikoetan, osasun zerbitzuetan, besteak beste 12 jarduera tipo biltzen dira. 3 prebentzio mailen barruan, lehen mailakoa, bigarrena eta 3. mailakoa. Beti ere sektore haukin lerrokatuta. Eskerrik asko. Bueno, gauza asko ateratzen ari dira. Barkatu? Ez da entzuten? Bai, orain bai. Bueno, ikusten dut ideia partekatu asko atera direla, eta, bueno, behar baino gehiago luzatu gara, beraz, orain eskatuko nizueke, labur izateko eta erronkak aipatzeko. Zeintzuk dira erronka nagusiak implantazioari dagokionez? Beti ere estrategia bakoitzak duen bilakaera kontuan hartuz, baina hau izango da azken brotxea. Bai, ze erronkak asko daude. Baina apunte, bai, 4 titular. Bueno, datuak ikusga ezintasuna, datuak biltzen jarraitu etengabe. Horregatik, udal inkestetan beti galdetu egiten dugu bakardaderi buruz zuzenean eta zeharka jakiteko urte batetik bestera nola goazen. Ea bakardade gehiago gutxiago dagoen eta non gauden. Ikus ezintasuna, badakigu Bartzelona bakarrik dauden pertsonak daudela, baina badakigu gehiago daudela, eta ezakigu zein diren. Ikusezinak dira oraindik guretzat. Oraindik ez daudelako gure zerbitzuetan edo gure programetan. Nola iritsi pertsona hauengana? Hemen erakundekin batera lan egiten dugu, lan bikaina egiten ari direnak, eta baita ere bere lanengatik etxeetara iristen direnak, suhiltzaileak, udaltzainak eta bar. Komunitatea, hau da, bakardadaren kontrako borroka auzoetan hasten da, deskonektatu egin gara auzoetan. Erakundekin lan egin behar da eta espazio komunitariokin, eta prestakuntza. Jakin behar dugu zeri buruz hitz egiten dugun, bakardadeaz hitz egiten dugunean. Horregatik oso korpus interesgarria dugu, doaini jetxe daiteke gure web horrian, eta gure profesionalak udaletxean prestatzen ari dira, eta erabiltzen ari dira bere ezagutzetarako. Gainera gidak argitaratu ditugu, detektatzeko nola garatutzen den bakardadea, adinez nagusientzat eta baita ere haurretan erabentzat, eta gainera sartzen ari gara klausula, kontatu klausulak beharra dute zerbitzuetan, prestakuntza beharra sartu ahal izateko. Hau da gurekin lan egiten duten pertsonak prestatzen joateko. Mundu guztia jakin dezan zeri buruz ari den hitz egiten, bakardadeaz hitz egiten duenean. Titulares. Patrizia, titularrak. Gure kasuan 4 erronka nagusi bat, lan kolaboratiboa eta lan talde bat sortzea parte hartzen duten hainbeste talderekin. Erronkak, bai, baina gainera esan behar da, oso aberasgarria izan dela eta ekarpen asko izan ditugula, baina erronka bada beti koordinazioa eta kudaketa eragile desberdinen artean. Beste alde batetik, biztan lehen ezaugarriak Araban, bere banaketa oso berezia da. Eta erronka bada neurri, beste leku batzutako neurriak ez dira berdinak kuadrilla beretan edo herrialde berberetan. Eta beste erronketako bada baliabide mugatuena. Beraz, guk apustu bat egin dugu. Kontzentratzen joan hainbat jarduera udalerri berean eta horrela ondoren ebaluazio hobea egiteko inpaktuei dagokionez estrategian. Eta azkenik, herritarren sentiberatzea, nola iritsi norbanakoaren konpromisora, sentiberatze hori bultzatzeko ere, komunitate mailan erronka hori ere gainditu beharrekoa da. Eta
Ez dut gehiago luzatu nahi, baina esan nahi dut, erronkak egon badaudela, baina eskerrak nahiko nuke Beatrizi bere taldeari, Nerea Gabori bere taldeari, besteak beste, estrategia, berezetasunak izan dituelako, baina oso ondo eramaten ari gara proiektua, lortzen ari gara helburu oso handiak, oso garrantzitsuak eta beren gogo bero hori transmititu egiten digutela une oro. Bai, gero kontatuko digute, bai. Eta gonbidatu baita ere denoi gure web horrian sar zaitezen, araba.eus, hor dago deskribapen guztia eta talde osoak egiten duena. Eta bukatu gure mezuarekin, araba apunto dago, prest dago zuek, bai, ala espero dezagun Lourdes. Lourdes etxetiken erronka nagusiak? Bueno, batetik pertsonalizazioa eta dibertsifikazioa, aipatu dira eta oso garrantzitsuak iruditzen zaizkit. Mendekotasuna duten pertsonak adintarte guztietakoak dira, kausak ere ugariak dira, eta zaintzaileen kasuan ere gauza bera adin guztietakoak eta oso anitzak. Beraz, hori da eskuartean dugun erronketako bat. Noski, baita ere detekzioa sistematizatzea. 2 urte, besterik ez dara matzagu, beraz garrantzitsua detektatzea, bakardadea, esku hartzeak, ikuspegi komunitario horretan arreta berezia jartzea, lotura dagoelako ere udaleko zerbitzuekin, osasun zerbitzuekin, eragileekin, baina hor indar handiagoa jartzea, sistematizazio handiagoa lortzeko. Informazio eta datua partekatzea, funtsezko iruditzen zaigu, eta gero, edatzearen erronka hori leku ugarietara, iritsi behar gara, hiri ere mutikasi gara, landaren mura, mugituko gara, eta hor, adibidez, Karrantzan beste puntu bat jarri beharko dugu, eta erronka hori bertan dugu, ekainean dator. Ariaren erronka nagusiak zeintzuk izango ziren zure ustez? Bueno, Ariak estrategiak jasotzen ditu 4 ildo estrategiko, lehenengoa, gobernantza eta sarea osatzea. Esan duen bezala, prozesu guzti honetan eragile asko daude, bakardadearen inguruan lanean, baina agian falta dana da marko estrategiko baten baitan, sinergiak eta loturak gehiago uztartzea, hori alde batetik. Eta beraz, sare hori sortzea ezinbestekoa ikusten dugu. Bigarren ildo estrategikoa, elkarrizketa publikoa. Esan dugun bezala, azken urte hauetan, asko hitz egiten ari gara bakardadeaz, asko idazten ari gara, baina askotan diskurtso horiek izaten dira estigmatizatzaileak, interesatuak edo sesgatuak, alarmistak batzutan, eta iragankorrak, modak izango balira bezala. Eta gure kasuan, estrategi honen bitartez, nahiko genuke, konversazio edo elkarrizketa publiko hori zorrotza izatea, argigarria izatea, positiboa, ez estigmatizatzailea, eta iraunkorra izatea, hori da helburua. 3. ildo estrategikoa berrikuntza eta hedapena dira, Esaten nahi ere, mapeatu ditugula hainbat ekimen, udalerri ezberdinetan zehar, baina importantea da ere, esperimentatzea eta proiektu berritzaileak sustatzea. Ondoren, emaitz positiboak ematen dituzten horiek, edatu alizateko lurralde osoan zehar. Eta 4. ildo estrategikoa ebaluazioa eta ezagutza. Eta nik usten dut, Elisabetek oso ondo erakutsi digula, oraindik oso ezagutza mugatua dagola, ondo dakizkigu edo evidentziak ditugu bakardadearen ondorioak dakarren horrena. Baina ez hainbeste bakardaderi buruzko ezagutza eta ikerkuntza hori. Beraz ezinbestekoa ikusten dugu, ekimen hauen baitan, ekimen berritzaile hauen baitan, ezagutza, ikerketa, sortzea guztionen inguruan, Eta, para concluir, decir que
Eta amaitzeko esatea, estrategia honek 3 helburu nagusi dituela. Batetik, eztabaida publiko hori eraikitzea, bakardaden ingurukoa, estigma horrekin apurtzea, harremanak bultzatzea, pertsona artekoak, eragileen artekoak eta laguntza ere bakardade egoera horiek gainditzen. Azken batean gure helburua da ongizate handiago bat lortzea, pertsonentzat sare bat eratzea, kudeatzeko, gobernantza kolaboratibo bat egin ahal izateko eta esku hartzeetarako area.adinberri.eus webgunean ere informazio guztia aurkituko duzunez bertara joatea gonbidatzen dizuet. Eskerrik asko. Gracias a todos. Eskerrik asko denoi, iruditzen zait oso interesgarria, oso inspiratzailea izan dela. Ikasitakoa gurekin partekatzeko aukera hau eta espero dezagun elkarlanean jarraituko dugula. Y ahora damos paso a... Eta jarraian kontseilariari emango diogu hitza, eskerrak ematen dizkigu gurekin egotegatik, eta berak azalduko du bakardadeen arloan dauden lan ildoak, azalduko digu eta pixka deskribatuko ditu ere nahi ez diren bakardade horiek. Eskerrik asko. Bueno, lehenengo eta bin barkatu berandu etortzagatik. Bueno, egun hon. Epa, Jesus, no sé yo, Bueno, orain, ez? Entzuten didazue, bai, ez? Bai, bueno, egun hon, para mí es un placer compartir. Atsegin handia da niretzat hemen egon izatea, gauza asko ikasi ahal izan ditugu, ez? Eta aurretik hitzartu dutenen gauza asko esan dituzte, eta interesgarria da, eta interesgarria ikastea. Eta ere, eskerrik asko hemen parte hartzagatik eta errealitate gogor hori izateko eta hizkuntzetan ere lan egiteko. Gero eta errealitate handiagoa da Euskadin eta baita ere gizarte garauetu ere. Familia eta komunitate tradizioetan barnean ere egiten ari garaen inbertsioa. Decía que la realidad de nahi ez den bakardaren errealitateak gora egin du, pandemiaren ondorioz uste dut ere aipatu duzuela, ez da? Eta iruditzen zait, aipatzekoa dela elkarlanerako esperientzia eta nahi hauten erakunde eta entitate soziala topatzeko aukera hau egotea, ez da? Oinarri partekatua ditugu, badakizue lankidetza publiko soziala, gure nortasunaren ezaugarri nagusietako bat, eta bada, guk lan egiteko dugun modu bat, ez? Eskerrak hemen edizkiot ere, behatuzeko taldeari, gizarte zerbitzuen euskal behatokiari, espazio hau posible egiteko eta dinamizatzeko egindako lanagatik. Natuko dut. Lehenik, bakardadearen errealitati buruz hitz egingo dut zenbakietan. Zuek esan duzue oso garrantzitsua dela zenbakiak eta datuak eukitzea, nik hitz egingo dut horretaz. Bigarrenik, arazo horri aurre egiteko gauzatzen ari diren zenbait ekimen aurkeztuko ditut. Ere datuak eta ere ekimenak zuek esaten duzuen moduan eta esan duzuena. Eta azkenik, proposamen batzuk aurkeztuko dizkizuet. Datuak, esan ditugu, datuak, ekimenak eta proposamenak. La soledad es un sentimiento universal y una experiencia humana ineludible. Bakardadea, sentimendu unibertsal eta saiestezin badak giza esperientzian azkunde pertsonerako, autoezagutzarako, aukera izan daiteke. Ez denean hautapenea inposaketa baizik, bakardadea guk aukeratzen ditugunean. Eta osasun fisikoa eta psikikoan eragin handia duen egoera ere kronikoa bihurtzen dela. Euskal Erkidego Autonomian osasun inkestaren azken edizioan bakardeari buruzko galdera bat sartu genuen. Azterlan honen arabera, gure biztanlearen 3,3 bakarrik sentitzen direla sarritan esaten digute. El problema, Cosmos decía, arazoa sortzen da bakardadea ez denean aukera bat, inposaketa bat baizik, eta orduan egoera kroniko bihurtzen da, alderdi fisikoan eta psikikoan eragina duenean.
EAeko osasun inkestak norberak hautemandako bakardari buruzko galdera bat sartu zuen bere azken edizioan, eta haren arabera biztanleriaren 3,3 bakarrik sentitzen da beti edo sarritan. Eta zifra hori 6,6 igotzen da 75 urte edo gehiagoko pertsonen kasuan. Euskadiko 55 urte eta gehiagoko pertsonen bizi baldintzei buruzko hirugarren inkestak Eusko Jaurlaritzak Matia Institutoarekin laguntzarekin egindakoak honakoa bereizten ditu. Urte eta gehiagoko 4 pertsonatitik bat. Familiakoekin, lagunekin edo bizilagunekin harremanik ez dutenak, biztanleen 10% dira. Bakarrik sentitzen direla diotenik, biztanleen 7% baino zertxo bait gehiago dira. Eta adinean eta mendekotasunaren gora egin ahala gehiago. Decía que la encuesta sobre condiciones de vida de las personas de 55 años o más. Esan duan bezala, inkesta honetan bere izen dira batetik bakarri bizi diren pertsonak, 80 urte eta gehiagokoen artean 4tik bat, senideekin, lagunekin edo auzorekin harremanik ez dutenak, oda biztanleriaren 10%, eta bakarrik sentitzen direla diotenak, oda biztanleriaren 7%, baino gehiago adinean eta mentasun mailan gora egin ahala. Europar Batasunean bizikalitateari buruzko Europako inkestaren arabera herritarren 12% bakarrik sentitzen da denboraren erdian baino gehiagotan. Eta pandemiaren lehen hilabetetan 2% bikoiztu egin zen. Errealitate horren aurrean ekimen ugari eta askotarikoak garatzen ari gara Europan eta Euskadin. Horietako asko hemen ordezkatuta zaudete eta hitz egin duzue honi buruz zuek guztiak lankidetzan ari zarete eta egiten ari garen maparen parte izango zarete. Beste herrialde batzuen evidentzian oinarritutako jardunbide eta politika egokietatik ikasi behar dugu. Interesgarria da, ez da, aipatu dituzu adibidez, Erresuma Batua eta Japonia bakardaren aurka borrokatzeko berariazko ministerioak sortu dituzten herrialdeak. Eta bestalde, Europako Batzordea bakardadeak gizarte arazo garrantzitsutzat jo du. Eta Joint Research Centerrek berak adierazi du nola nahi ez diren bakardade bereziki kronikoek eta gizarte isolamenduak eragin handia duten, are larriagoa pandemiaren ondorioz, eta eragin handia dutela osasun fisiko eta mentalean, bai gizarte kohesioan ere lehen aipatu den bezala, da komunitatean. Eta, nahi ez diren bakardade hori aurre egiteko, evidentzian oinarritutako berariazko estrategia eraginkorrak diseinatu behar dira. 2021ko lehen txosten ondoren, Dubravka Šuica presidenteordeak, ezakitu ongi esan duan bere izena, dio, CCI-ari eskaera bat egin zion, eta ark esaten zuen bazeudela evidentzia zientifikoak bakardari eta isolamendu sozialari aurre egiteko ikuspegi Europar posible bati buruzko hausnarketa egiteko. Eta agendan dago, beraz. Eta hildo berean, Europako bakardadea monitorizatzeko Europako Parlamentoren proiektu piloto bat jarri zen martxan. Europar Batasuneko bakardari buruzko 2020ko inkesta estentxiboan zehaztu zena. Eta CCIaren webgunean horri buruzko erreferentziak aurkitu ditzakezue. Euskadin bakardari aurre egiteko estrategia bat diseinatzeari dagokionez 5 proposamen leherazten dizkizuet. Saria bat sortu eta elkarlanean aritzea, adien berrik zuk esandakoa. Europako Batzordeak bakardeari buruz egin berri duen berrikuspenak sensibilizazioan, loturaren sorreran, taldeko jardueretan edo soluzio teknologiketan arreta jartzen duten ekimen ugari identifikatzen. Baina berrikuspen honek berak ariesten du oso garrantzitsua dela bakardearen eta giza isolamenduaren aurrean antolatuko sistema baten parte izan behar dugula. La primera propuesta es cooperar y generar una red de experiencias e iniciativas. Lehena, lankidetzan aritzea eta esperientzien eta ekimenen sare bat sortzea. Europako Batzordea bakardadeei buruz egin berri duen berrikuspenak hainbat ekimen identifikatzen ditu. Sentsibilizazioan, harremanen sorreran, talde jardueretan edo irtenbide teknologikoetan arreta jartzen dutenak, baina berrikuspen horrek berak adierazten du oso garrantzitsu dela elkarrekin konektatzea, bakardaren eta gizarte isolamenduaren aurrean antolatutako sistema baten parte izanez.
Bigarren proposamena, bakardade mota guztiak eta adin guztietan landuko dituen ikuspegi integral bat hartzea. Bakardade mota guztiak lantzeko. Bartzelonatik esan duten bezala horretatik hasi eta adinekoetara arte zaintza guztiekin. Bizitza zikloko zaintza guztiekin batera. Gainera, funtsezkoa da genero ikuspegia eta ikuspegi intersekzionala ere sustatzea. Generoan, jatorrian eta adinean oinarritutako gizarteken laguntzetako sareetarako sarbidean aldeak daudelako, adibidez, hirigintzan ikusi ahal izan dugun bezala. Eta adibidez, migrazio eta asilo zuzendaritzatik mentoretza eta babes komunitaria sustatzen ari gara. Pertsona eta familia migratzaileen harrera egiteko eta horiek gizarteratzeko bidarteko gisa. Eta baita ere, familien eta aurren arloan lanean ari gara. Tratu ona eta berdinen arteko harreman positiboak sustatzeko eta baita bikoteen arteko isolamendu sozialari eta tratu txarrei aurre egiteko ere. Hirugarrenik, gure estrategiak bakardadaren prebentzioan eta detekzio goiztearrean eragin lezake. Baita uraren lanketan ere lotura komunitarioa modu berrietan indartuz eta eraikiz. Laugarren proposta. Bakardadearen sentimentu subjektiboan eta isolamendu sozialean eragin beharko genuke. Laguntzak sareak sortuz. Faktore objektiboko pertsonaren bidezko isolamendua motivazioen eta gaitasunaren bidezko izaterako, edo faktore sozialen bidezkoa, edo laguntza sareen eskugarritasunaren bidezkoa. Laguntza instituzional eta sozialean sare komunitarioa lankidetza nola bultzatu erakusten duen adibidez zaintzeko tokiko ekosistemak dira. Zue dakizuen moduan gu daukagun ere hitzarmen bat Gipuzkoako Foru Aldundiarekin eta zaintzako tokiko ekosistemetan. Decía que en cuarto lugar, la cuarta propuesta, Laugarrenik bakardadaren sentimendu subjektiboa eta gizarte isolamendua azpimarratu beharko genituzke, babesareak sortuz faktore objektibo pertsonalengatik isolatzea, lanola motivazioengatik eta gaitasunengatik edo sozialengatik, alanola laguntza saren eskuragarritasunagatik. Rafak eman dit azterlan eta eskerrak eman edizkiot eta baita ere Mariani azaldu dutelako nola telefonikan kuantitatiboki ikusi zuten eta askotan arlo ekonomikoarekin eta BPG-rekin ere gertatzen da, ez? Ikusten da ea lotura bat dagoen bakardaderakin eta sare bat izaterekin. Gomendatzen dizuet, oso interesgarria da. Erakunden eta gizartaren laguntzako sareak bultzatzeko moduaren adibide bat da, eta lehen aipatu ditut ere zaintzen tokiko ekosistemak. Eta zaintzaz ari garenean, bakardadeaz ere ari gara, eta desfeminizazioaz ere ari gara, eta arlo publikoaren arduraz ere ari gara, argi gera dadin aipatu nahi nuen. Lehen ere esan du sare lokalak direla, sare sozialak eta sanitarioak Gipuzkoako Foru Aldundiak, une honetan, hitzarmenen arabera, honako sustatza dutenak Gipuzkoako Foru Aldundiak, udalek, eta Eusko Jaurlaritza sektore pribatu, sozial eta komunitari familiarrekin lankidentzan. Hori dira ekosistemak. Ekosistema horien barruan euskortasun sozial eta funtzionaleko edo mendekotasuneko egoran dauden pertsonei hurbileko eta sareko laguntza ematea sartzen da. Beste, laguntza, autonomien sustapen eta gizarte ingurunerako sarbidea azpimarratzen da horietak. Hau da, komunitatea sortzen ari gara. Auzolanaz. Azkenik, ikerketa sustatzea dago, ezagutza partekatzea, esku hartza eraginkorrak diseinatzen lagun dezakeelako. Lagungarria izan behar da, arazoaren dimentsioa eta ondorioak hobeto ezagutzeko. Baita ere, bakardadei aurre egiteko zer esku hartzea dauden ebaluatzeko gehiago ikertu behar da, beharrezkoa dugu. Zertarako? Estrategia partekatu batera iristeko gure asmoa baita lendia den ekimenetatik abiatzea eta tailerra baliatzea oinarrizko dokumentu bat sortzeko. Gaur nagusia agendarekin zabaldutako parte hartze prozesuari jarraipena eman nahi diogu. Izan ere,
Epe laburrera estrategia bat eraiki nahi baitugu, oinarri horietatik abiatuta dauden ekimenekin lotuta eta baita Europa mailan ere abian dauden foru eta toki estrategiekin lerrokatuz. Erronka handia dugu, beraz, guztiok, baina ziur nago, entzundakoa eta gero, taldean lan eginez, sarean lan eginez gai izango garela, gizarte inklusiboago eta solidariagoa eraikitzeko. Euskal gizarte onena, gero eta inklusiboagoa eta solidariagoa izango dena. Gure espirituan dagoelako, gure gizartean nahi dugu inork bakardareari laguntzarik gabe aurregin beharrez izatea. Eskerrik asko zuen arretagatik eta kausa honekiko konpromisoagatik. Mil esker sailburua zure ekarpenengatik. Ahora nos toca la pausa café. Orain, kaferako atzeen aldia dugu, ordu erdi dugu, nahiko ongigoa, zezartako ordutegian arabera, beraz, 12:00 inguruan, hasiko gara, hurrengo mailarekin. Eta mesedez, hitza hartu dutenek, gera daitezela hemen, eta taldeko argazki bat ingo dugu, lehenengo panelekoak eta bigarrenekoak. Zaitezke testuek ere bai.
bai. Bai.
Kaixo, berriz ere, bai, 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 orain bai, ez? Bai, bai. Kaixo, berriz ere guztioi, eskarrik asko kafearen tentazioa gainditzeagatik, espero dugu merezi izango duela, bigarren mahai honek. Damos paso a la segunda parte. Bigarren zatiarekin hasiko gara, Europako ikuspegia entzun dugu, eta baita ere Lurralde mailako eta Bartzelonako esperientziak, eta orain hitz egingo dugu tokiko ikuspegi horretaz, bakardadea detektatzeko eta jorratzeko arloan, eta programan QR kode bat daukazue, eta eskaneatuz ikusi ahal izango duzue egin dugun mapa oso apal bat, bai? Ez da bat ere zorrotza, baina honek badu hazi bat, eta badain zuzen ere, egin zen lehenengo topaketa hura, ez da? Jakin nahi izan genuen zertan ari ziren egiten lurralde historikoetan eta datuak eskatu genizkien jakiteko zer egiten ari ziren esparruetan. Beraz, aldez aurretik eskerrak eman nahi dizkiegu informazioa helarazi diguten udal guztiei, ereduzko fitxa bat sortu dugu, eta horrela sortu dugu direktorio txiki bat, eta esparruka, esku hartzen motaka, kontsultatu ahal izango dituzue. Deskribapen bat, egin dugu, ekimen bakoitzerako, zer erronka deituen, etorkizunera begira, eta baita ere, argibidea jakin izan nahi dutenentzat, badago ere harremanetarako kontaktua, eta bar. Bueno, 35 bat esperientzia ditugu, eta Elisabethek aipatu duen problematika berbera ikusi dugu, ez? Zaila da definitzea, hasteko, eta arreta handia eskaini diezaiek ezu, adibidez bakarri hau den, eta bakartasunen biziren adinekoei, edo ireki dezakezu bizitza osoko bakardade horretara, ez? Eskerrik asko berriro ere, informazioa eman diguten erakundei, gogorazi hau biziri dagoela, aberasten jarraituko dugula, eta aipatu diren beste mapa horiekin guztiekin ere aberastuko dela, eta animatzen zaituztegu, zuen ekimenak bidaltzera, eta baten bat falta botatzen baduzu, maiguzu ere horren berri. Eta hemen ditugu gurekin, ekimen horietako batzuen ordezkariak, eta hitza emango diot Ingrizi berat dinamizatuko baitu Maia. Eskerrik asko Arantxa, ongi entzuten diazue? Lehenengo maiarekin egin dugun bezala eskertzea, gaur mai honetan egoteagatik. Decía en euskera que lo primero de todo agradecer que estéis hoy en esta mesa para compartir, ¿no? Eskerrik asko, mai honetan zaudeten hoi, kontatuko diguzuelako zer egiten ari zareten, zuen ekimenetan. Eta, dakizuen bezala, reta jartzen dugu aurrera eramaten ari diren ekimenetan, EAeko ekimenak dira, eta guztiek bakardadari etzen diote. Eta gurekin ditugu, 3. sektoroko erakundeetan lan egiten duten pertsonak, esperientzia horiek ordezkatzen dituztenak, eta esperientzia horietako asko gainera bultzatzen dituzte, toki erakundek esan den bezala, eta gehienen aplikazioa toki mailakoa da, horren ondorioz. Lehen maiarekin egin den bezala, alde batetik da, aurkezpen txiki bat egin ondoren, esperientzia bakoitzarena, batez ere, esperientzia hauetatik datozen ikasketena hitz egitea. Alde batetik arrakasta faktoreak, baita ere, identifikatutako zailtasunak, eta etorkizunera begira edo zer neurri izango lirateken garrantzitsuak. Decía en euskera que como la primera mesa, el objetivo de esta es, tras una breve presentación... Helburua, esan dudan bezala, batez ere ikustea zer ikasi den,
ekimen horietako bakoitzetik, zer arrakasta faktore dauden, zer zailtasun dauden egunerokoan, eta zer neurri posible egon daitezken etorkizunera begira. Bueno, asko gaude mahai honetan, zer moduz moldatzen garen denborarekin. Beraz, handik hasiko gara, bai? Han, begirada adia, esperientziako ordezkaria dugu, Isabel Masa Goñi, mirada aktiba da gaztelaniaz, SSI taldetik dator, bere ondoan, Clara Isabel González Verdugo, SSI taldetik dator bera ere. Hirugarrenik, teknoadinekoren izenean, Andoni Zulaikarriaga daukagu. Bera da hemen ikusten dugun gizon bakarra, momentuz behintzat, hemen dagoen bakarra. Eta Bogan kooperatiba taldearen ordezkari gisa dator. Agian zuk ere esango duzu, baina Zabaldu, Zaintzari eta Irunek eratzen dute. Laugarrenik, Bakardadeak eskolaren ordezkari gisa, lehen Patrizia pixka bat azaldu digu, gurekin dugu Beatriz Jimenez González, bera dator Irude Social Movementetik, eta laugarrenik gurekin dugu Zilarrezko Aria ekimena, urte asko daramatzate lanean, eta gurekin dugu Enara Solabarria Moreno nagusilanetik. Eta amaitzeko, nagusi agendatik, dugu Beatriz Gázquez Delgado, beste Beatriz bezala, bi Beatrizak Irude Social Movementetik datoz. Beraz, beti bezala, denboraz nahiko larri gabiltza, beraz, labur-labur azaldu, zertan den zuen esperientzia, nola sortu zen, noiz, nori zuzendeta dagoen, zein den lurralde irismina, eta zeintzut diren, oinarrizkona diren helburuak. Isabel, aurrera. Bueno, proiektuak ibilbide luzea du, 2013an sortu zen, eta Bilboko udalarekin batera sortu zen, adinekoen bakardadeari eta euskortasunari eusteko. Eta garai hartan, antena sozialen sare bat sortu zen, adinekoen elkarte horiek egiten zuten antena lan hori, eta lagundu ziguten identifikatzen egoera horretan zeuden adinekoak. Eta hasiera batean egin genuen etxera sartzeko kanpaina, esan genion kanpaina bat. Atez-ate, jartzen ginen harremanetan, bakarrik zeuden pertsona horiekin, berein beharrak detektatzeko eta zeuden zerbitzuen berri emateko. Lehenengo kanpaina hori 2017an egin zen, eta horren ondoren hasi ziren nagusi kafe guneak, kafea hartzeko gune horiek, ikusi genuen bakardade, isolamendu, euskortasun egoeran zuen pertsona asko identifikatuta genituela, baina erantzuna behar zituztela. Eta horrela sortu genituen harremanetarako gune horiek, pertsona horientzat, pixkanaka hasi ginen aurrena 3 barrutitan, gero pixkanaka gehiago sortu genituen, eta gaur egun 11 oinarrezko unitate ditugu 8 barrutitan. Eta 2020tik aurrera, pandemiaren ondorioz eta abarra isialdirako eta kulturako irteera horiek sortu ziren, zegoen jende atera nahi zuena, kultur jarduerak egiteko eta topaketetan parte hartzeko eta abarra, eta horiek sortu genituen, barruti ezberdinetako pertsonak harremanetan jartzeko, eta horrela, bestelako aisialdi aukera batzuk eskaini genizkien. Eta horrez gain, abian jarri zen partaidetza komunitarioko zerbitzua, eta bertan konektorearen irudi hori sortu zen, bai? Eta zerbitzu honekin, hasiera batean, esku hartze bat egin nahi da, noski, pertsona horientzat, eta eskatzen du banako lana, taldeko lana eta komunitateko lana. 3 ikuspegi horiek uztartzen ditu. Eta berrikusten ari gara ere, irudi hori. Eusko Jaurlaritzaren laguntzarekin ari gara. Eta jatorriko zerbitzu horren elementuak baliatuz egin nahiko genuke. Barakaldora, Gasteizera eta Laudiora ere iritsi nahi dugu. Edatu nahi dugu gure ekintza eremua. Eta proiektu honekin egiten duguna zera da, eta oso laburra adierazita, identifikatu modu aktiboan
etxeko sarreren bitartez, pertsonak identifikatzen ditugu, beren beharrak baloratzen ditugu, baliabideak aztertzen ditugu, eta hori udalekin koordinatuz egiten dugu. Bilbon astero egoten gara, Barakaldon 15 egunean behin, eta dinamika udal bakoitzarekin ezartzen dugu. Encontramos personas en situación de riesgo de desprotección, etcétera, pues también tiene que haber un canal. Eta orduan kanal bat egon behar du, edo baliabideetara bideratzeko modua. Gero daude talde lana, kafe tarteak, eta irteerak ere bai. Va un par de días al domicilio, a la semana, un par de horas, perdón. Eta intensitatearen arabera, normalean 2 ordu izaten da, eta birkonektatu horretan. La población, digamos, más cercana del entorno, con el vecindario, con el comercio. Merkataritzarekin eta baita ere zerbitzuetan begirada aktiboa dauden hoietan. Eta gero beste alde batetik monitorizazio bat egiten da pertsona hoien guztien inguruan. Eta gero komunitatearekin lan egiten da pertsona horiek integratu ditzaten, ere bai. Beraz, hori da pixka bat egiten ari dena komunitate arloan. Eta hori oso bizkor eta azkar esan da. Eskerrik asko, Isabel. Bueno, Clara, Bizkaia saretuz kontatu pixka bat noiz sortu zen, bai, bueno, proiektua, bakardade eskola, Bizkaia saretu sortu zen, 2019 urtean, beti ere BBKaren laguntzarekin, eta proposamen bat eginez gizarte arloan. Lehen une batean, talde bat osatu zen, erretiratu talde batekin, ibilbide profesional desberdina izan zutenak, bai lan arloan, edo baita ere, nolabaiteko kolaborazioa bat zutelako elkarteren batekin, beti ere gizarte izaerakoa. Lan talde horiek lanean egon ziren ezagutza sortzeko, esperientziak sortzeko, beti ere gogoeta eginez bakardaderen inguruan, nahi ezen bakardade horren inguruan, hainbat egoeratan eta bizitzetan. Eta bigarren fase batean, proiektu honetan, hauxe lortu dugu. Gogoeta hauek eta ezagutza hauek udalerri jakinetara eramatea. Gaur egun lanean ari gara Ermuan eta Arrigorriegan, eta gure asmoa izan da gure jakinduria leku hauetara eramatea, udaletxetara eramatea, eta martxan jartzea ekimen zehatzak, proiektu zehatzak, non lan egingo dugun lehen eskutik ezagututa haien egiazko egoera. Beraz, proiektu komunitarioa da, profesionalak erakarri nahi ditugu, hainbat erakunde, adineko pertsonak noski eta herritarrak oroar. Eta helburuak dira, nagusiki sentiberatzea, lehen esan den bezala, saiatu nahi dugu kontzientzia bat sortzen, fokoa jarri nahi dugu bakardadean nola bizi duten udalerriko biztanleek, soluzioak bilatu, erantzunak sortu, nolabait udalerri bakoitzeko beharrak asetzeko. Eta beste alde batetik, sinergiak aurkitu nahi ditugu, lotuneak aurkitu nahi ditugu, udalerrian lan egiten duten erakunden artean lehen Bartzelonako kideak esan duen bezala, jendea gauzak egiten ari da, jadane jarduera asko egiten ari dira, baina beraiek askotan ere ez dakite egiten ari diren ekintza horiek arindu egingo dutela jadanik badagoen bakardadea. Fokoa hor jarri nahi dugu eta bakardadearen ikuspegi hori nolabait landu nahi dugu. Eta baita ere zerantzun ematen diogun arazo honi. Eskerrik asko, Clara, ikusten dugu ze garrantzitsua den komunitatea, konektore edo lotune den horbaitekin. Andoni? Zeintzuk noiz sortu zen ekimena, bai? Zein da xede publikoa, zein da bere lurralde irismena edo edadura geografikoa, eta zeintzuk dira bere funtsezko helburuak. Zer asko inti. Bueno, teknoadineko proiektua edo egitasmoa abiatzen da 2016an talde kooperatiboan emandako hausnarketa baten ostean. Azkenean nik uste dut denok konpartitzen dugun eraldaketa soziodemografikoak eraginda, nolabait gu betidanik lan egin izan dugu gizarte zerbitzuen esparruan, bereziki udal mailan,
eta ikusten gendun geroz eta gehiago bakardadea zela sentimendu bat edo afera bat eragiten zuena zuzenan pertsonen ongizate egoeran. Orduan, ikuspegi prebentibo batetik lan egiteko programa bat nahi izan dugu diseinatu, eta nolabait udal mailako estrategia oso bat errazten duena bakardadeai aurre egiteko, ez? Orduan, fokoa jartzen dugu bereziki bakardade egoera euskorrean, edo esa situación de soledad frágil que mencionabas, ¿no? Ponemos ahí el foco y entendemos que... Eta ulertzen dugu prebentzio lan honetatik abiatuta lagundu dezakegula, nolabait deskongestionatzen, gizarte zerbitzuetatik karga kentzen zerbitzuei dagokienez, eta baita ere ulertzen dugu auskortasunari dagokionez pertsona horiek dependentzia mailara berandu gutxiko direla. Beraz gure zerbitzua, zerbitzu sozialen karpetan 1,3 eta 1,5 zeritzen da. Azkenan, aipatu da moduan, estrategia oso bat plantatzen du, eta 3 lan lerro nagusi dauzka, ez? Alde batetik dago teknologia, bakardade egoera euskor horien detekzioan, zailkapenean eta monitorizazioan laguntzen duena, bigarrenik dago aktibazio komunitarioan lan lerroa, eta 3. Gu betidanik egin duguna, ez dela eskuartze soziala edo akonpainamendua. Orduan, azkar-azkar saiatuko naz azaltzen lan lerro bakoitza nola garatzen den, ez? Lehenik eta behin egiten duguna da erakunde publikoari, kasu honetan udalari, informazio sistema batekin dotatu, hau da, gizarte zerbitzuetan instalatzen den informazio sistema bat da, teknologia bat da, eta erabiltzen duena da gaur egun dauden datu base ezberdinak, ez? Hau da, errolda, katastroa, gizarte zerbitzutako datu base ezberdinak, lanbideko informazioa, porque ja, informazio guzti horrekin, eta nolabait indikadoren bateria batekin guruzatuta, lortzen duguna da, egita predetekzio hori bakardade egoerena. Nolabait aurre hartzeko, ikuspegi preventibo batetik hurbildu ahal izateko pertsona horien gana, ez? Behin ja detektatuta eta paraleloki, komunitatea sentsibilizatuz, aktibatuz, hor bilatzen dugu baita bolondrezare bat artikulatzea, gero bakardade egoera fragil hauen aurrean, eskuartze profesionala eta komunitateko bolondrezen apoioa edo akonpainamendu hori uztartzea. Ez guk ulertzen dugu azkenan bakardadeai ezin dotzegula eskuartze profesional utxetik erantzun. Ez dugu nahi eskuartze asistentzial bat, non gur biltzen garen pertsonaren gana, eta maten diogun akonpainamendu bat, baina ez puntual, instrumental, y que pueda crear dependencia, incluso. Orduan, etengabe, pertsonari akonpainamendu horren bitartez, gure profesionalen akonpainamenduan bitartez, nolabait pertsona horri eskua eman, bere autonomia garatu, eta bere komunitatean bere bizitza garatzea nahi duen moduan. Orduan, nik plantatuko neuken hitza da un acompañamiento empoderante. Azkan hori bilatzen dugu. Ez dugu nahi adineko pertsonak tratatu, betidan tratatu den moduan, ikuspegi asistentzial batetik, eta nahi duguna da ikuspegi empoderante edo alduntze ikuspegi hau albidetu. Ez da ikuspegi preventiboa, komunitatea eta akonpainamentu empoderante. Zentzurretan detekzioa eta esku hartzea, bere baitan hartzen dituen. Eskerrik asko, Andoni. Beatriz, Araba, nos vamos a... Arabaragoaz, orain, bakardadeen eskola, kasu honetan, 2 udalerritan, kontatu pixka bat, nola sortu ziren, Patriziak pixka bat aurreratu du, baina kontatu pixka bat, zintzuk diren bere funtsezko helburuak, noiz sortu ziren zen bakardadeak eskola. Ni abantailakin nator, ze Patriziak jadanik testu inguruan jarri du zer dan Araba, apunto. Eta nik itzengo dizuet bakardadeak eskolari buruz. Eskolak, pluralean zebat baino gehiago dira, zorionez. Gu 2021 hasi ginen, Araba apuntoren babespean, Arabako Foru Aldundiaren eskutik, eta nahi dugu, nahi ez den bakardadea landu, baina prebentziotik. Zorionez, Araban apunto lan eginda, eta estrategiak landuz bakardadeak eskolaren barruan. Hori da interbentzio modurik zuzenena. Beraz gu hasi ginen, helburu oso argiekin, 4 foko nagusiekin, denok ezagutuko zuen bakardadea. Bakardadea, uste genuen horretan esku hartu egin behartzela, prebentziotik, detekziotik eta sentiberatzetik. Beraz, lehen foro bat deitu genuen, erakundeak deitu genituen,
bakardade egoera lan egiten dutenak hain zuzen, eta araba apunto hasi zen lehen foroa antolatzen, hortik aterzen talde motorra eta gero kontatu digun guztia Patriziak. Eta hor ikusi genuen, benetan gure esku zegoena hauxe zela, gure eskalan, noski, ze gizarte zerbitzu integratuetan esku hartze ikaragarri handia duzue. Eta guk esan duzun bezala jakin nahi genuen non izan gintezken erabilgarri. Eskein dezakegun benetan utxunea dagoen horretan. Beraz, asko oinarritzen gara prebentzioan. Eta bakardadeak eskola, topaketa eta prestakuntza gune bada. Ikasi dugu hor hainbat egoera egon daitezkela. Eta bidea irekitzen dutela, bakardadeari ateak irekitzen dizkiotela. Denok lan egiten duzute arlo honetan, baina karma lankideak hitz egin du horri buruz. Galerak, pertsonen galerak detonante bat izaten dira normalean. Barkatu. Bai, orain oso belarri txikiak ditut. Pertsonak galtzen ditugunean, normalean hor eragin egiten da, adibidez adineko pertsonengan ere aldaketa fisikoak, zure saretik banantzen zaituzte, paseoak ematen zen dituen eta horren ezin duzu, kriston arazoa bihurtzen da, isolatu aurkitzen duzu zure burua, hau da edo oso irekiak ez diren pertsonak, oso nortasun irekia ez duten pertsonek sufritzen dute askotan. Beraz, hauek bali badira faktoreak lan egin dezagun gaitasunetan, tresnetan, eta horrela prebenitu egingo dugu. Horixe egiten dugu bakardadeak eskolan. Prestatu egiten gara, ikasten dugu gaitasun hauen inguruan, adibidez aberastasun pertsonala, emozioak antzerkitik, lotxa galtzea, komunitatearekin bat egitea, eta ahaztu gabe eskolaren barruan komunitatearekin ere bat egin behar dugu. Nik, beraz, hor nago konektatzeko lan horretan, ni naiz, Laudion komunitatea lotzen ditunak bakardadeak eskolan, lotzea Laudion gertatzen den guztiarekin. Eta hemen dugu beste ehungile komunitarioa, Bastidakoa hemen dago, estitxu. Eta hori da egiten duguna eta naiz gehiago enrollatuko. Tartea usteko hurrengoari. Eskerrik asko. EAE mailan aplikatzen diren esperientzietara, orduan hasiko gara hilo de plata edo zilarrezko ariarekin, bai? Enara, konta iguzu pixkat urte desentera dara matzazue, baina, Sí, explicar que azaldu zilarrezko aria, telefono bidezko akompainamendua egiten diogu adineko pertsonei, bakarrik dauden adineko pertsonei. Akompainamendu proiektu hau nagusilanen barruan sortu zen. Hau da, ezaugarri nagusietako bada, abian jarri zutela adineko pertsone, 2000 urtean zen nagusilan, 1985 hasi zen. Garai hartan, adineko pertsona talde batek hitz egin zuten babes gabetasun sozialaz, bakarrik sentitzen ziren, ez zukaten familiarik, eta esku hartze bat egin nahi zuten voluntarioetzatik, eta pertsona hauei lagundu. Eta lehen urte horietan, hauxe identifikatu zuten bere esperientzian. Ez zegoela bakardadea egoitzetan, baizik eta baita ere aurreratu egiten zela, etxeetan ere bakardadea zegoela, ze egoitzetara joaten ziren basare gutxien zutenak, familia ez zutenak egoitzetara joaten ziren. Baina hori zabaltzen ari zen etxeetan, eta hori gertatzen ari da urteen poderioz. Guk adineko pertsona hauen gana nola sartu ginen etxe horietan, nola hasi ginen pertsona hauen laguntzen, eta okurritu zitzaien 2000 urtean akompainamendu telefono bidezko akompainamendu bat egitea. Eta horrela laguntzen digu, etxean bertan laguntzen, ez da aurrez aurre egiten, baina laguntzen digu hain modu ezin basiboan akompainamendu egiten, ze norberen etxeak oso pixu handia dugugan, gure aterpea da, eta kanpokoa den norbait gure etxean sartzean ustea bakosta egiten zaigu. Eta horregatik telefonoa bada hain inbasiboa ez den sartzeko modu bat, eta horrek usten zien hitz egiten, eta pertsona hauei akompainamendu egiten.
Eta, zentralita bat jarri zuten 900 linea batekin, eta voluntarioak txandaka lan egiten dute egoitzan, pertsonei deitzeko, identifikatu egiten dituztenak beren ingurunean, ze sare osoan, voluntariotza sare osoan, bai Gipuzkoan, Bizkaian, Araban, Nafarroan, baita Madrilen ere, identifikatuz joaten dira, hau ze pertsonek behar duten laguntza, eta ezaguarrietako bada, behin proiektuan sartu ala pertsona hauek, pertsona voluntari hori arduratzen da deitzeaz, pertsona horri deitzeaz. Beraz, pertsona horrek hitzordu telefoniko horren zai egoten da astero. Zein den helburua? Landagunetara iristea, zailtasun gehiago dituzten etxeetan, igokailuak ez dauden etxeetan, edo aulki gurpildunak dituzten pertsonek engana iristea ezin dutelako kalera atera. Konektiboki oso ondo daudenak, baina ezin direnak kalera atera. Beraz, ondorioz, sareak mogatu egiten zaizkien, oski, eskastu eta beti bizi diren pertsonek bakarrik egoten dira. Eta horrekin, aitzindariak izan ziren auzi bat identifikatzen gaur egun agenda publikoan dagoena eta arazo sozial bihurtzen ari dena. Beste auzi bat ere badago, lagundu egiten die pertsonei irekitzen. Beraz, 70 voluntario baina gehiago daude zerbitzuan, 250 lagun pertsona akonpainatzen dituzte, iraun egiten du denboran zehar. Eta beste aurrerapen handi bat izan du proiektua, batez ere pandemiatik, digitalizazioak. Hau da, horrek lagundu digun, zentralita adimendu baten bitartez, adimen artifizialaren bitartez hainbeste aipatzen duguna, pertsona voluntarioak beren akonpainamendu jarduera egin dezakete edozein tokitatik. Hau da, ez dute zertan fisikoak joan behar zentralitara, baina zentralita bere mugikorretan dago. Eta horri esker, erabiltzaileentzat ez da inolako aldaketarik etorri. Hau da, dei guztiak ateratzen dira zentralitatik, jasotzen dira zentralitan, eta ez du inolako gasturik ekartzen, eta pertsonalizatu egokitu egin daiteke akonpainamendua egiten dugu matxoietan, eta pertsonalizatu egin daiteke egunetan, ordutan, erabakitzen dutena. Zerbitzu osorako badugu bai pertsona profesional bat lagundu egiten duna bi pertsonak lotzen, konexio handia duten pertsonak lotzen, zaletasun berdina dituzelako, edo leku berean bizi delako, eta akonpainamendu egiten da voluntariotzatik, eta helburua da eguneroko bizitza hitz egitea, entzutea, sentitzea. Hau da, ez dugu baliorik ematen galtzen dugun arte ez, eta hau da, adibidez goiko auzokoak egiten duen zarata, edo adibidez zehaztuna den ere alaba, edo nere aizpa, edo nere ez dakit, familiako kideren bat, ez etela jasaten entortzen denean. Erreferentziazko pertsona bat galtzen dugunean, hain garrantzitsuak direnak eguneroko bizitzean, hau da, bakardadea areagotu egiten denean, eta beraz, akonpainamendu honekin nahi dugu adineko pertsonak, bizi ziklo berean daudenak, edo esperientzia bereak bizi izan dituztenak, batak besteai laguntzea. Eta etxean gelditzen diren pertsona horiek ezin dutelako baliezintasunen bategatik kalera atera, izan ezaten referentziazko pertsona bat. Eta klik bat egitea. Eta pertsona hauek duten inpaktua, argi dago aurrez aurrekoa harago iristen dela. Baina, nahiz eta elkarrizketa horri hainbesteko garrantzirik ez eman, eguneroko egunean eta egiten dugun inpaktu analisian erabiltzaileen artean zilarzko ariaren barruan. Badakit ostiralero Carmenekin hitz egingo dudala, eta batzuetan depresio kurpil horretan edo negatibitate horretan, klik bat egiten duzu, esaten duzu, atera egingo naiz, ez? Eta hurbileko senidek esan izan digute. Ez dakiz egertatuen elkarrizketa horretan, baina nire aita etzen etxetik ateratzen eta ateratzen hasi da. Eta erabiltzaileekin hitz egiten dugunean galdetu ze gertatu da, zerbait kontatu behar dio norbaiti. Ostiralean ez badute zer egiten aste honetan,
kontatu egin behar dut, edo zure burua txukundu, apaindu kale ateratzeko. Ez denak pijaman gaundenean bezala pandemian, bai. Hacer ese clip de decir, me voy a peinar. Klik hori ez, horraztu egingo naiz, jantzingo naiz, dotore aterako naiz, eta horrela hasten gara hobeto sentitzen eta akonpainamendua izaten, gure osasuna ere hobetzen, oro har. Eskerrik asko, batez ere, gero, arrakasta faktorean bintzat, zer kontatu izan dezazun. Ze bestela, bai, ederki. Beatriz, bueno, orain agenda nagusi pasako gara zertan datzan, noiz sortu zen, eta helburuak, funtsezko helburuak. Bueno, egunon. Agenda nagusi 2019an hasi zen, aldezaroko prozesu bat izan genuen 16-17 bitartean, eta ja, 19 aurrera, politika sozialen saia etorri zen, eta ekimen bat jarri zuen martxan, gobernantza lantzeko adineko pertsonekin. Eta horrek modelo eredu publiko-sozial jakin batek harri zuen adineko pertsonekin. Honek behar bat erantzutera zetorren. Hau da, arduradun publikoek gero eta erabaki gehiago eta komplikatuagoak hartu behar dituzte oso bizkor gainera. Eta beharrezkoa ikusten genuen, herritarrak ere bertan sartzea eta adineko pertsonak beren ezagutza eta esperientzia ekartzeko hartzen diren erabakiak askoz ere errealagoak izan daitezen eta erabaki hobeak. Hori zen behar bat. Baina gero, adineko pertsonek ere erreklamatu egiten zuten presentzia handiagoa izan nahi zutela bizitza publikoan. Ondo esan duzun bezala, ez zuten bakarrik arreta xede izan nahi, baizik eta subjektu aktibo beren arazoak definitzean, eta batez ere ekimenak proposatzerakoan. Hemen oso kasu zehaz bat egon da, nola sortu zen adinekoen mugimendua. Eta gero ere, interesantea zen, espazioak sortzea, topaketa espazioak, konfiantza sortzeko eta eragiteko publiko eta arlo pribatuetan. Desafekzio politiko handia ikusten gendun, ustelkeria urte asko pasatuak ziren, eta horrek espazioak sortzera ekarri bertzuen, konfiantza sortzeko gardentasuna, eta nolabeteko itzulkin bat, jendeak ikusten duenean parte hartzen duela, hor badagoela itzulkin bat, ongizate sozialean eta bizitza hobetzean. Urte hauetan zehar, lehen urtean, agenda nagusi honetan sartu zena izan zen, adineko pertsonak sartzeaz gain, sartu genuen ideia. Nola hobetu dezakegu laguntzen eta zaintzen duten pertsonen bizi kalitatea. Ze gero horrela estrategia bat sortu zuen zaintzailei begira etxeetan. Baina batez ere, horretarako erabili zituen jadanik hainbat eragilek egindako ekarpenak. Agenda nagusin parte hartu zutenak. Bigarren urtean, 2020an, erabaki zen, agenda sartu bertzen gaia izan zela nola borrokatu nahi ez den bakardadea. Hasi ginen eztabaida taldeak antolatzen, eta badago ere online parte hartzeko, baina batez ere aurrez aurrekoa da. Talde asko, foro asko, hitz egin ahal izateko. Prozesu horretan geundela, COVID-a etorri zen, eta etxean giltzapetu behar izan genuen. Eta ezin izan genuen hau garatu, beraz berrasmatu egin genuen eredua. Eta sortu genuen interbidezko lehen telebista adineko pertsonentzat. Eta horri buruz geroago hitz egingo dut, animatzen zaituztet, agenda nagusin sartaitezen, teuben.eus, non 4 saio baino gehiago ditugu, ordu terdikoa gutxi gora bera, 25.000 lagunen gana iritsi zen, eta esperientzia, nahi zutana kontatuko, ze gero ere zerbait esango dut. Hurrengo urtean, pandemia bitartean, egoitza ereduak ere sufritu zuen, batez ere maila publikoan, komunikabideetan ematen zuen egoitza bereziki sufritu zutela pandemiaren eragina. Eta gobernuak zer egin zuen? Une honean gaude egoitzen dekretua berrikusteko parte hartze ere sustatu zen, oso emankorra, eta hortik 40
hobetzeko proposamen sortu atera ziren eta negoziatzen ari dira orain aldundiekin eta gainerako erakundeekin osatu ahal izateko. Egia da beti dagola itzulkin bat eta gainera agenda nagusian ikusi egin behar da itzulkin edo itzulketa hori. Gero ere babesa eskaini dugu zaintzaileei, gainera egoitza gaia ere landu da eta hurrengoa izan da diskriminazioari buruzkoa, adinkeria, nola borrokatu, eta prozesu oso aberasgarria izan da noski, eta ez gehiegi luzatu nahi, gaur egun gaude oso arlo aberasgarrietan lan egiten. Zahartzaro berria, bizia luzatze berri hau, eta zer aldatu behar dugu, baldin badakigu gehiago biziko garela, txiklea ez da bakarrik luzatzen, baizik eta luzatzen da bizi osoan zehar. Hor gaude, mapa berrien bila, nola irudikatuko dugun etorkizun on hori eraikitzen hasteko gaurtik aurrera. Gai hauek guztiak, bakardadeak denak hartu ditu, zaintzaileak hor daude, baita ere estereotipoak, kaltea eta ze eragin duen bakardadea saltzeko orduan, eta udal mailan batez ere. Eta hoixe zen, eskerrik asko, Beatriz, bai, eskatuko dizuet, mesedez pixkat denbora respetatzeko ondo hasi gara, baina atzeatzen nahi gara pixkat. Beraz, pasa gaitezen lehen da bizi arrakasta faktoretara. Beti hasten gara gauza negatiboekin, baina, pasatu ingo gara positibotara. ¿Cuáles dirías que han sido los... Begirada dia, zeintzuk dira arrakasta faktore nagusiak? Detekziorako, prebentziorako edo bakardadeari aurre egiteko. Ikuspegire dagokionez oso garrantzitsua da arazo sozial gisa ikustea. Ez dugu banakoaren ikuspegira murriztu. Behar dugu ikitu soziala eman behar diogu, ikuspegi soziala eman behar diogu, arazo soziala delako. Eta iruditzen zait, gero hori ere garatzen diren esku hartzeak horren arira joango direla. Gero ahalduntzetik lan egin, pertsonen potentzialtasunetik ez bakarrik gabezietatik, hau da indartu bizi bulkada horretatik, pertsonarekin zaudenean, berarekin lanean etxean, etxetik atera nahi horretan, eta sareetatik antena batzuk jarri adinekoentzat, eta herritarrak ere partartean sartu kolaboratu bai dezakete. Arazo soziala da beraz, eta potentzialtasun bat du, denok egin dezakegulako zerbait. Identifikazioari dagokionez, nik esango nuke proaktibitatea dela nagusi. Hau da, atez-ate joatea, eta gero ja muak daude noski zailtasuna kontatuko ditugu. Baina, hau da, iritsi atea jo, etxeko atea jo, eta identifikatu bakardadea. Eta gaina identifikazio horrek eragiten du antena sare batzuk atea jotzen diozunari pertsona bati, nik esan dezake, nik hau ez dut ikusten, edo balorazio bat egiten duzu, baina egian esango dizute, badakit behar bada auzokoak beharko lukela horrelako zerbitzu bat. Beraz, horrek sare eta korapiluak sortzen dituzte, eta identifikatuz goaz horrela. Gero, interbentzioaren parte batean, behar dugu aitzakia gisa. Erraza da pertsona bati esatea, digitalizazio tailer bat egitea, edo zen jarduera bat egitea, baina esaten dion pertsona oso kontzienten da, gonbidatu egiten duela, espazio horiek behar dituelako, eta atera behar duelako, beraz espazio horiek berak balio dute beste pertsona batzuk erakartzeko, adinekoak, eta gainera hurbilekoak eta errazak izan daitezen. Hau da, gero badakigu ez dela erraza abizen-abizenak esatea, baina errazagoa da gonbidatzea. Beraz, identifikazio parte hori landuzkeo asko aurreratu dezakegu, baina zailtasun asko egoten dire. Eta esku hartzeari dagokionez 3 mailatan lan egin. Hau da, banaka, etxean sartuz, baina pertsona ateraz etxetik, gaitasunetatik lan eginez, eta gero fokoa jartzen dugu ez bakarrik gaitasunak lantzean eta parte hartzean bakarrik, baita ere babes hornikuntza horretan. Ze gaitasunak galduz, goaz, eta behar duzu sare soziala babes hori eukitzeko. Bera, sare sozial hori izatea, sustatzea, ez dadin izan bakarrik da alaba, seme alaba badaukazu,
zorioneko zu, baina baliteke inorrez izatea edo bikotekiderik ez izatea. Beraz, printzipioz, alik eta aberatsena izan behar du, eta hor dago ere implikazio hori. Identifikatzea ze pertsonak ingurune horretan lagundu dezake gauza simple batzuk eginez edo gauza oso kompleksuagoak eginez. Beraz, gauza ez da bakarri zaintzea gaixori zaudenean, edo kudeaketa bat egin, edo kaleratera, bankuetxera joan, elementu garrantzitsua da, eta baita ere indartu nahi dugu komunitatearekin lan egitea. Que tú acompañes a esa... Zuk lagundu diezaiokezulako, baina beste parteak ez badu jaso nahi, hori zaila da, ezinezkoa ia. Beraz, horra hasten gara, eta baita ere sentsibilizazioarekin, txikia, baina arrakastatxoa iruditzen zait. Eta, gero, monitorizatuta edukitzea biztanleria. Bai, azkenean, Bilboko kasuan, 5.000 kontaktu saiakera egin ziren, 4.200 eta piko, 2022an aurrekoan 1.000, aurten ere batzuk izan ditugu, beraz, ari gara, Barakaldon ere 1.000 eta pikotik gabiltza, beraz, ari gara eta saiakera horietan ikusten duzu nola dauden pertsona horiek. Eta gainera, beste espazio batzuetan ere badituzunez, lor dezakezu, nola baiten gantxatzea, ez da? Eta kasu batzutan gertatzen dena da, badakitela, ez da? Kafe dutela, egun horretan, beste kasu batzuetan, agian ez dira etortzen, baina beste batzuetan izultzen dira, ez? Beraz, hor dago hori. Bueno, pues yo diría que factores de éxito... Bueno, arrakasta faktorei dagokienez, oroar, badago bakardearekiko interes hori, eta eskuartean izan dezakegun hori, ez? Badago herritarren aldetik, kontzientziazio handiagoa, eta baita ere sentsibilizazioan laguntzen du, ez da, bide komunitario horrek. Eta hor pandemiak lagundu du, guztioi lagundu dugu pentsatzen bakardadearen inguruan, pentsatzen zer gaitasun dugun bakardare aurre egiteko, eta baita ere, eragileen implikazio hori dagokionez, ez da, bakardarekin lotuta. Eta faktore horiek guztiak badago, zeregina. Eta gure kasuan ikusi dugu badaudela hainbat faktore garrantzitsuak izan direnak. Udalerriengana gerturatzea eta jada martxan zauden lekuetara gerturatzea, ez da? Badakit ez dela ezinbestekoa, azken batean gerturatu egin behar gara, interesa duten horiengana, eta guretzat hori abantaila bat izan da. Jada martxan zauden taldeekin hasi garelako eta horret denbora asko aurrezten dizu hasieran, ez da? Eta kasu askotan, hori esan bezala, jada udalerrian zebiltzan lanean, eta egin genuen izan zen, bakardare heldu, ez? Eta horrek lagundu digu gure zereginean. Eta adibidez, Ermuako taldearen kasuan, borondatezkoak dira. Adineko hori, voluntarioak dira. Eta, Arrigorriagaren kasuan, joan izan gara osasun taldera, hilean behin, jada biltzen dira, eta lan egiten dute, udalerriarentzat mesedegarriak diren ekimenetan, ez da? Foro hori oso anitza da, profesionala daude, arlo sozialekoak, osasun arlokoak, hezkuntzakoak. Hau da, bertan daude, helburu bat partekatzen duten erakunde horiek. Eta laguntzen du, Bizkaia saretu zen kasuan, joan izana udalerri zatz batuetara, ez da, jada ezarrita. Zaudenez, errazagoa izan da bakardadea hitz egitea, gogo eta hori egitea, eta
ba, lan egitea beste ikuspegi batetik udalerrian zegoena, hor zegoelako, jada, eta lagundu igulako ez zerotik abiatzen, baizik eta norberak izan ditzakeen aukera horietatik. Elkarrekin egin duguna izan da aztertu zer proiektu zeuden eta ikusi zer ezar zitekeen epe laburrean. Andoni, zure factores de éxito de Arrakasta faktoreak teknoadinekoren kasuan 3 ardatzak aipatu dituzu lehen, zer esan dezakezu? Bueno, lehen eskapatu gintzait, Gipuzkoan, Bizkaian eta orain ere Katalunian ari gara lanean, bai? Pirinio Atlantikoetan. Eta galdetu didazun horri helduko diot, ez da? Beraz, badaukagu batetik, diagnostiko zorrotz bat egiteko behar hori. Ikuspegia antropologiko batetik, ez da? Jakiteko nolakoa den idiosinkrasia udalerri bakoitzan, udalerri bakoitzan mundua delako. Eta herri txikietara baldin bagoaz, pentsa, ez da? Beraz, diagnostikoen helburua da, eragilea sentsibilizatzea, baita ere zerbitzuen arduradunak, sentsibilizatzea, esku hartzen dutenak sentsibilizatzea, komunitatean ezagutzera ematea, bestela ekimenek ez dutelako arrakastarik hori da gakoetako bat, horrez gain, teknologia eta tresna eskaintzea, aurre detekzio hori egin ahal izateko, ez da? Baliabideak erabiltzea, edo ongi erabili izateko informazioa behar duzulako, ez da? Eta hor, administrazio publikoak teknologia eskuratzen badute, profil potentzialak prestatu ahal izango dituzte. Eta kontua izango litzateke, esku hartzerako moduak ezartzea, ez da? Eta hori egin daiteke noski toki mailan edo banakako mailan, baina baita ere badaukagu taldean egin daitekena, pertsonalizatua dagoena. Kasu askotan ere ikusten dugulako pertsonatzu bakarrik ez dutela parte hartu nahi, ez? Baina jende gehiago baldin badago, ados egoten direla. Eta baita ere dinamika komunitarioak sortzea, errutina batzuk sortzea, adibidez, topaketa bat egitea ostegunero azokara joateko, edo kafe bat hartzeko etxazpiko tabernan, edo, ez, azken batean, erranin adibidez, zer ari gara egiten, udaleko jarduera horietan, prebentzioekin lotuta, egitea ekimenak, taldeko paseo horiek, eta jada prebentziotik egiten ari direnak. De la mano de la comunidad. Eta, beti, komunitatean dagoenarekin, lan egitea, ez da? Lehen aipatu da, komunitatea aktibatu behar dela, sareak egondu behar direla, voluntarioen sarea behar direla, eta hor, hainbat voluntarion mota daude, ez da? Hainbat profil auzo zain esaten diegu, eta batzu badirela pertsonalak, ez da? Badaude dinamizatzaileak, eta badaude ere profesionalak. Las personas son personas que se quieren comprometer. Azkarra saltzen saiatuko naiz. Badaude pertsona baten jarraipen horretan, esku hartu nahi duten pertsonak, eta gu badaukagu aplikazio bat, jakinarazpen batzu dituena, alerta sistema bat duena. Eta egiten dena da, akonpainamendu bat, etorkizunean saiestu ahal izateko, zerbitzu, esan dezagun, behar larriagoak bultzatuta beste zerbitzu batzu behar izatea, ez da? Aurre hartzen ari gara azken batean. Eta baita ere, elkarrekikotasun konpromiso bat bilatzen dugu. Eta bilatzen duguna da, eskua askatu ahala, pixkanaka, bultzatzea, ulertza beherakadak egon daitezkela, ez da? Eta une horietan ere laguntza beharko duela, eta hor voluntarioak ikusten badu, nora ezean dagoela, edo dagoela
depresio zantzuekin, orduan ere, konektatu alizatea, ez da, eta zerbitzu sozialei berri eman alizatea, egoeraren aldaketa horretaz. Beraz, hor, aipatu dudan informazio sistema horrek, ere, behar du komunitatearen ekarpen hori. Eta voluntarioz gain, profesionaletaren amaituko dut. Profesionalei dagokienez ezinbestekoa da. Kasu bakoitzean, haiek egotea, lotura hori egin ahal izateko, baina baita ere osasun zerbitzuak, baita ere udaleko beste zerbitzuak, memoria tailerrak, adibidez, horien arteko lotura bat egotea, ez da? Eta ulertza ere voluntario batzuk egin ez dutela nahi zaintzan parte hartu, baina bai prest daudela komunitateko jarduera batzuk dinamizatzeko. Beraz, hori ere interesgarria, ez da? Baudelako konpromiso modalitateak, azkenean jendearen eskura jartzen ditugu eta hortxe utziko dut, Gogotxo baratu zara, zerbait gehiago esateko. Bueno. Ya, como ha pasado en la primera... Lehenengo mailarekin gertatu egon bezala ikusten ari gara elementu komunak. Zeintzuk esango zenuke, Beatriz, direla bakardade eskoletako arrakasta faktore nagusiak? Bueno, nik metodologia azpimarratuko nuke, lehenik eta behin iruditzen zait prebentziotik lan egiten dugunez, aukera asko ditugula, eta badaukagu bakardadea topaketarako gune hori, eta zabali dago komunitateko ekimenentzat, zuk itzaldi bat eman nahi duzu, demagun. Denbora dara mazulako, azartzen nahi duz bakardadearen kontua barkatu edo. Badago jendea, ezakit prestakuntza urte asko dituena, profesionalak, eta saiakera batzuk egin nahi dituztenak beste talde batzuekin, beraz eskolara etortzen dira, eta modu guztiz interesgabeko batean, betzaldi batzuk egiten dituzte, aukera hori eskaintzen dugu ere. Eta komunitatea guretzat ere funtsezkoa da, arlo nagusi garrantzitsua da. Eta etortzen diren prestatzaile guztiak, udalerrikoak izaten dira, Laudion adibidez bazortan dia dugu eta dena dira bertakoak. Eta komunitatea aktibatzeko ere barneko lan hori egin behar da, ahoz ahoko komunikazioa garrantzitsua da, eta garrantzitsua da jakitea hori hor dagoela, aukera hori hor dagoela. Eta jakitea badaudela pertsonak hor daudenak, baliabide horretan, baina zaurgarritasun egoeran egon gabe oraindik, ez? Eta berdara edo norretorri, eta etortzen direnek ere antena jarrita dukitzen dute, auzokoak esaten die, zerbait edo ezagunen batek, eta horiek ere badute zeregin hori ere, ez da? Besteei ere iristearena. Eta metodologia saioetarako eta talderako parte hartzailea da. Zer esan nahi du honek? Badakigu, kokotraino dela, partaidetza gora eta bera ibiltzen garelako, baina honek esan nahi du parte hartzaileek dutela erabakimena. Hau da, nik saio guztietan bideratu egiten ditu saioa, baina gero prestakuntza aukeratzeari dagokionez, edo hilabete aukeratzeari dagokionez, edo gaiak aukeratzeari dagokionez, adibidez esaten dugu, datorren hilabete izango da maitasunaren hilabetea, eta orduan elkarrekin pentsatzen dugu, zer jorratuko dugun, jeloskorkeria, familia, eta guztiek parte hartzen dute, garapen horretan, parte aktibo bat dira eskolan. Ez dira objektu hutsak, subjektuak dira, eta niri askotan erabakiak hartu behar direnean esaten diate, zuk nahi duzuna, baina ez, nik esatut ez, elkarrekin erabakiko dugu, auzokoen batzarretan bezala, bozkatu egiten ditu gauzak, eskua altxata, eta garrantzitsua ere, mai gainean jartzen dugula bakardadaren kontua, ez da, hitzaldiak, daude kafe hartzeko egunak, daude prestakuntzarako egunak, eta adibidez, kafe hartzen dugu hitz egiten doluaz, edo bakardadeaz, ze baliabide du bakoitzak bakarri sentitzen denean, zer egiten duzu, nik irratia jartzen du, nino paseo bat ematera, edo telebista piztutzen dut, ez, hitz egiten dute, eta azalduz,
Iruditzen zait, gai askotan, ez diogula, bizkarra eman diogula nola baitez. Bakardadaren kasuan, arazoa egiturazkoa da. Beraz, horregatik da zaila detektatzea, neurtzea, egiturazkoa delako, ez? Eta hori bada komunitateari egokion zerbait, eta ohitura hori hartu behar dugu, galdetu bizilagunari, zer moduz dagoen, eta horretan ari gara. Eskerrik asko Beatriz guztiz, ados esan duzunarekin. Lara? Bale, bueno, lehen aurreratu diguzu kontu batzuk, baina nagusiki, ez, zuretzat, 3 edo 4 esango bazen dituzke, zentzuk izan dira arrakasta faktore hori. Los principales factores de... Bueno, 7 esango ditut, bat aipatu dut, inbasio eza hori, ez, lehenengo iristeko modu hori, gero aurrez aurreko akompainamendu batera iristeko bide ematen diguna, lehenengo gerturak eta hori ez da hain erraza, ez? Eta baita ere adibidez beste aldean dagoen pertsona hori, telefonaren beste aldean dagoen pertsona horren artean eta zure artean distantzia bat egoteak aukera ematen du, bagien gehiago, barrenak lasaiago gustutzeko, ez? Eta horrek ere noski erraztu egiten du, akonpainamendua, egoera batzuk oso zaila dira, emozionalki oso gorrat dira, eta distantzia bat egotea lagundu egiten du, ez? Eta horregatik mantendu da, hain zuzen ere, voluntarioen laguntzarekin ere, eta aipatzen da ere, akonpainamendua egitea voluntarioak eta adinekoek ere, bai? Daudelako, beste pertsona horien antzekoagoa izan daiteken egoera batean, ez? Gertutasun handiagoa dago, eta batzuetan nahiago dute, harreman horizontal bat, eta kontatu, beraien egoera antzeko baten egon daitekenari, profesionalari kontatu beharrean. Garrantzitsua sentitzea, akonpainamendua jasotzen duten pertsonek ekarpen bat egiten dutela sentitzea. Voluntarioei askotan esaten diete, ez? Izugarri ikasten ari naiz, hau dela eta, beste dela eta horrela sentitzen dute, entzun egiten dituztela, aintzat hartzen dituztela, eta balioan jartzen da, azken batean, pertsona horrek eman dezakena, eta gure kanpainetako bada zuzen ere hori, ez? Balioan jartzea eman dezaketen guztia, ez da? Beste faktore bat, lagungarri izan dena proiektua mantentzeko eta edatzeko, profesionalizazioa, ez da? Koordinatzailea, profesionalizazioa, beti aurrerapen guztia voluntarioen bitartez egin direlako, baina momentu batean esan behar dugun norbait guztia koordinatzeko, eta baita ere voluntarioak ere jakiteko zailtasunik baldin badagoela norbait horrez, badago norbait profesionala dena, laguntzeko prest eta lagunduko diena, pixka bat laguntzen eta zailtasunak gainditzen. Eta azkenik digitalizazioaren aurrerapena. Digitalizazioan aurrera pausoak eman dira, eta horrela, badago jendea, ez? Benidorren dagoena, eta esaten honi osteguna naiz, osteguna da, voluntarioa naiz, eta mende jarraituko du Benidorretik, laguntzen. Eta horrela, pertsona asko dira, aplikazioaren bidez, adierazi dutenan, ordu honetan, irisgarri egongo naiz, eta itzalita dago, beste gauza batzutara, eskainen nahi diotenean denbora. Eta, badakite beste norbaitek telefonoa hartuko diela, ez? Dela bulegoan edo dela beste voluntarioren batek. Eta horrek ere, askatasun puntu hori ematen die, eta horrela esan dezakete, ez daukat sekulako motxila, ez? Orain oporretara, edo orain ezin du jarraitu, eta badakit pertsona hori ez dela bakarrik geratuko. Eta erabiltzaileen kasuan ere, zentralitatik pasatu gabe, voluntario aktibo baldin badago, zuzenean beraien erreferentziazko pertsonari deitu ahal izango diote. Telefono berdina markatuko dute, baina badakite bere laguntzaileak erantzungo duela. Beraz, hor lagundu egin dugu, harreman hori gertuagoakoa izan dadin, eta malguago egiten, ez? Pertsonen beharretara egokituz. Bai erabiltzaileen, bai voluntarioen beharretara egokituz. Eskerrik askoen nara, Beatriz, nagusi agenda
lankidetzazko gobernantza eredu batean oinarritzen da eta zentzu horretan nagusi agendak zerkakotasunez lantzen ditu ere bakardade egoerak. Zeintzuk izan daitezke arrakasta faktoreak lehen aipatu duzu esperientziaren batez. Bai, nik esango nuke arrakasta badela batez ere, sortzea espazio bat, non jendeari entzun egiten zaio, non ezagutza hori kontuan hartzen den eta baliatu egiten den. Bestela asko galdu egiten delako, ez da, guztio dugulako ezagutza bat. Eta batzuetan, nimetzat edukitzen du sentsazioa jendeak asko hitz egiten dugula, bakarria den pertsonei buruz, baina ez diegula entzuten. Eta bideo bat dut, ez du jarriko, baina kontatu egingo dizu bideo horretan aipatzen dena. Gure agendaren barruan kalean izeneko ekintza bat egin genuen, mikrofonoarekin ateratzen ginen kaleetara. Bueno, ez gu, adineko bat Carmen izan zen, gure reportaria, eta jendeari galdetu egiten zion, bakarri sentitu zen horrela kalean, Esan, bueno, segurenik inork ez du esango, bakarri sentitzen deni, badakigolako estigma hori duela, frustrazio puntu bat ere baduela, zer ikusea duela ere gure itxaropenekin, eta abar, gero realitatearekiko, bat etortzen falta badagoela, eta frustrazioa sortzen duela. Beraz, pentsatuko nuen, hori gertatuko zela. Eta guretzat harrigarri izan zen, batera zela mikrofonoarekin, eta jende askok, argi eta garbi esaten zuela bakarri sentitzen zela. Eta badago hor, lekukotza bat, niretzat benetan unkigarri izan zen. Izan zitekelako nire ama, edo nire aizpa, edo nire auzokoa. Batzotan bakarradea hitz egiten dugu, eta badirudi hemen dagoela, erakundeok, eta horretan parte hartzen dugun erakundeok, usok gehiago entzun behar diegula bakarria den pertsonen bereik ematea izkigutelako gakoak, eta haren kontatuko dizuet, baina horrez gain bakardadea ez da konponduko egun batetik bestera. Hemen galdetzen badizu, ezen batek ezagutzen duzuen bakarri dagoen pertsonain bat, gehienok ezagutuko duzuen norbait. Eta batzutan mingarriena da, gertukoen duzun norbait izatea, ez? Eta denok egin dezakegu dei hori, denok egin dezakegu elkarrizketa alditxo bat. Beraz, garrantzitsua hemen maila individual hori sartzea, ez denok egin dezakegula zerbait, eman maila odelako bestela, ezin dugulako konpondu arazo estrukturala delako, kontzientzia individuala behar dugu. Eta emakume honek esaten zuen, neska, bakarri sentitzen naiz. Getxon bizien alaba daukat, eta batzutan etortzen da, baina noski, ari da hilo batxo zaintzen eta lehenengo gakoa, hemen kontziliazio arazoa dago, oraindik zaintzen arloan. Zer mailatan, zer lehentasun mailatan jartzen dugu gizartean zaintza. Ez dugu berrainako tresnarik, aurren zaintzarako, beste pertsonen zaintzarako, adin guztietako pertsonen zaintzarako. Eta gero esaten zigun, gainera eta pandemia eta gero izan zen, gainera erretiratuen etxea itxita dago, ezin du gimnasia egin beste gako bat, eta hori jende askoak aipatzen zuen. Bai, balio dutela, gertuko baliabide horiek. Erakunde txiki horiek oso zergin garrantzitsua egiten dute, eta laguntzen babesten jarraitu behar dugu. Oraindik bide luzea dute egiteko, eta izan behar dira eragile komunitario oso aktiboak. Badira dagoeneko baina gehiago izan behar dira. Eta esatzen eta horren gainera baldar sentitzen naiz, poltsoa aztu egiten zait, zuko entzuten duzu, eta benetan unkigarria da, Animatzen zaituzet bideo ikustera, eta hori hola da, badaukazulako zaurgarritasun bat, zu badakizu, eta horrek sentiarazten zaitu, segurtasunik gabe, ez? Eta galera sentsazioa dago, ezin zara zure etxean bizi, adibidez, eta hori guztiak, lotu egiten dira, eta faktori hori guztiak, bakardade horretan, sufritzera eraman gaitzakete. Beraz, garrantzitsua entzutea, zer esaten digu esaten horrekin. Ez du gehiagin luzatu nahi, baina, bai ematen zizkigula gako batzuk, adibidez, garrantzitsua ere, gertuko zerbitzu hori, bakarri biziren pertsonen kasuan ere, ez dela goza bera, hau bakarri bizitzen, 160 Gipuzkoako adin berriren bakardadeaken azterlanen arabera, bakarri biziren 160 bakarri sentitzen da, beraz, hor badugu nondik tiratu ere, esaten zuen, nik egiten duena nahi duena da, ez dakit banko baten eixi eta ea pixka parlatzeko aukera daukadan. Horrela esaten zuen, ez, parlatu. Ea konfiantzazko norbait ateratzen den, ez da?
ea detekzioan pixka bat, ulertzen dugun dena dakigula, ez? Non dagoen norbait bakarrik sentitzen dena. Eskerrik asko, Beatriz, eskerrik asko, ere emakumerren bideo horretan esaten duena dirazagatik naiz eta ez duzun aukera izan bideoa jartzako. Bueno, demoraz kilikolo gabiltza, beraz, ongi iruditzen bazaizue, hirugarren galderari helduz, hitz egin dugu zailtasunei buruz, bakarda hiltzeko orduan dauden zailtasunei buruz, eta baita ere etorkizuneko erronkei buruz, zer neurri dauden. Eta ondo iruditzen bazaizue bi galdera horiek uztartuko ditugu, eta labur, mesedez denbora gutxi dugulako, bi zailtasun edo hiru zailtasun nagusia aipatu, eta bizpairu proposamen ere eskatuko dizuet. Alik eta laburren, mesedez, eta gero denbora ematen badigu, pixka bat baikorri izan da, egingo genuke galderaren bat, agian ikuste galderaren bat izango dute eta. Ongiru ditzen zaizue, ados? Vamos con la tercera ronda. A ver, muy rápido. Vale. Creo que muchas cosas ya han salido. Quizás diría... Bai, oso azkar, iruditzen zelako gauza asko jada esan direla. Egeda batzuetan onartu egiten dela, bakardade hori, baina batez ere besteengan, ez? Askotan norberarengan edo galdetzen duzunean basate izute, bueno, ez, bai, bueno, alaba, etortzen da, eta baina gero atzen ez da askoz gehiago egoten ez, beraz, onartza eta aitortza zaila esaten eta baita ere askotan gaizki sentitzen zarela, ez? Eta ezakizula zer izor zaion, agian bada bakarri zadalako, baina zuk ezakizu identifikatzen horregatik dela. Eta gure kasuan, adibidez, lortzea jendeak urte batzu betetzen dituenean, jendeari ulertaraztea, benetan bizimoduz aldatu dezaketela, hori zaila da, eta horre bulkada bitala ere nahiko laburra da, eta muga daude, eta hor konektorearen parte hori ere zaila da, ez? Askotan ateratzeko sartzen zaralako, baina beste irudi profesional batzuekin nahasten delako, ez? Abizetxeko laguntzarekin eta konpainia zailaren irudi horrekin, beraz, kostatu egiten da, eta bestalde ere. Zer eskatzen genuen, beti gorako difusioa ere, ez da? Toki mailakoak, auzokoak, beti gorakoak, kampaina osandiako osan daudelako, baina berez gertutasun horretan daukagolako sentsibilizazio lanerako aukerarik handiena. Aipatu dira ere ekimenen koordinazioa eta sustapena oso garrantzitsua, eta esan duzu zuk ere, ez, zer garrantzitsua bakardaren ikuspegia sartzea egiten ari den horretan guztian ikuspegi hori sartzea genero ikuspegia sartu duen bezala. Eta baita ere ekimena testatzeko baliabideak jartzea, ez da, udal batzuetan jada egin izan zen, Laudiokoa eta beste askok egin dute, eta hori ez egotea udaren apostu bat. Horrek bermatuko duelako aurrera egitea, ez da, hori da erronka handia. Clara, por tu parte. Bueno, pues no sé. Clara, zure aldetik, nik hiru zailtasun azpimarratuko nituzke, hiru nagusiki. Batetik voluntarioen kontua, ikusi dugu azkenean hau bezalako proiektuak aurrera eramateko, udalerrietan zaila izaten dela voluntarioak aurkitzea. Ez parte hartuko duten voluntaria, baizik eta ausartuko direnak, ez? Hainbeste erantzukizun duten proiektu hauetan. Eta kontuan izan da, pertsona askoren gana izten direla, oso sentikortasun handiko gaia dela, eta horrela, emakume horiei, pertsona horiei laguntzea, voluntari horiei laguntzea, ez da delako behartuta, eta denbora muga bat egoteak, askotan zailu egin dezake, besteari lekuko ematearen, hori kate bat sortzea zaila izan daitekez, hor erakundeek agian lagundu dezakete, ez daitezen ideia horiek galdu. Eta horrez gain ere ikusi dugu, adibidez badagola beste arazo bat, gaur egun ere oraindik egoten dena, eta adineko batzuengana iristerena. Batzuk identifikatuta ditugu, badakigu, bakarri daudela, baina beste kasu batzuetan,
ikusten dugu, ez baudela adinekoa, arazo funtzionala dituztenak, ez direnak etxetik ateratzen, eta hor, baude muturreko gara batzuk, zailtasun handikoak, ez, eta hor zaila da, eta ziurgabetasun handia goten da, haiei iristeko moduari dagokionez. Beste zailtasun handi bat, Bizkaia Saretuzeko prebentzio eskolan ikusi genuen zerbait. Ideia oso ona zen, baina egia da, gero udalerrietara iritsi ginenean, eskatu zigutena izan zen, konpontzea udalerrian zituzten arazoa, prebentzio oso ondo, baina nik baditut pertsonatzuk identifikatuta, baditut arazo batzuk konpondu behar ditudanak, eta gune duguna da zuek guri laguntzea, pertsona horien gana iristen. Pensando un poco en esos retos. Eta azkenean etorkizuneko erronka horiei helduta, nik uste dut oso gauza garrantzitsua dela sentiberatzean lan egitea. Gogo eta espazioak partekatzea, lan espazioak partekatzea, belaunaldi desberdinen artean, erakunde desberdinen artean, leku askotan egiten ari diren bezala, eta gainera, ikuspegia hau txertatu alizateko, bakardadearen ikuspegia eta etorkizunera ere begiratzea. Hau da, guk ezin dugu proiektu batekin, joan muga batekin, denbora muga batekin, proiektu preventibo bat egingo dugu esate baterako hori, ez da erreala. Hau da, proiektu preventiboa da lankideak esan duen bezala, izan behar du denboran zehar lantzen den zerbait, oso goiz-goizetik lantzen den zerbait, eta jutzen joango dena ekimen guztietan barrena, aurrera egiten diren ekintza guztietan, eta sentimendu komuna izan dadin. Hau da, batez ere ekimen horietan lan egitea, etorkizunari begira, non denok eskutik helduko garen eta komunitatea sortuko dugun. Eskerrik asko, Clara. La dificultades remarcaría dos. Zailtasunak bi aipatuko nituzke. Batzuk endu dizkidazue, orduan ez ditut errepikatuko. Lehenengo izango litzateke, batez ere, bakardade egoeran pertsonekin bat egitea oso egoera delikatuan daudenak, eta onartzen ez dutenak, hor sartzen da dilema etikoa. Su intimidad, pero a la vez... Errespetatu egin behar baita intimitatea, baina nola egin dezakegu zebentan badakigu pertsona hori egoera auskor batean dagoela. Eta honekin lotuko nuke, erronketako bat, aspaldidanik daukagun erronka hau da. Kolaborazio esparru bat, legala, koordinazio albidetuko duena, osasun sistemaren artean eta zerbitzu sozialen sistemaren artean, etengabe gertatzen den zerbait da. Bi horiek azpimarratuko nituzke, hau da, lotu pertsonak eta gero esku hartzea abordaje hori eta intimitatea errespetatzea. Erronkei dagokienez, azpimarratuko nuke kideak esan duena, pilotaje eta proiektu zehatzetatik pasa egiazko politiketara jadanik zorroan ditugunak eta denboran zehar luzatuko direnak. Eta bestalde, uste dut beharrezkoa dela prebentzio programa gehiago. Ze beti gaude azkenean, zerbitzu soziala funtzionatzen duten bezala, beti ere ikuspegi erreaktibo bat gehiago erabiltzen da prebentzio, baino gehiago beraz horregatik aipatzen dut teknologia lagundi ezagukela egoerei aurre hartzen. Baina zerbitzu sozialak ere nahiko lan badute hauskortasun edo mendekotasun pertsonai laguntzen. Ere atera da zerkakotasuna behar dela sail guztien artean, eragile erakundeen artean, bakardade arloan, eta hori ere esan du lankideak. Denak gara aldaketa eragileak, denok eskein dezakegu zerbait bakardade arloan, eta hor konpromiso individualak ere hartu behar dugu, eta predikatzeari utzi pixka bat nik uste dut bestalde garrantzitsua dela ere lankidetza pribatu publikoa, komunitarioa bultzatzea. Azken batean, bisagarrak era komunitatearen eta administrazio publikoaren artean, eta hor uste dut gobernantzako kolaboratiboa, nik uste dut hor jarraitu beharko lerroa hor dagoela. Eta azkenean esango nuke, azken erronka beti azkenekoa dena, ebaluazioarena dela. Hau da, ea uste dugun zerbitzu mota hauek nahi badugu pilotaje puntualak izateari ustea eta egiturazkoak bihurtzea gure erantzukizuna da ere frogak ematea,
erakustea ze inpaktu eragiten duten, ze inpaktu osasunean eta pertsonen ongizatean, eta horrela bilatu balorazio sistemiko bat, erraztu egingo duena etengabeko hobekuntza hori. Bakardaderi aurre hartzeko. Eskerrik asko, Andoni. Beatriz, gero eta zailagoa duzu, zuri parte okerrena tokatzen zaizu. Bueno, edo erresa. Bai, nire kasuan eskatu zenidan landagunean oinarritzeko eta horrela egin dut. Bai, interesgarria iruditzen zaigu. Hemen lurralde errealitatea kontutan hartuz, araba ere bai, pixka bat konektatu zailtasun horiek landagunean. Zentzuk dira erronkak zentzu horretan. Ze zailtasun zehatz egon daitezke landagunean. Bueno, lehenik eta behin, eta hau komuna da, denontzat. Estigma hori bakardadean ikuste dut zailtasuna ditugula hor zaurgarriak detektatzeko, ematen duzen badela gure seme alabentzat, gure familiarentzat, niretzat hori da oztopa hondiena bakardadearekin lan egitea. Eta landagunean, lehen esan duzuna diagnostikoa, guretzat funtsezkoa da, ze ez daude bi udalerri, berdin, ez daude bi pertsona berdin ere. Beraz, herrietan, udalerri txikietan pentsatu erraixagoa dela hori lantzea, komunitatera bueltatu behar dugu bakardadea lantzeko. Askotan, estigma hori landagunean, oso asko ezagutzen dugunean elkarren artean, zaurgarri gisa gure burua identifikatzea oso zaila da. Jada ez da nire auzokoa badakit bere denak ezagutzen ditu nolan egiten duten, eta laguntzea zurrumurru izan daiteke berehala. Beraz, aitortzea, zaurgarritasuna eta xede gisa esamesen artean zu hortzaudela hori lerro fina da. Eta askotan etortzen dira banan-banan, pertsona etortzen da banan-banan, baina gero batzuk esaten dutena, bueno, sentitzen dut, baina eske belaunaldi artekoa da, 40ko eta 80ko urte pertsona daude. Amak baldin badaki berarekin eskolara juntzanarekin nagoela, baina ez da zer gertatzen, pixkanaka lortuz goaz, baina kontutan hartu behar da. Komunitateak ere bere gauzak ditu. Eta gero lurralde dispertsioa azkenean udalerri txikiak dira, eta zaila da garraio zerbitzu bat egotea dena konektatzeko. Arabako udalerri askotan ez daukate autobus zerbitzurik. Eta beraz, hori eragozten bada. Badira udalerri oso txikiak, jende gutxi dutenak, baina ezin ditugu ahaztu. Eta gero komunitatean gandik ere tira egin dezakegu, baldin badator herri honetako pertsona bat etor daiteke, edo bat, edo bi, edo hiru, hori ere antolatu dezakegu. Baina pertsonak urratsa ematen duenean, oso zaila da probatzea, ez badugu garraio bide erraz bat. Eta nola egin behar dugu? Ze bidetatik? Komunitatetik, ze bestela oso zaila da erakundetik lan egitea zuzenean. Hau da, lagundu egin behar dugu jadanik honetan dauden erakundeei, sinetxi, beren proiektuetan, finantzatu lagundu. Eta azkenean, batez ere, gai emozionala da, oso sensiblea da. Zenbakiak funtsezkoak dira, beharrezkoak, baina oso gai kualitatiboa da. Ikerketa eta tratamenduak izan behar du oso kualitatiboa beti. Eta ez dute zeraztu nahi, barkatu, erronketan, ez dakit pasatzen zaizuen, baina gai emozionala denez, publiko maskulinoaren gana iristeko, kriston arazoa daukat. Eta hor, hemengo eguneko bat adibidez, animatu, hau ez da sexu kontua, adin kontua, hemen mundu guztiak sufritu dezake bakardadea. Eskerrik asko, Beatriz. Ez, gainera interesgarria da ikustea, ez? Ez biztanleria taldetara den zailagoa iristea, beraz erronka handiak gaude hor. Biztanle gazteen kasuan, Elisabeth Goiziak esan duena, eskerrik asko. Bueno, sí, porque se han dicho la mayoría de las... Gauza gehienak esan dira, zerbait erantzun nahi baduzue,
irismena ez, iristea pertsona hoien gana, dagoen estigmagatik zaila dena haien gana iristea, edo publikoki zaila denean adieraztea bakarri zaudela, hori ausarta izatea da. Hau da, baliabide bati deitzea zaila da. Sarean lan egin behar da, kolaborazioa egon behar du arlo sozio-sanitariotik, zerbitzu sozialetatik, eta askotan baliabideak ez daude sarean lan egiteko. Beraz, ez dira baliabide guztiak iristen arlo komunitariora eta behar duten pertsonietzai iristen. Zailtasuna hori da estrategia bilatzea, gero gainera finantzaketa proiektu hauetan. Ze saltzen duguna, gero gai merkantilitera ematea, denbora da, entzutea, tradizioz deitu izan duguna, denbora galtzea. Hau da, hitz egin dezagun mugari gabe edo zein gairi buruz. Eta hori ikustea zerbait erabilgarri gisa. Hau da, pertsona hori ez dadin beste baliabide batera joan. Ze beti esan da, etortzen da, ze badakigu minduela ez badauka belauneko minik raro izango litzake 80 urterekin. Beraz, baliabide bada hitz egiteko, norbetek entzun dezan zer ari den bizitzen bere egunerokotasunean. Beraz, hor, finantzaketa, erakunde txikiei, eta erronka gixak, arlo komunitarioa, garrantzia ematea, benetan garrantzia duenari, eta ekimen sozial guztiak babestea, laguntzea, komunitatetik, betik, hau da, jendeak gogoa duelako gauzak egiteko, eta erraz jarri behar dizkiogu gauzak. Administraziotik, erakundetatik, erakunde pribatuetatik ere bai, dena alik eta gehien erraztea, eta ekimen hori baliatzea pertsonei laguntzeko. Eta errepasatu egingo du bazpareia zerbait aztu zaidan. Esa la clave. Y luego sí que... Eta gero, sentiberatzea, pedagogia soziala, aldaketa sozialak hor daude. Eta sakabanatuta geografikoki. Eta mizu helarazi behar da. Pertsona guztiak pasatuko gara bakardade une batzuetatik gure bizitza osoan. Eta seguruenez, zenbat eta urte gehiago izan, orduan eta bakarrago. Beraz, komunitariotik banakoen gandik, zaindu egin beharko dugu, landu egin beharko ditugu gure gizarte harreman sozialak. Eta familiatik harago joan beharko dugu. Bilatu beharko ditugu erreferenteak eta komunitatea landu gure burua benetan zailtasunen erdian ez aurkitzeko, pandemia adibidez iristen denean edo gaixotasun bat dugunean esate baterako. Eta hau da, pentsatzea nire babesak egon daitezkela familiatik kanpo edo tradizionalki ulertu dugun ingurune hurbil horretatik, nik uste dut hori funtsezkoa dela, badaude beste gune batzuk prebentzio gisa. Dieta zaintzen dugun bezala eta alderdi fisiko zaintzen dugun bezala, beste alderdi batzuk ere zain ditzakegu, zaindu eta landu beharko ditugunak etorkizunean. Con lo de desmontar. Hau da, diskurtso estigmatizatzaile horiek desmuntatzea esan nahi duzu, ezta? Bai. Eta zeharkakotasunez, Beatrizek ondo esan duen bezala, denok identifikatzen dugu, adibidez, lagun batek, 38 urte, 2 kuadrilla, 2 herritan, ama, eta, 3 egun egon naiz etxean, eta ez dut nire ahotsa entzun, hori ni atentzioa deitu zian, alerta guztia jozizkidaten. 3 egun etxean egotea, inorekin hitz egin gabe, hori gero elikatu egiten da nahi gabe, inertzietara garamatza, eta gero gertatzen dira egoerak izan ditezke karagarriak. Beraz, hor fokoa jarri behar da denon artean. Eskerrik asko. Bale. Nik izenpetzen dut nire kidek esan duten guztia. Baina berriro esango dut. Gogo eta filosofikoago bat egin nahi nuke. Hau da, pandemiaren auzi hau asko zabalduko da. Ez daude nahi ainako baliabide ekonomikorik ez baldin badago kontzientzia aldaketarik nahi dugun etorkizunari buruz. Eta nola eraiki behar dugun hezkuntza noski, sentiberatzea, baina nora ezten ditugu gure seme alabak zaintzan. Gazteak eta aurrak alde batera uzten ditugu, zainduko ditut nik gurasoak. Hainbeste gauza aldatu behar dira, beraz animatzen zaituztet, agenda nagusi egingo duenez, hartzaroaren bizi luzapenaren mapa,
animatzen zaituzte parte hartzera. Eskerrik asko, Beatriz. Quedan 5 minutos. 5 minutu ditugu, ez dakit norbaitek zerbait galderarik ote duen edo esperientziaren baten berri eman nahi duen. Bai, Vale, pues yo soy trabajadora social de... Ni gizarte langilea naiz, foru sarean, eta nire eguneroko lanean, egoera oso zehatz bat izaten dut. Hau da bakardade egoera batetik sortutakoa, edo babes tik sortua. Oraindik aurkitu ez dit soluzio egokirik aurkitu, arazonen aurrean, eta hauxe da. Hau da, ze egoera gertatzen den akonpainamendurik ez dagoenean medikuaren konsultara joaten garenean, badaket egoera oso zehatza dela. Baina askotan bileretan, koordinazio bileretan aipatu dudanean, sekula ez dugu aurkitzen erantzun egoki bat. Hau da, ase beteko gaituena, badakit, gertatzen dela, espazio soziosanitarioan, behar bada, badadelako baliabideak, behar bada pertsona batek ibilbide batek egin dezakena konsultara bakarrik, laguntzarik gabe, baina gero agian erietxean edo delako zerbitzuan behar bada pertsonak egon barko lukete haiekin egoteko. Eta informazio guztiz sentibera da, sensiblea da, eskuartean egoten dena. Beraz, gustatuko litzaidake, ez dakit esperientziarik ote dagoen honen inguruan, zentzu honetan, eskerrik asko. Beatriz, ya que tus conclusiones han sido... Beatriz, zure ondorioak laburrak izan direnez, ez, okurritzen ari zitzazian gauzak, zuk itzegin ara. Nahiko ezagutzen dut Arabako egoitza sarea, gizarea, sare berria, integratu egiten ditu familiak, senideak, profesionalak eta egoiliarrak. Eta okurritzen zait sare hori, oso ondo da funtzionatzen du, baditugulako beste ekimen batzuk egoitza hauetan. Sare hori, osare horretan, zergatikan familiako ez den norbetek zeratik ezin dio lagundu pertsona horri komunitatez hitz egiten dugunean eta banakoren erantzukizun ez egiten dugunean, nik euki dezaket senide bat egoitza horretan, familiarteko bat, baina eskatzen badidate, ea lagundu dezaketan pertsona bat, baina horretarako lehendabizi komunitate bat sortu behar da egoitzaren barruan, non senideak ez diren izango beti etortzen direnak, edo mesedez ez galdetu niri. Sarea oso lotuta egon behar du langileen, senideen eta egoilaren artean. Nagusi lanetik badugu esperientzia eta urte askoan egin dugu. Hau da, egoera kompleksu bada eta lanketa berezia eskatzen du. Ze ingurua asko gertatzen dira, sinizen dugu voluntariotzan. 60 egoiltzetan baino gehiagotan gaude. Baina komplexua da, denetako egoerak ditugu, izan dezakegu egoiliar bat, autonomoa izan daiteke, eta behar du laguntza emozionala. Baditugu egoiliarrak, beraiekin joaten gira, nahi dut norbait laguntza, jertxe bat erosi nahi dudalako. Jakin nahi dudalako gorriak edo urdinak hobeto ematen didan. Baina egoiliarrak denak ez daude egoera berean, esasun egoera berean, eta mediku espezializatu horretarako joan etorria askotan ambulantzian egin behar da. Egon ditezke egoerak non hainbat neurri prebentibo hartu behar diren, egon ditezke egoerak non egoiliarrak beharrak izan dezake, adibidez fardela aldatu beharra. Gertatu izan zaizkigu, badira egoitza batzuk profesionalizatuta dutenak eta talka egoten da profesionalizatuta dagoen zerbitzu baten artean edo noraino iritsi behar duen voluntariotza. Nagusi lanen lagundu egiten ditugu etxeetan dauden pertsonak, baina joera da voluntariotza, gogoeta hori egin genuen, beste erakunde batzuetatik behar dugu eta arazoak daude arlo komunitarioan ze hainbat erantzukizun hartzen ditugu gure gain eta oso zailak dira horiek hartzea gora berak daudenean.
Ze behar bada prestakuntza zehatza eskatzen dio voluntarioari, eta nor izan behar du kasu horretan arduradun. Badakigu egoera horrek erantzun bat behar duela, nagusilanera eskaera asko iristen dira, banan aztertzen ditugu. Baina eztabaida egunero daukagu, noraino bai, noraino ez, noraino egon behar du baliabide publiko edo pribatu bat, nor hartu dezake bere gain pribatua, bueno, hori mahai gainean dago, eta uste dut erantzun bat behar duela alde guztietatik. Eta ikusi nola konpontzen dugun ze beharra premia hor dago. Ez da gauza bera mediku batera joatea eta informazioaren erantzunkizuna zure gain hartzea, gero hori helarazi egin behar da. Edo jertxe bat erostea eta gorria edo urdina aukeratzea. Guk voluntarioetzatik beste alde horretan gelditzen gara, akonpainamendu soiletan, eta bai esaten dugula, behar hori mahai gainean jarri behar dela, eta ikusi behar dela nora erantzun daiteken, arlo guztietatik ze izan daiteke interbentzio misto bat. Eskerrik asko, Enara? Menduaren gatik, publikotik, bai. Orduan, bueno, itxiera emango diogu mai honi, muy interesante, la verdad, no. Oso interesgarria, egin dugun topaketa hau makrotik mikrora, oso garrantzitsua da egunetik egunera ezagutzea ze arrakasta faktore daude. Bueno, yo comentaría a Esti, que es compañera... Estiri esango nioke, nire lankide izan denari, nire kasuan adibidez ni egon nitzen lanean egoitza batean, eta egoiliar baten zen idea, zendu zen, eta bere bakardade egoera bete zuen, ez zuenean inor egoitzan. Harrigarria izan zen, oso ederra, eta mundu guztiak onartu zuen. Eta gai aldatuta, nire galdera zuentzat da, lehendabizi zorionak, ze ondo dago, frontean egotea, eta norbait egon behar du lehen erroan zorionak, eskerrik asko, ze denoi egokituko zaigu goizu edo erandu, baina ikusiko zenuten, eta batez ere nire bildurra honetan oinarritzen da. Zuek lan egiten duzue fede honetik, ezagutzatik, profesionaltasunetik, voluntarioak sortzetik. Nola babesten dugu pertsona bat, bakardade egoera batean, zaurgarria denean, intentzio txarra duten pertsona horien gandik. Que, pues, supongo que tarde o temprano todos hemos... Ze gai hau denok ikusi dugu noizbait, eta badira pertsona batzuk intentzio txarra dutenak, badakitenak bakardade hori erabiltzen, beren onerako, lapurreta egiteko, iruzur egiteko, nola babes ditzakegu bakardade goran dauden pertsona horiek? Zer iritzi duzute horri buruz? Galdera komplexua da topaketa bukatzeko. Para cerrar bien, bueno, no sé si alguien quiere responder o... Ez dakit norbaitek erantzun nahi duen, galdera komplexua da, bizkor mesedez, ezakagu astirik. Ze ondorioak, lehen berri eman behar dikute, bai, bizkor, baina, bueno, ez da ere soluzio bat. Hau da, adiskidetasun sarea edo babes sare bat duen pertsona bate, bueno, galdetu dezakezu, hau honik iratsa dario, edo hau ez da asuntu ona. Eta, bueno, laudion adibidez, detekzio gutunak, WhatsApp bitartez bidaltzen zuten, hau, zer da, ekimen ofiziala, edo norbaitek etxean sartu nahi du, beraz, isolatu da dira pertsona, oiek, orduan hor dago ere koska, baina, bueno, animatu, berda, edo 100 pertsona galdetzen batu, azaltzea, eman, adiskide batek emango lukeen iritzia, animatu lehenbizi jendeak, galderak egin ditzan, badakit ez dela soluzio bat, baina tira. Barkatu baina ez dugu entzuten galdera, mikrofon hori gabe ari da, barkatu, sentitzen dugu ezin dugu itzuli. Proteger, no? Esa situación. Nola, babestu zaurgarritasun egoera hori, hau da, pertsona bat zaurgarritasun egoeran daudean, berbada nik ere, adibidez, ezin berbada ez dut ezagutzen, baina berbada zuek ezagutzen dituzue, ez? Koltxoi bat eskaini, egoera hori babesteko, zailtasunaren barruan. Bai, ederki. Eskerrik askoz, egoera komplexu asko daude,
egia esan, denbora falta zaigu ariei buruz hitz egiteko, baina bueno, amaituz joango gara ze 5 minutuko atzerapena daukagu, eta gizarte zerbitzuetako zuzendaritzatik, bere tartea izango dute saio hau isteko, ekitaldi hau isteko, eta sintesi bat egingo dute ondorio nagusien inguruan. Eta hitzeman aurretik eskerrik asko, sentitzen dut presa sartu bat dizue momenturen batean, baina, bueno, hizketan hasten garenean, atsegin handia izan dozu interesgarria, eta hurren arte, eskerrik asko. Sí. ¿Tía te han puesto? No, ya. Vale. Tú. Bueno, guztioi eta eskerrik asko zuen ekarpenagatik eta, jardunaldia oso interesgarria izan da, gure ustez, eta ez dakit zer egingo dugun orain, nau ziur, baina, buenos días a... Egun on denoi, eta lehenik eta behin eskerrak eman zuen ekarpenengatik, eta gizarte zerbitzuen Euskal Behategitik dinamika bat sortu nahi dugu. Elkarrekin denok batera politika publikoak sor ditzagun, hori zain pixka bat xedea. Eta xede horrekin diseinatu dugu espazio hau behatokiko jendearekin. Eta, zorionak, gauza asko jaso ditugu nik, orain ariketa batekin beharko nuke, zerrenatik tatxatzeko nik ekarri dudana, nuke ezertxo ere esango. Gainera, gauza gehiago eramaten ditute hemendik ea nola egingo dugun, gainera atera nahi ditugu ondorio batzuk. Erabilgarriak izango zaizkigunak eraikitzen jarraitzeko euskal estrategia. Eta hau izan dadin topagune bat bidean gero merenek ere horri buruz hitz egingo du. Beraz, sintesi pixkat egitearren, guretzat oso garrantzitsua da espazio politiken erekutzarekin bat egin ondoren gero ere Europar Batasunarekin lotzea. Guk aipamen egin behar dugu espazio hori eta kontraste egin behar dugu espazio horrekin eta hortik ere ikasi nahi dugu eta ekarpen egin behar diogu. Balioan jarri egiten duguna eta posizionatu. Zentzu horretan konektatu Research Center arekin eta haiekin kontaktuan dugu. Elizabethen parte hartzeri dagokionez, eta sailburuaren parte hartzeri dagokionez, bazuden elementuak lotuta. Ematen du estrategiak, sortu egin behar dugula sarea, eta jadanik lerrokatu egin behar dugula jadanik dagoenarekin, eta helburu partekatu batzuk ezarri. Eta gero, aurrera egin, ekosistema ontolatu batera. Erantzun bat emateko bakardaderen aurrean, bakardadeak pluralean. Adin berrik esan du, hitz egin du gobernantzaz, insistitu du, elkarrizketa beharrezkoa dela, erakunde publikoetatik, sailburuak ere, parte hartzeak guztiek azpimarratu dute lankidetza publiko-sozialak behar dugula, publiko-pribatua barkatu. Eta gero,
estrategiak izan behar du integrala. Eta hori lan egin behar da bizitza osoan sailburuak esan du, eta baita ere Elizabethek. Denok esan duzue, hau da, bizi esperientzia da, denok eragiten gaitu bizitza osoan zehar, eta gai izan behar dugu bakardadari aurre egiteko, eta gure burua prestatu. Eta ikuspegiak horri izan behar du, baina errealitatea ikusirik foko berezia jarri behar dugu adinekoengan. Gero hitz egingo dut pixka bat profilei buruz. Eta profilen ikuspegitik sailburuak, bereziki sailburuak, departamentuak edo sailak duen orientazioagatik eta bete beharrengatik insistitu egin du genero perspektiba egon behar dula intersekzionala eta adibide batzuk jarri dizkigu. Hori izango da elementu bat estrategian seguru. Baina gero beste gauza batzuk ere aipatu dira profiletan. Beste elementu oso argia da eragin egin behar dela bakardadean, nahi ez den bakardadean, ikuspegi subjetibotik sentimendu gisa. Faktores objetivos. Baina faktore objektiboak ere kontuan hartuta eta egiturazkoa den horretara iristeko. Ezakigun noiz iritsiko den bide horren amaiera, baina argi eta garbi Elizabethek adierazi du eta esan du ez da, bere lan horretan, bere izen dute bakardadea eta gizarte isolamendua, ez da? Eta biek ere badituzte egiturazkoak diren faktoreak hitz egin du pertsonalen horretaz, komunitaria den horretaz, soziala den horretaz, ez dakit horre erakunden arteko anaketa zitzen genezaken baudere alderdi kognitiboak, aipatu ditugu Bartzelonako lanak, zer lan egiten dituzuen, ez da? Hainbat adibide, belaunaldien arteko bizikidetza unitateerako, Gipuzkoako eta Bizkaiko Foru Aldundien proiektak, horre guztiak badira estrategia kontuan hartu beharreko alderdiak, ez da? Alderdi pertsonalean, familiarrean, komunitarioan, sozialean, sartzea hori guztia, ez da? Hau da, izaera egiturazkoa izan dezala. Eta beste gakoetako bat bada detekzio goiziar hori, ez da? Eta hor, hainbat elementu aipatu dituzue, eta agian horitakoren bat gero azpimarratu ahal izango dugu, baina azkeneko hitzartzarekin lotuta zera esango nuke, eta hau ere egiten dugula haurtzaroko poliketetan, eta da ikuspegi preventibo bat izatea, eta lotzea ere adineko autonomoekin egiten ari garen ekimenekin, ez da konektatu ahal izan daitezen, beste zerbitzu normalizatu horietara, ez da normalizatuta egotea adinekoentzat. Prebentzioa, babesa eta pixka bat azkeneko hitzaldi horretan aipatuena helduz, ez da txertatuta egotea ere honetan, politika guztietan. Ikerketa, garapena, ezagutzaren sorrera, esku hartzei dagokienez eta politikei dagokienez oso garatuta dago, Europa mailan argi dago hemen gabezia bat dugula, beraz hori pixkanaka, gainditzen joan beharko gara, inpaktoren ebaluazioa, bakardadearen kostua, ez da, hori ere garrantzitsua, hori kontuan hartzea, baita ere kontuan hartzea zer inpaktu duen ere, ez da, sedentarismoan hor munduko osasun erakundeak ere bere kezka agertu du. Eta horrekin lotuta ere, IGIGerekin lotuta eta datuen kudeaketari lotuta, hemen adierazi nahi dugu zuekin Eustaten iturri hori dugula, batetik baditu estatistika demografikoak, eta Esta cuestión. Luego tenemos la encuesta de... Helburuak aipatu du, egin den inkesta, badaukagu ere, 55 urtetik gorakoen bizi kalitateen eta bizi baldintzen inkesta. 3. ari gara dagoeneko, 3. edizioan eta datu oso baliagarriak ematen dizkigu. Garrantzitsua ere, Europan egiten ari den guztia kontuan hartzea, ez da? Iaia amaituta dago, parlamentuak CSI-ari egindako enkargu hori, eta ekainaren 6ko konferentzia horretan aurkeztuko dute. Nahi baduzue, bidaliko dizuegu esteka, jarriko dugu, bai konferentziarena, bai CCI-arena, nahi baduzu izena eman, esteka jarriko ditugu.
bidalketa bat egin dezakegu nahi baduzue. Izena eman duzuen hori goiz eta arratsaldeko konferentzia bat izango da. Online parte hartu dezakezu eta benetan potentea izango da. Eta horremango dira, espero dugu jarrai bideo batzuk guretzat ere baliagarriak izango direnak. Beraz gomendatzen dizuegu. Eta ikerketari dagokionez, garrantzitsua ere, adin berriko behatokian, egiten dugun lana, informazio truke hori, baita ere, zartzari eta zehazki bakardari ere heltzea, ez? Eta esperientziak partekatu ahal izatea, eta mesedez mapan ez bazaudete, helarazi zuen esperientziak, eta saiatuko gara ariakekin eta araba puntorekin, konexio hori egiten, esperientziak modu homologarri batean identifikatu izateko, azaldu diguten mapa horretan ere baliagarria izan dadin, eta hemen identifikatzen duguna Europako mapa horretara eraman izan dezagun, konektatu izan dezagun modu antolatu batean, egituratu batean. Un poquito más. Elementos para la estrategia que habéis... Azpimarratu dituzuen elementu batzuk, estrategiari dagokionez, batetik horizonte hori, ezta, epe muga hori. 4 urte aipatu dira, eta Bartzelonan esan duzu, 10 urteko erabaki hartu zenutela, ez? Garrantzitsua da beti epe luzeko begirada hori lotuta egotea biztanleriaren aldaketei erreparatzen badiegu, garrantzitsua ere hori ez gain noski, legealdiko plana garatu alizateko aukera, beti hor dagoela, ezta? Interesgarri eroitu zaigu. Hori, gero bizitzaren bizitza osoko iraupen horri dagokionez, aipatu da, ez? Gero, adinen aurrera gineala, emakumeak izaten direla, batez ere bakarri bizi direnak, hor badaukagu, berriro ere ikuspegi zeharkako eta intersekzionala izangoen ikuspegi horren beharra. Eta gazteen gana heltzea ere, askotan iristen gara bullying, tratu txarrak eta bakarra egoerak dituzten gazteen gana telefono bidez. Elementu horiek guztiek agian ez denekin dar berberarekin, baina merezi dute estrategian leku bat, ez da, pixkanaka sarditzakegu. Eta Isabelek aipatu du ere ekitatea, ez da, ekitatearen ikuspegia. Babesanerik ez duten pertsona horiek, naturalki babesik ez duten pertsona hori gana nola iritsi eta nola osatu hori komunitarioan horretatik, baina baita ere alderdi instituzionaletik. Ekosistemari dagokionez, etxeko babesarea badago, ez? Eta etxetiketik aipatu dute. Azken batean, ikusten duguna da, zaintzen zuten hori zaintzen sartzen direla sare horretan, ez? Eta hori gakoa da, eta erakusten digu, garrantzitsua dela zerkakotasunez lan egitea integratzeko komunitarioa den hori, familiarra den hori, erakundeena den horretan. Eta garrantzitsua ez da, tokiko zaintza ekosistemena. Eta harreman pertsonalak sortzeari dagokionez, Ainara aipatu du ere ez akonpainamendurako tresna eta askotan badirudi. Tresna baliagarriak izan daitezkela adibidez detekzio horretarako edo pertsonalki laguntzeko, baina beti kontan izan behar dugu batek ez duela bestea zertan ordezkatu, hau da, oreka bat bilatu behar da, ez? Eta azken batean, hori, kontuan izan behar dugu zertaz ari garen, ez? Harremanez eta horroreka bat bilatu beharko dugu gauza batek bestea. Ez ordezkatzeko tokikoari dagokionez. Zer garrantzitsua den, ez? Ulertzea udalerri bakoitza mundu bat dela Andonik esan duen bezala, ez da? Eta zer garrantzitsua den, inguru bakoitzeko baliabideen arabera proposatzea esku hartzeak.
Lurdesek esan du, arabatik azpimarratu duzu ez da zer garrantzitsua den landa eremuarentzat berariazkoa den planteamendu bat izatea. Eta, amaitzaldera, gakoa dira irudi profesionalak, profesionalen prestakuntza, eta irudi horien artean asko aipatu duzue auzozainak, euleak, konexio elementuak azken batean, ez? Hori gakoa da. Eta profesionalen prestakuntza laguntzeko, voluntariotzarako, eta baita ere, beste sistema batzuetakoak detekzio horretan lagundu dezaten, ez? Eta akonpainamendu horretan lagundu dezaten. Azkenik, gizartearen implikazioa beharrezkoa dena, eta beharrezkoa aldaketa garai hauetan bakardade egoerak saihesteko eta gizarte isolamendukoen kasuan ere bagaitasuna garatu ahal izateko, hori aurre egiteko, eta garrantzitsua den arlo komunitariotik, familiarretik ere erantzutea, hirugarren sektoretik ere erantzutea, erakundeetatik erantzutea azken batean, kolaborazio publiko pribatu horretatik, ez da, publiko sozial horretatik ere zer garrantzitsua, sentitzea horri implikazio bat duzula, zure komunitatearekin ere, eta zer beharrezkoa den ere, diskurtso positiboa sortza bakardari buruz, ez da? Hori guztia esan duzu, eta ezaugarri teknikoei dagokienez, estrategiaren ezaugarri tekniko hori dagokienez, aipatzen da berrikuntzarekin, lotutako faktoreak egotea, garrantzitsua dela talde eragile bat egotea, ikuspegi zientifiko batekin ere heltzea, lankidetza publiko-publikoa eta lankidetza publiko-soziala egotea, zeharkakotasuna, Bartzelonako udaran aipatu duzu ez, zer zaila ezaten den zeharkakotasun hori lortzea. Gure ideia da estrategia printzipioz ardatzi izatea departamentuko ekintza eremua, baina noski lotura ditu ere osasun arloarekin, osasunaren espazioan ere badago, beraz zeharkakotasun bat beharko du, horra aurrera pausak eman beharko dire, eta batez ere barrura begirako bideragarritasuna ere, bai, lehen Bartzelonako udaletik aipatu da, ez da, barne mailan zer proposatzen dugun, eta azkenik aipatu duzue, garrantzitsua dela, datuetan oinarritutako politikak eta eskuartzeak egitea, eta evidentzia sortzea. Andonizuk ere aipatu duzu azken hori uste dut, aipatu duzu pilotoetatik egiturazko politiketara igarotzea. Horrek, oraindik bide luzea du aurretik, baina hor dago, ez? Hor dago, eta estrategiak oinarrien ikuspegitik eduki behar du, ez? Horizonte gurrunagoko bat, beraz, hori. Saiatu naiz pixka bat, jasotzen esan duzen guztia, Alik eta ondoen egin dut. Eta dena kontuan hartuko dugu, bai, eta gauza bat. Grabatzen ari gara, bai, beraz, grabatzen ari gara gure asmoa delako grabazio gure eskure izatea eta ateraen guztia eskure eduki ahal izatea, bai, oinarrien dokumentu bat egin ahal izateko eta kontrastatu izateko. Beraz, norbaitek horren aurren eragozpeni baldin badu, esan diezagula eta bestela ulertuko dugu, grabazioa erabili dezakegula erekitzen jarraitzeko. Bai? Eskerrik asko, Rafa ezagutzen duzueno, badakizu laburtzeko ahalegin handia egin duela, bai? Beraz, eskerrik asko. Ongi amaituko dugu, lehenik eta behin aitortza orain arte egin den guztia, egindako bidea, diagnostikoan ados gaudela, eta inflexio puntu hori dagokienez ere ados gaudela, COVID-a egon zen, beste zenbait inflexio puntu izan ditugu, eta horri guztiei esker aurrera egiten dugu, argi dago ados gaudela, baina beharrezkoa da eragile guztiak, administrazio publikoak, hirugarren sektoreko entitateak, mundu akademikoa eta gizarte oro har lerrokatzea. Bartzelonatik esan digute zer garrantzitsua diren esfera guztiak, ez baduko elkarrekin egiten ezer gutxi lortuko dugu, eta ez dugu ongi egingo gainera. Kontuan hartu behar dugu eta lerrokatu behar gara ere Euskadin egiten ari diren ekintza horiekin eta Europan egiten ari direnekin.
Rafak esan duen bezala aurrera pauso handiak eman nahi dira, eta ezin diegu eta ez diegu ies egin behar. Eta baditu hainbat proiektu, hainbat ekintza, dagoeneko martxan ditugunak Eusko Jaurlaritzan eta beste erakunde publikoetan, foru aldundietan, udaletan, eta Eusko Jaurlaritzatik azpimarratza Beatrizek esan duena, adibidez Euskadi Lagunkoia, non adinekoek lan egiten duten, borroka egiten duten, beraiekin lotutako ekintzen alde, oso ekintza garrantzitsua daude, beste bakardadarekin lotutakoak, eta udalak ere badaude, Euskadi Lagunkoian atxiki direnak, dagoeneko alegin handi bat egiten ari direnak, eta proiektu horietako asko ikusi ahal izan ditugu, Eusko Jaurlaritzaren babesa eta finantzaketa dute, eta baita ere Jaurlaritzak aurrera eramaten duen beste proiektuen artean hemen eskumenak oso argi daude, banatuta gobernua iristen den arte, eta betion programan ere baditugu bakardadari berari azaltzen dioten programa batzuk, garrantzitsua adinekoai arreta ematea, eta ikustea ea urrats horiek zerbait eragiten duten, ez badirudi baietz, bakardadari eragiten diotela, eta alderdi garrantzitsua iruditzen zait. Horrez gain, garrantzitsua ere hau bezalako topaketa bat, ez da, behatokitik antolatzen duguna. Gizarte zerbitzuen legearen arabera gure egitekoa derako. Eta horrez gain ere beste ekintza hori guztia ditugu, ez da, hor ikusi dituzuenak. Eta bai, aipatu nahiko nukeela, pixka bat ulertzeko zer nolako garrantzia duen guztiok egiten duguna, urrengo plan estrategikoa prestatzen ari garela, gizarte zerbitzuena, eta proiektu eragile horietako asko lotuta daudela bakardadearekin etxetik, aria, nagusi agenda, proiektu horiek guztiak barruan daude, ez da, ditugun estrategia soziosanitario hori guztia sartuta dago zerkakotasunaren alor horretan. Bakardadea zerkakoa delako. Sailburuak ere aipatu du Gipuzkoarekin elkarlanean ari garela, eta horren hasi gara ere Arabarekin elkarlanean, hor bakardadea oso garrantzitsua da. 3. sektorerako diru laguntza deialdi egin dugu, gizarte esku hartzeko proiektuetarako, ikusten ari gara ari direla proiektuak aurkezten, bakardadearekin lotuta. Baita ere, 3. sektorearen mugimendu hori oso handia izaten ari dena, eta azken batean, gure asmoa dela estrategia partekatu bat lortzea, eta oinarri oso sendo batzuk izango ditugula, Rafak aipatu ditu eta laburra azaldu ditu, guztion artean oinarri hori finkatu nahi ditugu, 5 puntu horiekin sailburuak aipatu ditu, lankidetza, sareen sorrera, ikuspegi integrala, bakardadari heltzeko, profil guztiak kontuan hartzeko, gaixotasun bitxia dituzten senideen elkartetik ere esaten dute, bakardadea ez dela soilik adinekoi dagokien zerbait, gaixotasun bitxi horietako bat duen pertsona horrek esaten zuen, mendekotasuna duela eta bakardadea handia sentitzen duela. Bai berak eta bai senideek ere, bakarrik sentitzen direla, beraz ikuspegia integrala izan behar da. Badakigu adinekoen kasuan gehiago gertatzen dela, baina garrantzitsua baita ere detekzioko iztiarra, eta politikak martxan jartzea maila individualean, baita ere maila sozialean, eta noski ikerketarekin lotutako guztia, evidentzia bihurtzen diren ondorio horiekin, lotutako guztia, horre guztia balioko digu oinarrien dokumentu komun hori prestatzeko, eta gure nahia da, erakunde guztiek, elkarte guztiek, gizarteko kide guztiek begionez ikustea, guztiok eroso sentitu gaitezen, eta maitzeko eskerrak ematea, teknologiaren mundutik etorri zareten guztioi, gizarte zerbitzuen mundutik etorri zareten hoi, zuek esperago no etortzea, baita ere, beste arloetatik etorri zareten guztioi eskerrik askotan hemen gaudenetako asko elkar ikusten dugulako hainbat eta hainbat ekintzatan, baina posten gaitu ikustea beste arlo batzuetatik ere etorri zatela, teknologiaren arlotik, askotan zaitasunak genituenelako lotura hori sortzeko, eta espero dugu izango dela egingo ditugun topaketa askoren lehenengoa, eta espero dugu estrategia emankorra izango dela. Eskerrik asko.